Eibarren saio nagusian Lipovitzei esprinean irabazita euren atzetik, hor sartu ziren Javier Romo minutu eta 3 segundura eta minutu eta 11 Bokelan, Jon Izagirre eta Ollar guztiak. Nagusian ez da aldaketarik, aldean ditu zuen atzo Zeizasek, orain Lipoviz da bigarrena, 2 minutu terrira Roglic, 3:40 Jon Izagirre, 3:50 10 segundora dauka podiuma beratz, Jon Izagirrek beratzetik hor dira, Bodan, Tejada, Aidebruk, Xamposan, Pello Bilbao 9. eta 10. Javier Romo. Arratsaldeon, Bergaratik, Lokatza txirrindulari elkarteak 50 urte betetzen ditu aurten eta hori dela eta itzulia hemen bukatuko da. Bergaran, gaur aste osoan ez bezala, hotza eta euria dugu, euria ari du eta horrek gaurko jarduna baldintza dezake. Arratsaldeon Xavier, eguraldi honekin, benetan gaur jaitsierek garrantzia handiagoa izango dute igoerek baino. Itzuliak orain arte izan duen aldaketa bakarra hauxe da, eguraldia eta horren ondorioz zorua bustita egoteak bere eragina izan lezake. Bestelakoan gaurko etapara gogorra da, protagonista segurazki berdintsuak izango dira eta izan daiteken aldaketaren bat izan dadila txirrindulariren batek ausardi eta trebezia berezia duela teknikoki edo estrategian asmatu duelako eta ez zori gaiztoak ondorio txarren bat uzten duela. Xavier, ondo bidean, Zeizasek ongi eutsi beharko zion lidertzai. Orain arte behintzat ez du inolako pitzadurarik erakutsi. Oso sendo ibili da lehendabiziko egunetik, erlojuaren kontrako saio irabazi eta gero mendatetan, igueretan, zein jetxieretan, talde estrategian, taldeak berak ere sekulako lan egin dio, eta gaur ikusiko dugu bustiarekin zer moduz moldatzen den, baina ziklogosean ibilitako txirrendularia da, teknikoki oso jaioa eta salkapen nagusian dituen aldekin ez zait iruditzen gaur ere buru hauste handirik izango denik. Duela 21 minutu hasi da azken saioa Antzolan, Goizper enpresan, eta pelotoia bilbil eginda joan da hasierako kilometrotan, orain, jo dezagun errepidera handa, Inigo Lasa lankidea. Inigo, nola doa lasterketa? Bai, hasi dira dagoeneko lehenengo iesaldi saiakerak eta oraintxe bertan Asientzio mendatea igaro dute eta segundo batzuk hartuta dira hirukote bat. Uno isako ziklista bat, ez dakit nor den, ez dut ondo ikusi eta beste biak Ben Gil eta Matias Eskilmose. Baina orain jeitsiera azkarra dute eta errepida guztita dago, beraz, esan duzen bezala, tentu zibili beharko du dira. Hori da bai, gaur garrantzi izango dute jaitsierek, euria ari du eta ikusiko dugu nola moldatzen diren ziklistak gaurko azken saioa. Laburra da, baina gora beratxua. 125 kilometro izango ditu, esan bezala, Antzolan hasi dute eguna, eta hemen Bergaran amaituko da. Asentzio, Elosua eta Azkarate 2 aldiz zioko dute. Asentzio, azken mendate 3. mailakoa, helmugatik 9 kilometrora izango da, eta horrek ere eman dezake jokoa etapa garaipenerako. Hor profila, gora eta bera ariko dira ziklistak, ia 3.000 metroko desnibela doka, eta benetan atzokoa baino xamorragoa da, baina eguraldi honekin kontutan hartu beharko izango da, esan dugu moduan, jaitsierak. Xavier, profilari begiratuta, atzokoa baino xamorragoa da, baina baditu, puntu beroa ditu. Ibilbidea bera atzokoa baino xamurragoa da eta desberdintasun bat nabarmenduko nuke. Mendatetik mendatera ordekan kilometro gehiago dago. Beraz hor talde estrategian zerbait garrantzitsu egiteko tarte hobea dago. Zenbait txirrendularik erreleboak eman eta diferentziak handitu edo txikitu egin daitezkelako. Mendateak oso jarraian direnen azken batean mendatetako lehia bakarrik gelditzen da eta hemen ordekan ere kilometro batzuk daudenez hor talde batzuek lan oso polita egin dezakete. Bestalde, ibilbidea bera xamurragoa da, baina atzokoa eta aurreko egunetako nekea ere pilatu egiten da, errekuperazioak ere bere garrantzi izango du eta horregatik uste dut etapa oso interesgarri izango dela. Ikusi dugu gainera hor lehendabiziko iesaldi horretan nola sartu diren Eskilmose, Gili eta Marsuler, beraz goi mailako txirrendulariak ari dira gaur ere iesaldia sortzeko ahalegina. Eta hortzak zorrozten biliko dira Kofidisekoak, Jon Izagirre eta Alex Aramburu oso trebeak bai dira jaitsieretan eta eguraldi honekin gainera. 2019ko ez daukagu azteko orduan Buchmansen lider 54 segunduko aldea zeukan Jon Izagirrerekiko eta Jon Izagirre, Gorka, Alex Aramburu denak ere ikeragarri ahalegindu ziren goitiperako bidean eta orduan ere ordekan talde estrategiak eta bere garrantzi izan zuten eta salkapen nagusia guztiz irauli zuten. Beraz uste dut, nolabait ere erremate hori jartzeko ahalegin egingo duela Jon Izagirre. Gainera gaur
podiunean sartzea lortuko balu, historia egingo luke. Bera izango litzatekelako historia osoan txirrendulari bakarra 7 aldiz podiuna lortu duena. Orain parekatuta dago Alberto Contadorrekin, egia da Alberto Contadorrek 4 aldiz irabazi zuela itzulia, baina podiunean sartuko balitz, bera izango litzateke 7. hori erdietsiko lukeen gizona. Eta irteeran beste euskal ziklista batek albistea eman digu, Pello Bilbaok iragarri duenez, denboraldi bukaeran bere profesional jarduna amaitutzat emango duelako, eta irteeran beste batzuen artean berarekin ere izan gara. Cartas, no sé, cartas. Habrá que ver. Ya vemos que el día se ha cambiado mucho. Viene lluvia y sabemos que las bajadas también tienen un factor muy importante aquí. Esto es el ciclismo, esto es lo que me gusta. Que no gane el más fuerte, que incluso equipos que no tienen tanto potencial puedan buscar una sorpresa, cambiar un poco el guión. On verra bien en fonction du scénario de la course, mais en tout cas, rester très vigilant et voilà, après pas forcément tout jouer pour l'étape, mais en tout cas sécuriser le général. Hortxe, ordubiak eta 7 minutuan Antzolan, Goizper enpresan izan da zinta mosketa, eta esan bezala, oraindik ateri zela, hasiera eman zaio azken saioari, azken etapari, eta hor, oi bezala, arroeskoa dantzatu eta gero, abian jarri dira ziklistak. Hor, erretira batzuk izan dira, ez dira atera besteak beste, Gotzo Martin, Julian Alaphilippe, Enzo Paleni, eta behin aurrezkoa dantzatuta, hor atera dira ziklistak, eta esan dugu moduan orain iesaldia egiten ari da. Azterketara jo aurretik, lehiaketari ekingo diogu, lehenik eta behin atzoko garailaren izena emango dizuegu, atzoko galdera hausetzen, 1908an azkeneko segintzen Eibarko bizikleta eta nor izan zen garailea, erantzuna Errandonea zen, eta garailea Xabat Maiotz Telleria da, segurakoa, beraz, berak eramango du etxeondoren jantzimendua, mailota eta kulotea. Eta gaurko azken galdera, gaurko ekitaldiko azken galdera hause da. 2004an itzulia Bergaran hasi eta amaitu zen, lehen etapa, bertan hasi eta amaitu zen, eta nor izan zen garailea. Hortxe dituzu 3 aukerak, Valverde, Samuel Sánchez edo Purito Rodríguez. Guzti hau esan da, guk errepidera joko dugu. Zuzeneko irudiak dituzue, hor Asentzio behinigota. Hor Asentzio igo dute ubera aldetik eta hor ari dira jeitxieran. Euria ari du, jeitxiera oso arriskutsu daude eta hemen ez da lasterketa burua, baina hor UAEko gizon bat doamenetan guraldi makurra dute gaur ziklistek eta atzokoaren ostean ikusiko dugu nola bukatzen duten gaurko eguna eta itzulia, ekitaldia ziklistek atzo beroa izan zutelako, ia 30 graduko temperatura izan zuten, gaur ordea bestelakoa dute eta hemen da lasterketa burua hor ikusten dugu Eskien Mos, Ben Gili eta Mark Zule, UAEko ziklista, egun, azken egunetan saiatzen ari da katalana eta oso oldarkor ari da. Xavier, hor ikusten dugu, Matias Esquielmose, behin Juan Ayuso etxera joan da, berak hartu behar izan du lidertza, baina atzo, azkeneko urteetan bezala, Eibarko etapak, kontrako estarritek sartzen zaio, eta atzore kale egin zuen, eta Danimarkarrak 18 minutu galdu zituen. Atzoko arantza ateratzeko intentzio garbiarekin atera da Matias Esquilmose. Maila handiko txirrendularia da eta hori maila handiko txirrendulariek behin baino gehiagotan egin izan dute bera orain egiten ari dena. Alegia egun batean, arrazoiak 1000 izan daitezke, gorputzak ez zion behar bezala erantzun hain justu ere mugarri izan zen etapan nagusien, etapari gogorrenean eta segurazki hor behar bada aurreko urtetako oroitzapenak ere gogoan izango zituen eta psikologiak kontrako norantzko hartzen duenean gorputzari ez dio bat ere laguntzen, atzo egun negargarria izan zuen, baina gaur bere maila erakutsi nahi du eta mai gainean kolpea eman nahi du. Hasieratik ahaleginea murgildu da eta uste dut iesaldia gorpuzteko oso ieskide onak direla gainera buruan. Bai Gili eta Zuler horrelako ibilbide gogorretan oso ondo moldatzen diren gizona dira, 3 gainera sailkapen nagusian oso atzean daude,
Decathlonek, Paul Seixasek ez dauka zertan kezkaturik eta euren aurkariak ez dira izango sailkapen nagusiko gizonak, baizik eta beraiek bezalaxe ihesaldi harrapatzeko orain bezala ahaleginetan ari diren gizonak. Alex Molenar ari da orain Caja taldeko txirrendulari ahalegintzen eta gaur uste dut etapa izteriak elkarren artean ondo konpondu baino gehiago, hasiera batean elkarren kontrako arerioak izango direla denek harrapatu nahiko dutelako ihesaldi ona. Esan dugu gaur, Asentzio Azkarat eta Losu bi aldiz egoko dituztela. Asentzio lehen Asentziko lehen igoera Uberat egin dute, eta bigarrena berriz Angiozartik, helmugatik 9 kilometrora izango da Asentzio, gaina hor Angiozartik, eta benetan atzokoa gogorra izan bazen ere, gaurkoa ere gogorra izango da, euriagatik eta hotzagatik temperatura aldaketa handia dagoelako eta ikusi egin behar gorputzek nola erantzuten duten. Bai, gau ere hemen geldionean zenbait unetan gorputza dardarka daukagu, pentsa txirrendulari horiek elastiko fin-finak besterik ez dituztela soinean, eta abiadura horretan gainera haizea ezur muinetaraino sartu egiten da, eta batzuetan gorputza sorgor gelditzeko arriskutan izaten da, eta horrelakoetan batzuetan giharrek ere ez dute behar bezala erantzuten. Ikusten dena da, zenbait txirrendulari eta orain lasterketa buruan ikusten ari garen hiruko aurren lekuko oso motibatuta atera direla, ibilbidea laburra izateak ere asko laguntzen du, baina bai nekea, bai euria, bai hotza eta baita arriskua berak ere nolabait tensio ikeragarria sortzen du, bihurgune hauetan kontu handiz ibili beharra dago. Hemen gehiegi izan ezkero hankaz gora joateko arriskua ikeragarria da, eta horregatik uste dut aldagai guzti horiek gaurko etapa benetan gogorra eta aldi berean ikusgarria bihurtuko dutela. Esan dugu, gaur Pello Bilauk iragarri duela, bere profesional jardura utziko duela denboraldi bukaran eta hausi izango duela bere azken itzulia, unkituta agertu da gainera Gernikarra irteeran, eta orain bai entzun dezagun Pello Bilauk geure hizkuntzan euskeraz, ia zer esan duen horren inguruan. Bai, azkenean sekulako suertea izan dut, ez? Hemen jaiotzeaz, olako aukera bat gozatu ahal izateaz, profesional mailara ia jolasten eta txirrindula izatera jolasten egon bitartean, profesional mailara salto emateko aukera izan naben, eta bueno, eskerrak hor oinarritik beti aukera guzti hauek emondoztezen jentieri, Gernikesako jentea handik hasita, Naturgazen gero Euskaltel, Orbea Euskaltel, Caja Rural, Astana eta onaino iritsi arte ez. Hori, nigan sinetzi daben guztiak, niri babestu guztiak, eta nirekin momentu hon eta txarrak pasatuta, eta batez be momentu honetan disfrutatu daben guztiak, ez? Euskal Zalea pebai beti hain berezi sentidu egin nautenak, eta bueno, benetan zorretan nau, ez? Erabakia aspalditik hartuta neukan, baina bueno, gaurkoan egin nahi naben ofizial, txeko lasterketa alako nientzako karrerarik politena eta emozionalki intensoena, eta bueno, horregaitik erabaki naben hemen esatea, eta bueno, pixkat azken egun hau disfrutatzeko eta disfrutatu arazteko gogoz. Ibilbide bikaina burutu du Pello Bilauk eta beti eredu izan da, ziklista moduan, persona moduan, eta benetan pozik geratzeko moduan da Gernikarra. Goitiberako txirrendularia eta persona izan da zalantzarik gabe eta uste dut bere utxunea somatuko dugula. Izan ere, bai bere adierazpenetan, txirrendularitza ulertzeko moduan, izan duen kirol maila, izan duen profesionaltasuna uste dut, edozeinentzat adibidetzat jartzeko moduko palmaresare osatu duela, 2011 urtean egin zuen debuta, 36 urte ditu, 17 garaipen erdietxita, oraingoz 17 garaipen erdietxita utziko du txirrendularitza, eta badira horrelako tistira puntu oso berezia duten garaipen handi batzuk. Lehen da bizikoa beti izaten da berezia, eta ura etxian lortu zuen, Udaberri saria, Morebetan lortu zuen 2014 urtean, baina gero zalantzarik ez, Turrean, Isuarren 2023an lortutako garaipen ura eta Italiako giroan, Loakilan eta Monte Abenan biak ala biak gainera 2019an, bata bestearen ia jarraian ez, baina urte hartan lortutako garaipen haiek zoragarriak izan ziren. Oso gizon erregularra, eredugarria, bere buruarentzat lanean aritu izan denean postu bikainak ere lortu izan ditu,
Salkapen nagusietan ere askotan ikusten dugu podionetan, 12 podion lortu ditu astebeteko itzulietan, garaipenik ez, baina etapa garaipenean eta usaimen berezia izan du eta uste dut lehen esandakoa. Eta hitz horiekin laburbilduko nuke Pello Bilbaoren txirrindulari eta persona bezala bere izaera. Goitiperako oso-osoko gizona dela. Hortxe duzue pelotean irudiak, baina asentzio pasata, lasterketa elosura bidean da, eta hor buruan, aipatu dut moduan, iruko bat doa, Eskiel Mose, Sole eta Gili, benetan palmaresari begiratuta, badira garaipen handiak hor, Eskiel Mosek badu Amstel bat, Suitzako turra irabazita, Zulerre Paris-Niza bat irabazta badu, bueltan lau etapa, Gilik turrean etapa, baita Euskal Herriko itzulian, beraz, zuk esan duzu moduan, Xavier, mail handiko izaldi da, gaurkoa. Gaurko etapak ez du bestelagorik onartzen. Hemen ez dugu edozein txirrendulari hor protagonista ikusiko, baizik eta indartxo egotea ezinbestekoa da, aurreko egunetako nekeak ondo errekuperatzea, eta kemenez eta indarrez sobera hundirik ez du inork izango, baina ondo paro edo osatuta egotea ezinbestekoa da. Atera kontuak Eskiel Mose ez da oso txirrendulari garailea, baina lehen urtean, zuk aipatu duzun Amstel Gold Race lasterketan nori irabazi zien. Pogačarri eta Ebenepoeli hirurak ailegatu ziren nabarmenduta, eta ura ustekabean, gizon azkarra ez baita, baina Eskiel Mosek irabazi zuen. Iesaldi egitea badirudi kosta egingo dela, txirrendulari asko karrapatu nahi dute, oraingoz irudira eta 12 segunduko tartarekin hor jarraitzen dute Eskiel Mosek, Zulerrek eta Ben Gilik, eta beste batzuk ere txertatu daitezke, baina oraingoz ikusten dena da salkapen nagusiko gizonak nahiko lasai daudela. Diferentzia hori ez da Decathlon talde izugarrizko lana egiten ari delako, erritmo oso bizia jarri duelako, baizik eta beste gizon batzuk ere iesaldi harrapatu nahi dutenez, erasok ari dira eta hori ari da zailtzen hirukoteak tarte handiagoa izatea. Hortxe begi bizan ditu pelotoiak, hiru ieslariak, tartea txikia da, eta segurenik hor elusun gora, hor ere mugituko da gehiago orainik ere lasterketa. Bergaran gara, elosun gora hariko dira, Gorlara bidean, benetan Euskal Ziklismoan, tarte handia daukan tokia, Gorla, bertan egiten da Gorrako igoera, eta ziklista handiak izan dikoak irabazi dute hor afizionatuetan. Bertan irabazi izan duten asko eta asko, gero profesionaltara pasatu izan dira, eta uste dute Gorlak erakusten duela gainera txirrendularitzak bere behar izanak ere nola aldatu dituen. Garai batean Bergaran abiatu eta Gorlarako igoera hutsa izaten zen, hori nahikoa izaten zen, txirrendulari bat bereziki igotzaile ona nabarmentzeko, baina azken urte hauetan ja lasterketa ohikoak egin dute, bi aldiz igoz eta uste dut oraingo formula nere gustorako behintzat askoz ere egokiagoa dela. Azken batean behin hotzean abiatu eta mendate bat igotzeak txirrendulari baten maila baldintza jakin batzuetan erakutsi lezake, baina askoz ere txirrendulari osoagoa behar da gaur egun Gorlak duen igoera hori igoera irabazial izateko. Beraz uste dut, lokatzak nolabait ere lasterketa kutxunik baldin badu behintzat Gorlako igoera da, eta gero urtetan egindako lanaren uste dut, oso omenaldi ona jasoko duela gaur txirrendularen aldetik, benetan etapa zoragarriari gara ikusten eta. Benetan garaile handiak izan dira hor, batzuk aipatzearren, Julian Gorospe, Kabestani, Purito, Beñat Intxausti, Jorge Azantza bera, orain Euskadiren autoan doan zuzendaria, Alberto Contador, Carlos Astre, Tur garaileak izan dira, hemen Galien, Omar Fraile, eta benetan izena handiak ikusitugu hemen Gorrako igoera honetan. Hor buruan jarraitzen dute, bai Eskiel Mose, Gilik eta Mark Zulerrek, Mark Zuler asko saiatzen ari da azken egunotan, Katalana, behin Isaac del Toro etxera joan da, Lidl trekeri gertatu zaion moduan, etapa garaipenen bila ari dira, matxinen mutilak, eta, oraindik ez dute, etekinik lortu, eta bintzat saiatzen ari dira. Gili ere, protagonista izaten ari da azken egunotan, etapa garaipena nahi du irlandarrak, baina, apurra falta zaio irlandarrari, hor garaipen hori lortzeko, iaz Gernikan lortu zuen bezala, garaipena eskuratzeko. Puntuan jarri nahi du Ardenetako klasikoetarako, Ben Gili segurazki eta gauzak ondo direla bere maila erakusteko modurik egiten badu behintzat, protagonista izango da Ardenetan. Bai Amstel Gold Racen, lehen ere izan da, Ebenepoeli jarraitzeko ahaleginak ere egiten ikusi izan dugu Lies-Bastogne-Liesen eta behar bada baita Flash Ballonan ere, eta egia da, itzuli honetan, lehendabiziko egunetan arazo fisikoak izan zituela hain justu ere hasi aurretik eroria izan zuelako
kalean zebilen batekin trabatuta eta bar, baina kolpea egitatek errekuperatu denetik pentsa azken egun hauetan zen nolako kirol maila erakutsi duen. Eta ez bere buruaren mesedetan bakarrik, egun batzuetan ikusi genuen Markel Beloki salkapenean hobeto kokatuta zegoenean ari nola babesa ematen zion eta nola erakusten zion pelotoian nola ibili behar den eta non ibili behar den. Beraz uste dut Gilik txirrendularitza dituen bi arlo horiek erakutsi dituela. Alde batetik lider baten izaera, orain iesaldian murgilduta dabilen bezala ibili eta bestalde morrontza lanean ere nola jardun behar den ikusi izan diogu aste honetan. Education First ondo ari da, Lisbodan, dauka hor aurreneko 10etan sartuta nagusian, Markel Beloki ere, honenen artean ikusi dugu, baina atzo behera egin zuen Gasteiztarrak, eta hor orain bere helburua lehen hogeiren artean bukatzea izango da, eta benetan gauza politak ikusi dizkiogu aurten Markel Belokiri. Detaile oso onak erakutsi ditu. Lehen urtean Espainiako bueltan ere Baldezkarain 8. postuen sailkatu zen, gero Corrales de Buelnako egunean iesaldian sartu eta 9. sailkatu zen, eta uste dut aurten prestaketarekin behintzat asmatu duela. Itzuliko garai honetara, Miguel Indurain sarian egin zuen agerraldia eta gero itzuli honetan ere eman duen kirol maila uste dut azpimarratzeko modukoak direla. Egia da errekuperazioarekin oraindik 20 urte baino ez ditu eta egia da, Seixasekin eta Pogatxarrekin eta Ebenepoelekin eta urte haietan harrituta egon garela, haiek ere, hain gazte izanik zen olako errekuperazioa zuten, baina lege hori ezin dugu orokortu. Hau da, oso banan-banako txirrendulariak aipatzen ari gara. Eta argi eta garbi izan behar da, eta hori kasu ia gehienetan ikusten dugu 19-20 urterekin egun batetik besterako errekuperazioa bereziki lasterketa gogorretan ona izatea ia ezinezkoa dela. Eta horregatik uste dut, lege horren barruan onartu behar dugula, Markel Belokik zailtasun gehiago izatea atzo eta gaur lehendabiziko egunetan baino. Beraz, berari pazientzia eman behar zaio, baina egun batzuetan erakutsi duen horrek erakusten du motorra egon daitekela eta denborak esango du, gero lanaren poderioz noraino iritsi daiteken Joseba Belokiren semea. Burua, lasterketa burua, Bergara sarkatzen ari da, laizter ekingo diote Elosuri, gorlan gora adituko dira aurki, aldapa benetan gogorra, 7 kilometroko igoera, 7 terdira, beraz, bigarren mailako mendatea dugu gorra Euskal Herriko itzulian, eta hemen ari dira buruan doazenak Bergara zeharkatzen. Marsuler berare Euskal Herrian ezitako txirrendularia da, finisher taldean, gaur egun finisher taldea denean ibili zen, Nafarroan, eta horren bestez afizionatu mailan Euskal Herriko egutegiko lasterketa ia gehienak korritu zituen, beraz esan genezake, neurri handi batean behintzat, txirrendulari moduan Euskal Herrian egindako gizona dela eta errepide hauek, inguru hauek, eta hemengo zaleen berotasuna eta hori guztia oso ondo ezagutzen du eta hein batean esan daiteke iaia etxean ere badabilela UAE taldeko Kataluniarra. Hemen atzetik pelotoitik ziklistak ateratzen ari dira, aurrekoekin bat egin nahian, Kaja Ruraleko ziklista bat, ikusten dugu, baita Movistarrekoa Juan Pelopez izan daiteke, eta Uno Ixakoa. Atzean Grupama taldeko gizonak ere bai. Egunero ibili dira aurreko egunetan Paxer, Guillaume Aftan eta Afonso, Clement Braz Afonso iesaldian ahalegintzen. Eta orain ikusi egin beharko dugu eta ea gero irudietan ikusteko aukerari badaukagun, salkepen nagusiko gizonak zertan diren eta non diren. Hor Jon Izagirre bere aurreratzen ari da eta hemen ikusten da behintzat oso erne korritzen ari direla gizon batzuk. Paul Seixas ez dugu ikusi, bere taldea nola antolatzen den, baina orain izaten ari diren mugimenduak ez dira salkepen nagusiko gizonen mugimenduak, etapa garaipenaren leian murgildu nahi duten txirrendularien mugimenduak dira, eta alderdi horretatik uste dute Frantziarra lasai egoteko moduan egon daitekela. 10 segundora dauka, Jon Izagirrek 3. postua Roglitzen postu hori, eta badakigu Jon Izagirre nola moldatzen den horrelako ibilbidetan eta euripean. Roglic ordea, ikusi dugu, askotan itxiretan baldar da traketx eta batez horrelako eguraldiarekin. Eta zerbait nahi du bai gaur, zeuzerre antolatzen nahi du Cofidisek. Euria nahi zuten Cofidisen eta hori dute azken egunean hemen Bergaran. Duen txarna da zorigaiztokoren bat eragin dezakela eta hori ez genuke nahi. Uste dut eguraldi txarrarekin ere batzuek beste batzuek baino bertute gehiago dute, korputzaldia ere desberdina izan daiteke, talde estrategiak antolatzeko garaian horrek guztiak eragina badu eta hori izango litzateke polita, batzuk igueretan ondo eta goitiperakoan izugarrizko abilezia teknikoa dutelako beste batzuk atzean utzi eta aurrera egiten ikustea edo taldea hobeto antolatu delako iesaldiren batean ordezkari pare bat sartu eta beste norbaitik kalte egin diezaioketelako lasterketa irekia eta mugitua ikustea, baina ez genuke nahi inondik inorare
eroriak eta horrelakoak albiste eta protagonismo Eta izaten. hor mugitzen ari da Juanpe López, Novak ere hor ikusten dugu, UAEko esloveniarra, hemen Movistarreko Espainiarra, honek ere 10 egun egin zituen lidertreken zebilenean giroan lider moduan, baina hortxe geratu da, Juanpe López ez du eman, espero zena, igotzaile petoa da, ematen zuen, giro baten, aurreneko 10etan geratzeko moduko ziklista izan zitekeela, orduan amaitu zuen aurreneko 10etan, baina arrezkero ez du mailarik eman Juanpe Lópezek, Alpetako turrean nabarmendu izan da, eta hori da guztia. Igotzaile hona da Alpetako turren erakutsi zuen hori etapa garaipena eta salkapen nagusi eraman da, eta gero itzuli handietan zeuk aipatutako 10. postua du 2022ko giroan non lider izan zen. Eskalatzaile polita da, orain erakusten ari da, gorpuz txikia eta hotzean bereziki nekeak zama hundirik ezartzen ez duenean, eta nolabait ere batio eta pisueren arteko erlazioa fresko dagoen horretan maila hona ematen duen gizona izan bada, baina gaur egungo txirrendularitza ez da soilik hotzean neurtzen baizik eta gero eta gehiago erabiltzen den neurgailua da nekearen zama txirrendulari batek gainean duenean zen olako lan egiten duen, hau da 5. orduan zen olako kirol maila duen eta ez lehendabiziko orduan. Juanpe Lópezek esango nuke alderdi horretatik kirol maila hobea erakusten duela. Etapa laburrak eta izaten direnean oso etapa luzeetan baino. Gaurkoa laburra da, mugimendu askokoa da, igoera gogorretakoa da, eta horregatik uste dut gaur bere bertuteak erakusti ditzakela. Inok ez du bat egin hauekin, momentuz, hori nahi du ordea Juanpe Lópezek, anatzean dator, 19 segundoko tartea dago hor, ondo ezagutzen ditu errepide hauek Mark Sulerrek. Zenbat ari diren jotzen, nola ari diren jotzen, nola ari diren konpontzen erreleboetan, maila handiko 3 gizon dira, 3 igotzaile hon, Mark Sulerren pedalkolpea bizia da, zutik jarrita hemen Juanpe López, Eskilmosek eta Gilik ere ondo lagundu diote, eta ez da kasualitatea izaten. Atzo ere, izuan gora ikusi genuen, eta izua baino lehenago ere bai, Mark Suler eta Ben Gili biak ere iesaldian sartu, eta nola lasterketa buruan ibili ziren, eta atzo bezalaxe gaur ere ideia berberarekin abiatu dira. Iesaldi harrapatu eta aldela, aste zoragarri honi itzulian, azken etapan erremate jartzea. Egia esan, aurtengo ekitaldian, iesaldi jendetsuak izaten ari dira, kopuruz, eta maila handikoak gainera. Atzo ere iesaldi handia izan genuen, 35ko iesaldia, pelotu erdia, joan zen aurrera. Egia da, hori deigarria izan dela oso, normalean astebeteko itzulietan, bereziki lehen kilometroetan sortzen diren iesaldiak 8-10 asko jotare, 10 bat lagunekoak izaten dira, eta hemen berriz 2 egunetan batean 33, bestean 28, ikuspegi horretatik uste dut oso berezi izan dela sortu diren iesaldiak. Behar bada izan daiteke arrazoietako bat, Paul Seixasek lehendabiziko egunetik erakutsi duen nagustasuna ikeragarri izan dela, sailkapen nagusian ia itzuli handietan ikusten diren diferentziak izan dira, eta horregatik soka neurri batean meitzat askoz ere lasak utzi izan dute. Itzuli handiak aipatu dituzu, Xabier, eta Euskal Herriko itzuliak, ematen du itzuli handi bateko 3. astea, iesaldi dagokionean, eta, izen handiko ziklistak sartu direlako hor, iesaldietan eta aldeak ere aipatu dituzu, eta astebeteko itzulietan, azken 16 urteetan 2010tik ona, momentuz, 3. tarterik handiena dauka Seixasek Lipovicekiko, 2 minutu terdi. Handiena, aurten atera dio Vingegaardek, Daniel Felipe Martinezi, 4 minutu eta 23 segundokoa. Bigarrena, Pogačarrek duela 2 urte, Landari 3 minutu eta 41 atera zezkion. Eta itzulia berare horren lekuko izan da, atera kontuak. 24 urte ziren salkapen nagusian hainbesteko diferentziarik ikusten ez genuena. Aitor Rosak irabazi zuenean, 2 minutu eta 36 segundo atera zizkion David Etxebarriari. Gerozti salkapen nagusian, azken etaparen aurretik, ez da hainbesteko alderik izan, eta lehenago ere, ez pentsa izugarriak izaten zirenik. 81. urtean Kiaputxik 2 minutu eta 14 segundo atera zizkion Brunelli, eta denboran beste garai batzuetara egin beharko genuke diferentzia horiek baino handiagoak ikusteko. Lehendabiziko urtetan antolatu ziren ekitaldi haietara. Egia da, Jose Antonio González Linaresek Alberto Contadorrekin batera, itzulian 4 garaipen dituen txirrendulariak 5 minutu eta 24 segundo atera zizkiola 1978 urtean zimari, baina gaurko edo aurtengo diferentziak benetan izugarriak ari dira izaten. Hora, Peter Hansenek bat egin du Juanpe Lópezekin Ineoseko ziklistak.
Eta diferentzia tarte handiak aipatu ditugu eta beste datu bat ere bada, orain arte 5 saio jokatu dira eta 5 saiotatik 4, bueno, zeizazek ditu, baina frantziarrak nagusi izan dira. Bestea euskalduna izan da, Alex Aranburu, baina taldea frantziarra. Beraz, Frantzia aldean pozik izateko moduan dira. Zalantzarik ez, eta Kofidi taldean bereziki aurreko astean Jon Izagirrerekin Miguel Induren saria irabazita eta Kofidi ez da garaipen asko duen taldea eta urten ere Alex Aranburuk itzulian garaipen eman da uste dut denboraldi hasierako helburu nagusietakoak behintzat eta beraiek hainbeste maite eta behar izaten dituzten puntu sorta oso ona eman dietela euskal txirrendulariek Kofidi taldeari eta alderdi hortatik oso gustora dira. Beste askoke aurrera jotzen nahi dute, buruarekin bat egiteko Andrea Baioli erretiratu da, Lidl Trekeko ziklista, benetan okertuta, joan zaila hortengo itzulia Lidl Treki. Ikusten ari gara, Alfonso, mugimendu guztiak iesaldian sartu nahi duten gizonen mugimenduak direla. Ez da, bakar bat ere mugitu, salkapen nagusien aurreneko 10 postuetan dagoen, inorrek ere ez du oraingoz ahaleginik ere egin. Eta euren taldeak ere ez dira pelotoi burura gerturatu, lasterketa kontrolatzeko. Kontrolana modu askotan egin daiteke. Orain arte ikusi dugu moduan Decathlon edo Bahrein talde aritu den bezala erritmo oso gogorra jarrita, edo egin daiteke modu honetan, mundu guztia iesaldian sartzearen nahiagatik erritmo bizian ibili eta tropela nahiko gainean eraman iesaldearekin. Horre ere, maillot berdearekin ikusten dugu 3. postuan, Tobias Jalan Johannesen, hori ere mugitu da, baina ez du ainora mugimendu hori. Liderraren multzoa minutu terdira doa, gutxi gora bera. Eta bidea egiten ari da, hirukotea, Juanpe López eta Peter Osenberg Hansen eta atzerago doaz. Eta hemen maillot berdearen taldea. Lasaitzen ari dira pixka bat orain. Lasaitzen ari dira eta behar bada horrelako momentuetan orduan bai, agertu daitezke Paul Seixasen taldekideak hemen erritmoa edo fundamentu pixka bat jartzera, egoera zerbait kudeatzera, baina ikusten dugu hemen oraintxe erritmo ikeragarri bizitu, beste batzu eta moteldu eta horrek diferentzia handitzea eragingo du. Hemen da burua, Eskirmose, Zule eta Hili. Maila handiko hiru gizon, ondo ari dira konpontzen gainera, bere estiloan, mugimendu askorekin, orpoa sartuz, iztarrari golpe handi emanaz, ia ostiko kabezela, bere pedalkeran Marsuler, bere betiko estiloa, joan ekatuta, joan fresko, izan aldapa oso gogorra edo leunakoa, baina atzo ere ikusi genuen nolako kolpeak ematen zituen eta atzo alderak eta egin genuen gainera Hilirekin, Hili zurrunakoa da, ez da mugimendu gutxi duen txirrendulari horietariko ere, baina Marsulerren aldean esan genezake pelotoiko edozeinak ematen duela askoz ere dotoreagoa Marsuler bera, gorputzarekin, enborrarekin berezeki mugimendu eta kolpe asko ematen dituen gizona da eta. Eta hua izpide hartuta, esan behar, matxina apur bat etxita dagoela, lesioa jota dago taldea, 14 zigista dira min hartuta daudenak, eta berak dionez horrek jarduna erabate baldintzatzen dio, lasterketetara joateko orduan. Bai, Inigo? Bai, eta oraintxe bertan Ibon Ruiz ari da, talde nagusia sartzen. Aurreneko jeitxieran atzean gelditu da. 11 zatitan banatu da tropela jeitxiera horretan eta oraintxe bertan ari da. Ken Farmako ziklista arabarra tropel nagusia sartzen. Sekulako itzulia egiten ari da. Bai, hala da, arabarra atzore onenen artean ikusi genuen, eta bera da Ken Farmako onena nagusian postu honean da. Ker Farmako ziklista 15. tokian, 10 minutura. Eta benetan maila ematen ari da, profesionaletan Ibon Ruiz. Eta Euskaldunak aztertzen hasita, esan behar dugu, aurten etapa garaipenarekin eta salkapen nagusian oraingoz Jon Izagirre 4. eta Pello Bilbao 9. postuan dagoelari nolabait azken urteetako legea neurri batean mintza betetzen ari direla. Azken urteetan askotan ikusi izan ditugu Euskal txirrendulariak 10 barruan, izan dira hobeak eta izan dira okerragoak, izan dira 3 txirrendulari aurreneko 10etan salkatutakoak, izan dira garaipenarekin batera gero podiumean ere 2. eta 3. postuan salkautakoak, baina izan dira okerragoak, izan dira inor salkatu ez dena lehendabiziko 10etan, izan dira urteak bakarra salkatu izan dena, beraz uste dut aurtengo urtea etapa garaipen batekin eta oraingoz behintzat, eta gauzak asko aldatzen espaldin badira, Jon Izagirre eta Pello Bilbao
10 barruan ikusiko ditugunez, Euskal txirrendularientzat itzuli jatorra ona ari dela izaten. Protagonismo izan dute iesaldietan, Igor Arrieta eta Markel Beloki, Aimar Etxeberria, Euskaltel Euskadi taldeko Jonathan Lastra, Mikel Bizkarra, Txomin Juaristi, denak ere ikusi ditugu iesaldietan eta alegintzen, beraz uste dut zaleek nahiko luketen motivazio eta kirol maila erakutsi dutela beste behin ere Euskal txirrendulariek. Juanpe López da Peter Ausenberg Hansen, guraren atzetik duan bikotea da, hauen atzetik maillot berriaren multzo handia, Tobias Jalan Johannesenen multzoa, eta benetan Ausenberg ere, zigista gaztea. Urteko txirrendulari Danimarkarra da. Iaz, estadier aritu zen abuztu ez geroztik, bakearen karreran 5. postuen sailkatu zen, Girona ez zuen emaitza honik lortu, 61 izan zen, etorkizunekoen turrean hobeto, 9. postuan sailkatu zen. Bizi hor, Ben Heli, benetan igoera bizia egiten ari dira, eguneko hasierako kilometroak dira, eta palaburra da gainera. Zorua bustita, baina eguraldia orain atertu zaie behintzat eta hori lagun. Noixa erantzukizuna hartuta, etaparen bila ari dira egunero norvegiarrak. Horre Galdakoko etapan Aranburu gailundu zen egunean Tobias Jalan Johannesen gertu izan zen, baina Legonez onartu zuen Aranbururen nagusitasuna. Eta benetan talde borrokalaria da Noixa, eta beti, protagonista izaten da talde lasterketa guztietan. Azken urte hauetan nabarmen gora egin duen eta egitura oso sendoa osatu duen taldea da talde norvegiar eta danimarkarra. Orain dela urte batzuk gonbite txartela behar izaten zuten leku gehienetara joateko, baina euren lanaren eta emaitzaren poderioz kulturreneño ailegatu dira, eta uste dut euren arrobitik ateratako txirrendulari eta aztegian zaildutako gizonekin osatu duten talde horrek bere nortasun propioa duela, eta ikusten ari gara gainera, lehen urtean Frantziako turrean Tobias Jalan Johannesenek emandako 6. postuarekin, ja itzuli handietako salkepen nagusietan eta etapari gogorrenetan ere euren elastiko erakusteko moduan daudela, eta gaur ere uste dut bai esaldia ez da euren gustokoa, iruditzen zaie, segurazki Tobias Jalan Johannesenekin salkapen nagusian aurreneko 10etan salkatu daitezkela, oraintxe bertan 11. dago 5 minutu eta 39 segundura, eta hori baino gehiago etapa garaipenean ere zeresanen bat izan dezaketela, eta beste batzuen menera egon gabe, eurek hartu dute hor pelotoian aginte makila, eurek idatzi nahi dute gidoia eta eurek nolabait ere laburtu nahi dute lasterketa buruan den hirukoteak oraintxe bertan ateratzen duen 12 segunduko diferentzia hori, eta uste dut hori dela nortasunez jokatzea. Gaina egiturak hasieratik ibilbide bat zehaztu zuen Noixak, beren azken helburua World Tour mailara iristea zen, lortu dute, 2. mailan izan direnean turrean asko nabarmendu dira, eta Eskandinavia inguruko, Norvegia eta Danimarkako ziklistak hazten ditu, fitxatzen ditu, eta benetan talde oso miresgarria da Noixa taldea. Tontorrera gainera iristeko kilometro bat gelditzen zaie, ziklistei. Bai, Alfontxo. Bai, Inigo aurrera. Bai, hementxe gaude Gorka Gerrika goiterekin. Gorka, azkeniko eguna eta podiuma 10 segundora. Ez dakit gaur seguru saiatuko zaretela. Bai, gizu esan, saiatuko gara uste honik. Oso eguraldi txarragaz nik uste dut gure alde gauzak ipintzen dizela, eta ikusiko da. Ez da, arriskurik hartu bihar bez, azkenien galtzeko asko dekogu, baina, seguru saiatuko garela. Eta ez dakit, pentsatzen duzun Red Bull akaso, Jonen pendiente gongo dela zizazen gan baino? Bai, nik uste oztiko bai, eta nik uste dut Roglic Joneri begiri gongo dala, hori klaru dekot, eta aurreko bizak zeizaz eta Lipovic horren hartien egongo direz, horren hartien begiri orduen. Dena ez dakit zer gertatuko da, baina hemen jaitxierak asko konteko da gaurko egunien. Zondo, eskerrik asko.
Baikor dira bai, Kofidisen, Jon Izagirrerekin eta ibilbidearekin, argi izan du, gorka gerrika goitiak, Zeizasek Ilipovic zainduko duela, eta gero, podiumerako lehia hortan, hirugarren kostaren lehia hortan, Roglic eta Izagirre hor lehiatuko direla, eta esan du bai, Jeitxirek gaur garrantzi handiago izan dezaketela, igoerek baino. Hau da, Tobias Jaran Johannessenen taldea, gero eta urrunago, minutu eta 4 segundora, lideraren pelotoia 2 minutu terdira doa, hemen Uno Isakoek hartu dute ardura, etapa garaipena nahi dute, ondo ari dira, Euskal Herriko itziliko ekitaldi honetan, baina saria ez zaie iritsi oraindik. Benetan eskertzekoa da beraien jarrera. Gainera iristen ari dira, Elusu gainera, hortik lasterketak. Azkarate aldera joko du, Magarisatik. Eta hor da Marsule, lasterketa buruan Gili eta Eskeminoserekin batera. Hortxe pasako da Arrastotik. Laizter pasako dira. Juanpe López eta Peter Osenberg Hansen. Ineoseko Dani Markarra. Behalainoa. Arriskutsu dago jaitxiera, zorua busti. Tentu handiz, ibili barko dira ziklistak. Eta ia, ezer larririk ez den gertatzen. Aurreko egunetan, bestelako eguraldia izan dute ziklistek, udabeteko eguraldia. Gaur ordean giroa daukate. Horrira norvegiarrak aldea murriztu nahian, baina lasterketa polita egiten ari dira aurrean doazen 3 ziklistak. Eta areagotzen ari dira tartea. Ikus egin behar eta Kofidisekoek, esan dugu hor podiumaren lehian dela Jon Izagirre. Pasako dira gainetik. Minutu eta 26 segundora, liderraren taldea. Minutu terdira dago talde honekiko. Burutik ia 3 minutura. Eta guk orain, losua jaizen ari diren egun honetan, iragarkentzat tarte bat egingo dugu, baina aurretik lehiaketaren galdera zuzenduko dizuegu. Galdera hauxe da, 2004an itzulia Bergaran hasi zen lehen etapa eta bertan bukatu. Eta nork irabazi zuen lehen etapa hori? Alejandro Valverdek, Samuel Sánchezek edo Purito Rodríguezek. Horakazue QR-a, guk orain tartetxo bat egingo dugu iragarkiei eta berehala izango gara zuekin. Está roto y menos 2 Javier entre medio. Como va el líder aquí atrás, no se arriesgan a que haya ningún vehículo entre los grupos.
Erosu jeisten ari dira, hau da lasterketa burua, Eskinemos Hili eta Mark Sule, atzetik minutu eta 2 segundora hor da, Tobias Jalen Johannesenen multzoa, 31 ziklistek osatzen dute multzoa, atzerago lideraren taldea, eta gurekin da hemen, azken saio hau komentatzeko, itzulia irabazi duen ziklista ohi bat, 2003an gailendu zen hemen, itzulian, Iban Maio, arratsaldeon. Bueno, azken etapa dugu hau, aurreko egunetan uda giroa izan dugu, eta azkenerako itzuliko eguraldi propio utzi digu. Bai, hau beti izan da Euskal Herriko itzuliko eguraldia, ezta? Naiz eta aste honetan eduki duten eguraldi itxela, ezta? Baina normalean betxan garaian eta beti kortu dunean, hau izan da betiko giroa, betiko hauria eta errepideak, ez? Gaurko etapan esan beharra dago, bai igoerak eta jaitsierak bere garrantzia eduki dutela, ikusten dugu zelako errepide estuak eta zehatza diren, eta horri kontu handiko kurrekin izango dira, ezta? Bai, Iban, zu igotzaile petoa zinen, aurten Pol Seixas sekulako erakustaldia ematen ari da hemen. Ez dakit, zer esan handia ematen ari da frantziarra. Bai, ikaragarri, ez da, ikusi dugu lehengo etapatik zelako aldea eta zelako nabarmentasuna aukirtu zuen bestekiko, ez da, eta gainera ez bakarrik lehengo etapan, ez zirik, maio liderrekin ere, urrengo etapetan ere, aurpegia emoten, erasoa joten eta erakustaldiak emoten, ez da. Ikusten dute Frantzian ja, aspaldiko partez, aurkitu dutela, korredero bat ilusioa generatzen duena, ez da, Frantzian, ez da, azken gertuetan eusakaten inor, eta egin duen eta egiten arian denboraldiakin, egia esan, etorkizun ikaragarria dauka. Iban Maioke aipatu du, Frantzia eta L'Ekipek gaurko portada menetan berezia atera du, atzoko mailotoriarekin, eta mailotoria ondo ematen dio alegia. Hori da presio hori, Xavier. Mailotoria uste dut, gu ere doktoretu egingo gintuzkela, Alfonso, eta zer esanik ez Pol Seixas azken batean guri norbaiteko pari jantzi beharko genuke berak errepiden irabazi du, eta nolabait ere elastiko horiarekin eta ondo ematen dioen kontu horrekin uste dut L'Ekipek neurri batean turreraino ere eraman duela Pol Seixasen elastiko horiarekin jantzitako irudi hori. Beste konturik ez darabilte, beste ametsik ez daukate, eta horregatik orain alderak eta guztiak eta ipu guztiak turrarekin lotura eginez egingo dituzte, eta behar bada hori berarentzat kaltegarri eta zorrere izan daiteke kanpotik etor dakioken presio hori izugarria izango delako. Kontua da hemen itzulira etorrita behintzat hemen jaun eta jabe izaten ari dela, eta Iban Maio hemen daukagula baliatuz, uste dute legezkoa dela, nolabait Pol Seixasek aurten duen nagustasun hori bera aitortzea Iban Maiok berak itzuli irabazi zuen 2003 urtean. Ez baitira txirrendulari asko itzuliaren historian 3 etapa garaipenez gain sailkapen nagusia irabazi dutenak. 6 baino ez dira. Orain arte, 6. Binego izan zen orain urrena, Iban Maio, Rominger, Kelly 2 aldiz, eta lehendabizikoz Silvano Kontinik egin zuen hori 1981 urtean azken erlojuaren kontrako saioa Zizurkil eta Iturrioz gaina bitartea jokatu zenean. Beraz, Pol Seixasek nagustasun handia du, eta pentsa izenen aldamenean jar genezaken. Binego, Iban Maio, Rominger, Kelly birritan eta Silvano Kontini, eta erne. Lasterketak daraman bidea kontutan hartuta, oraindik ez dakigu zer gertatuko den, eta zail izango du berak ere etapa garaipena lortzea, baina 4. etapa garaipena lortuko balu, Txomin Perurena handia berdinduko luke. Txomin Perurena bakarrik baita, itzulian, 4 etapa garaipen ekitaldi berean lortutako gizona. Kontu hauekin jarrita horretik, esan behar, Peter Rosenbergek bat egin duela buruarekin losuko jaitsiera honetan Juanpe Lópezek momentuz ez du orain egingo du, bat hortxe sartuko da Juanpe López, ez dutalarri da bilor, eta Pol Seixas, dago izpide, Frantzia, eta 27 urte eta gero, ondo bidean, Frantziar batek irabaziko du itzulia, azkeneko Laurent Jalabertek irabazi zuen, eta, bueno, badira urte batzuk, gero gainera, badira 19 bat urte, Frantziar batek ez duela World Tour mailako astebeteko lasterketa bat irabazten, beraz, pozarren izango dira Frantzian.
Hori azkenekoz, Kristof Morok egin zuen 2007 urtean Iban Maiok bezalaxe Dauphiné Libere irabazita. Frantzian arrotzeko motibo asko dituzte, eta atzore esan genuen, edo aurreko gunetan azpimarratu dugu, aurten edo azken urte hauetan, Frantziako txirrendulariek estimazioa ez soilik etxean, ez soilik Frantziako taldeetan, baizik eta atzerrien ere topatzen ari dira, eta itzuli hau bera izan da. Axel Lorenzen garaipenarekin eta Paul Seixas egiten ari denarekin, Frantziako txirrendularitzak duen osasun onaren adibide garbia. Hor ari dira, tentu handiz jaisten lozu, Iban. Bai, esan dugu gaur egunean jaitsierak bere garrantzia izango duela, eta ikusten dugu zelan hasta guztia eta gero urraldioen ekinduekin, jentea larri eta justu jaitsietan. Eta ikusiko dugu, ez da, hiru dozen aurrean, rodore honak dira, klase handiko korrodera dira, baina nik uste dute lastarketan garen atxan dagoela, eta nik eren espero dugu, jentea momentuak izatea, eta jentea, azkeneko partean, bai gogoeran eta bai jaitsietan danan kanota dago moduan, momentuak egotea, ez da. Erne uno isa doan talde honi. Sailkapen nagusian ondoen kokautako bakarra hemen Tobias Haaland Johannesen da. Eta hauek pelotoiari azken erreferentzien arabera 2 minututik gorako diferentzia ateratzen diote. Tobias Haaland Johannesen gainera beste 3 taldekide ditu lanerako. Johannes Kulset, Martin Jota eta Torsten Traen. Beraz hemen horregatik ari dira uno isa taldeko txirrendulariak jo eta zu, Tobias Haaland Johannesek etapa garaipena lortzeko bidea jorratzeaz gain, sailkapen nagusian ere nabarmen egin dezake aurrera oraingo egoera kontutan hartuta. Oraindik 81 kilometro falta dira eta egoera asko aldatu daiteke, irauli dezakete, baina estrategikoki behintzat uste dut uno isak gaurko honetan ihesaldi horretan Tobias Haaland Johannesen sartuta eta berarentzat bere mesedetan lan egin dezaketen beste 3 gizon eraman da, estrategikoki beste inor baino hobeto asmatu duela. Eta multzo horretan, bi Euskal Horrezkari, Markel Beloki eta Igor Arrieta, eta lideraren taldeak ere bat sartu du, Mathieu Richitelo, estatu batuarra, espadan hor sartu du. Atzo, Prodonekin egin zuten gauza bera, egin dute gaurko honetan Decathlongo zuzendariek Richitelorekin. Eta atzo Prodon gainera oso lagungarri egin zitzaion Paul Seixasi. Ez zuen ezeren beharrik izan, baina une batean Krabelinen gora erritmoa jartzen arikitu zen gizona Prodon izan zen. Beraz gaur Richitelorekin esan daiteke egoera guztiz kontrolpean daukala Paul Seixasek. Bere gertueneko aurkari guztiak eta gertuenekoak ere oso urrun dauzka sailkapen nagusian, 2 minutu eta erdiko tartea dauka Lipovitzekiko, atera kontuak besteak non dauden, beraz alde batetik, bere gertueneko aurkariak bere inguruan eta Richitelo iesaldi horretan sartuta, Decathlonek oraintxe bertan ez dauka ezeren kezkarik. Azkoitia zeharkatzen ari da laserketa burua, boskote hau, Marc Zule, Juan P. López, Matias Eskilmose, Oxenberg eta Gili, Eusun bera bat egin dute Ineosekoak eta Movistarrekoak. Hemen hitz egiten, Eskilmos eta Marc Zule. Hauek ere lagunak dira, biak Andorran bizi dira, eta biak dira gainera nolabait esan genezake. Mendukiloko etapan gurekin komentarioetan izan zen Egoi Martinezen mutilak. Egoi Martinez baita Marc Zuler eta Eskilmosaren manaierra eta zentzu handi batean beraien kirol bizitza ere gidatzen eta bikote horri laguntzen ari den gizona, Egoi Martinez. Esan dugu bai, Lideleri eta Uaeri kukuak oker jodiela aurten itzulian, Ayuso eta Del Toro favoritetako bi ziren, eta etxerako bidea hartu behar izan zuten. Eta orain horre etapa izan ari da. Eta hemen uno isakoak, lanean. Hortxe ikusten dugu, Felix Grosarner, UAEkoa, eta bere aurrean Tobias Haaland Johannesen beste 3 taldekiderekin betan etapa hasiera bikaina egiten ari da uno isa. Hor moztu etena egin dute gainera. Bai, hauek ez daude atzera begiratzeko. Badakite, hor atzean gurdi horretan datozen txirrendulariek ere ez dietela askorik lagunduko eta neurri batean logikoa da. Tobias Haaland Johannesen sailkapenean ondoen kokatuta eta eurek lanerako 3 gizon izan da, iaia taldekako erlojoren kontrako saioa batean bezalaxe aritu behar dute. Ez dezatela espero inork askori lagunduko dietenik, Tobias Haaland Johannesen gurpilean Igor Arrieta sartu da beste behin ere erakutsiz jaitsieretan nolako abilezia teknikoa duen,
eta Uno Isa taldeak uste dut agindu garbia daukala. Nolabait ere lasterketa burura gerturatu, pelotoia ahalik eta gehien atzeratu, bide horretatik izango baitu Tobias Jalan Johannesenek dituen bi helburua gauzatzeko aukera. Etapa garaipenan lehian benetako pisua izatea eta sailkapen nagusian aurrera egitea. Eta apurka gerturatzen ari dira atzekoak. Ikusten dugu bertu segundokin bertan dauzkatela, kontrolpean eta gainera ez dakatela atxa ikusteko astirik ez da, nik uste dute kontrolpean dakatela eskapa dago, eta nik uste dute, hauzen momentuetan, bertatuko dutela, ez da. Hor, bai, moztu egin da pelota. Etenak sortu dira hor, ez dauka atzera begiratzeko betarik, eta gogorik Uno Isak aurrera begiratu nahi du. Bai, eta beste ez diete askori lagunduko, lehen kilometroa daramatzagu, bai elosun gora eta gero goitiperakoan ez ezik orain ordekan ere, Uno Isa taldeko 3 txirrindulariak ikusten ditugu erreleboka. Kulset, Jota eta Traen. Eta horiek urrengo mendatea bitartea meintzatu uste dute modu horretan jarraitu beharko dutela. Eta tarte gutxian, iago eta segundo, jetxe diote, osea, honek topera jazte eta azte atxago diriatxoko borrorik. Lana. Justu oso serio egin dute, asmatu egin dute. Tobias Jalan Johannesen osartuta. Eta hemen Eskremose zuzendariarekin izketan, gogoratu atzo Kim Andersenek, lidereko zuzendariak, nola jozuen Markel Beloki, hankan, ikusi genuen telebizan, eta Kim Andersen kanporatu egin dute, itzulitik. Kim Andersen, txirrendularia handia izan dakoa. Danimarkarra 78 urte, Turrean Roqueforten etapa garaipena lortu zuen, Espainiako bueltan ere bai eta deskuiduak edozeinek izaten dituela. Aurrekoan medikoaren autoko gidariak jo zuen Mikel Landa, baina ez eskarmenturik ez daukatelako kasu askotan, Kim Andersenen kasuan bezala bestetan ere, 20 edo dozenaka urtetik gora daramatzate autoak eta gidatzen, baina txirrendularia, autoa, mugimenduren bat izan daiteke, konzentrazio galtze pixka bat nahikoa da horrelako zerbait gertatzeko, baina aitortu behar zaie denak ere profesionala handiak direla eta lasterketak batzuetan izaten dituen deskuiduen ondorioz gertatzen direla oso noizean behin zorionez horrelakoak. Azkarate igotzen ari dira eta beste erretiratu baten berri daukagu Ilian Van Bilderrek, lasterketa utzi du, Sudaleko ziklistak. Ondo hasi zuen, baina... Jokoren kontrako saio bikaina egin da Alfonso eta gero esaldian ere ondo sartu zen eta maila honean ikusi genuen, baina eguraldiak gogortasunak behar bada bera ere patial, atzo jakin genuen bentalet esate baterako, atzo ulergaitza egin zitzaigun, Bisma taldeko txirrendularia nola atzeratuta zebilen aurreko gunetan alako pedalkolpe eta gorputzaldi erakutsi zuelarik, jakin genuen gaxori zegoela eta horregatik ezin izan ziola gorputzak ibilbideko zailtasunak eskatzen zuen neurrien erantzun. Hor ari dira, azkarateko aurreneko maldetan. Begibiztan izango dituzte buruan doazenak. Bai, dena zuzena da, eta nustot biztan dauzkatela eta tarte asko jandiotela. Azkarate bertan goian zbait errapatzen, gertu gongo dira. Jatxiera garbi oso azkarra. Azkarratearen jatxierak ez dauka bat ere zailtasunik dena zuzengunea eta behar bada hor inor beldurtzekotan ere lor dezaketen abiedurarekin beldurtuko dira Elgoibar alderako jetxieran. Bestalderako jetxieran, markatu. Horra Gili, erantzuk izan hartuta, atzen berri Noisak nola ez, ia talde osoa sartu du hor, multzo horretan. Hasiera batean 5 sartu ditu, orain 4. Hori da, Tobias Jalan Johannesen, Kulset, Martin Tota eta Torsten Train. Atzerago dator, multzo nagusia, atzo bezala iesaldi jendetsua, atzo 35 sartu ziren, multzo honetan 31 doaz, buruan 5, 36. Beraz, kopuruz iesaldi handiak izaten ari dira aurtengo ekitaldian. Eta ikusi egin behar gero, baina azkarate pasata, elusuri gorrari ekingo diote berriro, eta horre komeriak izango dira, multzoa handi horretan. Bueno, multzo handia ikusten dugu multzoa oso handia ez dela, ez da, herriman jatzen dira, eta ikusten dugu pelotoia nahiko zatituta dagoela, ez da, horretira pelotoi asko, jende asko geratuko. Eta ontsi ikusiko dugu berriro, elusoko igoran berriro, zer gertatzen den, ez da, nik uste dute momentua jazta arreziko barko direla,
zaten gu jak lastak da erdian egongo garela, eta bueno, espero dugu zer gertatzea, ez da. Hemen garrantzitsua da bestalde pelotoiak duen atzerapena. Pelotoia teorian behintzat 3 minututik gorako atzerapenarekin da. Eta uste dut atzo eta eren egun egia da pelotoiak atzerapen hori jan ahal izan duela iesaldiarekiko, ez galdakako etapan, Alex Aramburu bere nagusitu zen, baina gaurkoan behar bada bilakera desberdin izan daiteke. Akaso salkapen nagusiko gizonak eta hemen pelotoia, Decathlon taldeko gizonak, hortxe ikusten dute Paul Seixas, elastiko horiaren distirarik etzaio antzematen euritako jantzi eta euritako beltz horren azpian darama salkapen nagusiko txirrindularia, lehendabiziko postuan dagoen gizona bereizten duen elastikoa, baina ikusten da egoera nahiko kontrolpean dutela, Roglic hor, bere ohiko pedalkolpe aurreratu eta bizi-biziarekin, kadentzia altuarekin, baina atzerapena lehen esandakoa 3 minutu eta 16 segundukoa da, eta hemen oraintxe bertan, epe ertainean gertatu daitekena dela esango nuke, Tobias Jalan Johannessenen tarteko talde horrek lasterketa buruarekin bat egingo duela, eta pelotoian atzerapena oraingoz esango nuke, hauen erritmoa ikusita, bere horretan joango dela. Hortxe Jon Izagirre eta Alex Aramburu ere. Eta Seixas ikusi dugula balituta, eta hor Pello Bilbao gaur iragarri du, denboraldi bukaeran erretiro hartuko duela, Seixas ikusi dugula baliatuta, esan behar, atzo Decathlonek beste garaipen bat lortu zuela, bai dela luak lasterketan turrean, Antoine Lotek irabazi zuen etapa eta itzulia, eta Lote honek 20 urte besterik ez ditu, Paul Seixasek baino urte bete gehiago, eta ematen du denbora desente daramala eta urte bete darama, profesional. Maila honeko gizona, maila oso honeko gizona, kontutan hartu behar da, lehen urtera arte Decathlonek duen aztegian ibili zela, eta lehen urtean bertan, afizionatu mailan dagoen lasterketarik onenetariko irabazi zuen Antoine Leotek, Olympias Tour irabazi zuen Herberetan, urtebete lehenago Frantziako beste itzuli bateri irabazi zuen, 23 urte zazpikoetan Paris Tours ere eramandako txirrendularia da, etapa garaipenak han eta hemen, eta hor garbi dago, berare txirrendulari oso garaia, 1,80 zentimetro dituen, 72 kilo Antoine Leotek, eta Paul Seixas eta Leo Bizio eta horiek bezalaxe, maila benetan handia duela erakutsi du atzoko garaipenarekin, Luajeko Tour irabazita Antoine Leotek. Decathlonek 14 garaipen daramatza, hor goian ua edo hain 18rekin, eta bigarren tokian hor da, Ineos 15ekin, 3. Decathlon da, beraz horrek erakusten du taldearen maila. Hemen atzeko taldea urrundu egin da puru bat, eta piku segundora gerturatu dira eta berehala, bat batean, minututik pasatzora igo da tartea, hor dira Gorsarren eta Igor Arri eta Markel Belokire talde honetan da hor maillot urdinarekin. Iban, benetan Markel Beloki urtetik urtera aurrera egiten ari den ziklista. Bai, hori izan nahi nuen, ez da, azkenean ikusten dugu, urtetik urtera, pausu bat aurrera metan nahi dela, eta hori oso importantea da, ez da, azkenean, lehen azaritxe egiten ez, lehen gorko txunari itxama, zelako kaste azten diren ez, ja destakatzen eta lasterketak irabazten, eta azkenean, korredor guztiak eta gatela prozesu berdina, ez da, argunta normala hartzen dugula, 20 urteko korredore bat, olako lasterketetan, olako maila ematea, ez? Eta beste batzuk behar dute, igual, ez da argunta, ez da normala, ez? Olako korredoreak 20 bat urtekin, horren beste ez talkatzea, ez da, adibidez beste korredore batzuk behar dutela, beste prozesu bat, beste urte batzuk, puntu edo forma hori hartzeko, ez da? Belokiren kasuan ikusten dugu horrela dela, ez da? Urte pausu bat aurrera ematen dela, solido, eta gusten dugu, txura honekin eta etorkizun oso nagakin, ez da? Azkarate gainetik pasada burua, laukotea, hor Osenbergari da geratzen, zailtasunekin ikusi dugu, eta hemen doa liderraren multzoa, gaztea, eta Iban, zubagizu zer den hori, presioa jasatzea, eta bueno, orain mutilau jasatzen ari dena presio aldetik turrean ikusten nahi dute 19 urterekin ez dakinik egon barko luken edo ez, zure iritziz, edo, bueno, ez da erreza turrean eta turreko presio horren inguruan bizitzea. Hora, zirean,
behar zuten olako korredore bat, eta azkenean egia da, foku guztiak edo beran ongo direla, ez da azkenean urte asko izan dira hor korredore barik destakatzen, eta azkenean etorri da korredore hau, eta nola etorri da ganera, ez lako esibio-esibioekin, eta lako erakustalduekin, ez da. Orduen, ez dakit nahi frantziara emango duten, badirudi baietz, eta ikusiko dugu, ez, gaur lehen esan dugu moduan, ez, gaur ez du harritzen, ez, eberetxe dugu urteko korredore bat, lasterketa handi baten, destakatzea, ez da, gure kasuan esan horrela, konzentrazio gure hogeita bost bat urtekin, hor zela gure gumbrerik onena, baina gure txerrenda itxan ikusten dugu eberetxe goi urtekin, lasterketak irabazten, eta baitako turrako lasterketetan, kaldeetan egoten, ez da. Bai, igo aurrera. Bai, hementxenago Jon Armendaritzekin, Jon, gaur ere Ibon Ruiz onenekin, eta ez da gaur egun erraza onenekin egoteko. Bai, hori da, ez. Temperatura aldaketa asko, egun guztietan bero asko, eta orain 13 gradu eta horiarekin, orain ongi. Uste lehenengo portuan ez da, Asentzion atzean gelditu dela, sartu eginda, eta orain ere pixka sufritzen ari dela ematen du, baina guain unaik pixka laguntzen dion. Bai, ala da, egun honekin moztu ira, jende asko beraka, eta, salbatu dugu hor Gorlan. Bi lagunekin hemen ea ongi bukatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hor dira, Jon Armendarizaren hitzak, eguraldia aipatu dut egia da, uda beteko giroarekin ibili dira aste osoan zehar eta gaur dugu giroarekin, eta horrek, eragina izango du ziklisten gorputzaldian, eta hor ikusten ari gara pelotoi nagusia, Red Bullekoak ikusten ditugu buruan, ikusiko dugu zer egiten duten. Atzo, zer esan handia eman zuelako Red Bullen estrategiak. Aurrean Lipovic Seixasekin zikoan, atzean Romo Rogliczekin, eta biak tirak ibili ziren. Eta horrek zer esan handia eta polemika sortu duen baten sarean. Atzo, zuzenean, irudia ikusi genituenean, nire logika azaldu nuen, nire ustez logikuna izango zitekeen, Lipovicek Seixasi hasiera batean ez laguntzea, Roglicek eta Romok bat egiteko, eta laukote ark uste dut pelotoiarekiko diferentzia handiagoa lortzezakela, eta hala, erdietxe izaketela gero Pello Olaberriak gurekin aipatu zuen, alegia, bigarren eta hirugarren postuak finkatzea Rogliczekin eta Lipoviczekin. Beste apustu bat egin zuten, Lipovicen bigarren postua finkatu dute, Roglicek etzen aukera hori izan, une beroan hartu behar izaten diren zalantzak dira, batzuetan asmatu egiten da, beste batzuetan gutxiago, beraiek guk ez daukagun informazio hori izaten dute, baina nik uste dut atzo lasterketa eta zuzenen aipatu genuen, zalantza askorekin aipatu ere bai, ez baita oso garbi eukitzen batzuetan zer izaten den komenigarriena, baina Pol Seixase berak adierazi zuen, eta hori informazio gisa esan behar da, berak ez zuela espero Lipovicek erreleboak ematea, hain justu ere geuk lehen eta atzo aipautako arrazoi horrengatik. Roglic atzean eukita, pentsatu zuela Lipovicekaren alde ere egingo zuela, haren zain geldituko zela eta gero hasiko zirela erreleboetan, baina bere onerako erreleboak eman zizkiola eta biztan da ez dela zer. Horri ikusi dugu orain, behin-behineko sailkapena, eta horregatik ari da, pelotoi buruan Red Bull, behin-behinean Tobias Jalan Johannesen hirugarren tokian sartu delako, eta horre ere izan beharkuleke batean Kofidi izan laguntza. Bai, arriskutsua da, Tobias Jalan Johannesen aurreko egunetan ere ikusi dugu nolako maila duen txirrindulari horrek, lehen urtean Turrean ere 6. postuen sailkatu zen, horrek segurezki errekuperazioarekin ez du beste batzuek izan dezaketen arazorik izango, ja nahiko ondo zailtako gizona da, etorkizuneko Turra irabazi zuen, eta egia da txirrindularitzara bera ere berandu ailegatu zela, aldez aurretik mendibizikletan, eta iraupen eskian, beste Norvegia askok bezalaxe hartan zaildu zen, baina azken urte hauetan urrats sendoak eman ditu, beraz uste dut esfortzuak ondo errekuperatuko zituela, igotzaile ona da, motibatuta dago, taldekideen babesa badu eta gainera haiek ari dira orain bultzaka hemen tartean doan taldetxo honetatik, eta uste dut Tobias Jalan Johannesen hobe dutela motzean lotzea, bestela lehen 3 minutuko aldea zen orain 4 minuturaino ere igo da, beraz 3 minutuko zulua dago talde hau eta pelotoaren artean,
eta atzean ere ikusi da Paul Seixasen taldea behintzat, aparteko presarik ez duela, berarentzat ez delako Tobias Jalan Johannesen inolako kontrario, eta beste talde batzuek hartu beharko dute ardura, baldin eta salkapen nagusian orain arte ondo merezta duten postueri eutsi nahi baldin badiote. Elgoi Barrera iristen ari da lasterketa burua behin azkarateko jeitsiera amaituta, guk orain etenalditxo bat egingo dugu, baina aurretik lehiaketaren galdera luzatuko dizuegu. 2004an itzulialea Bergaran hasi zen, lehen etapa Bergaran hasita amaitu zen, eta nork irabazi zuen etapa hura 2004an Alejandro Valordek, Samuel Sánchezek edo Purito Rodríguezek. Guk orain etenalditxo bat egingo dugu eta berehala izango gara zuekin. Hor dira, lasterketa buruan, boskotea bat eginda, Marc Soule, Juanpe López, Ben Hilly, Eskil Mose eta Peter Osenberg Hansen. Losua izango dute, berriz ere urrengo mendatea, Gorla. Eta horari dira, Elgoibarre zeharkatzen, Elgoibarko herripatxoa. Itzuli berbera egin beharko dute orain. Hemendik Ibarralderako bidean gero ezkerretara Plentzialdera hartu, handik Bergarara, Bergaratik berriro Elosu igo, Elosu jaitsi, eta Azkoititik barrena berriro Azkarate, eta gero ja azkeneko egoera, asentzio izango da berriro, baina Angioz-Artik eta ura mendate luzeagoa da, 7 kilometro pasatxo. Ez da gogorregia, bataz besteko penditza neurtu ezkero bosta erdira ez da legatzen, baina gaur eguna gogorra doa, abieduraz, temperaturaz, eguraldi umel honekin normalean gorputzak ez dira hain fresko eta harin izaten, eta hori guztia somatuko dute azken eguna izatearekin batera. Badira bestelako adibideak ere, eta uste dut adibide ona izan daitekela Fernando Barceló, Caja taldeko txirrindula aipatzeko. Berak alergia ditu, alergiekin asko sofritzen du, eta aurreko egunetan baino asko hobeto dabil gaur. Gaur airea garbiago, eta berak arnaz sartzeko eta aparteko arazorik ez, eta gaur iesaldian sartuta doa, Tobias Jalan Johannesen talde horretan Fernando Barceló Aragoarra. Aurreko egunetan ez du horrelako gorputzaldirik topatu. Ikusi dugu, pelotoi buruan, Red Bull lanean, eta hor ditugu prest, Patxi Vila zuzendariaren hitzak. Good job there, Luke. Now here, just sit on the wheel of Decathlon. Go a couple of positions behind.
Hortze entzun ditugu Patxi Bilaren hitzak. Ia, momentu honetan Tobias Jalan Johannesenek podiumetik kanpo utzi du. Roglic behin-behinean Johannesen oso erregular dabil azken egunetan. Basaurin 5. amaitu zuen, Galdakon 2. Aranburuk irabazi zuen egunean, eta atzo 7. sailkatu zen, Ibarren, beraz regulartasun bat erakusten ari da norvegiarra. Maila oso oneko txirrendulari da, Tobias Jalan Johannesen. Ez du garaipen handirik eta bar, baina oso gizon erregularra, Turrean, lehen urtean, podiumaren lehia mesten aritu zen gizonetako bat izan zen, Kevin Bokelan eta Oscar Nonley eta Felix Golekin batera lehia horretan, azkenean 6. postuan sailkatu zen, eta Turrean 6. postuan sailkatzen den txirrendulari batek, astebeteko itzulietan, ez du kasu guztietan garaipenik lortuko, baina podiumaren lehian ibiltzeko moduko maila badauka, eta gaur gainera ikusi da, bai berak eta bere taldeak zer esanik ez beste inor baino hobeto asmatu duela, talde ia osoa sartu du iesaldian, Tobias Jalan Johannesentzat berak batere erreleborik eman gabe, aurpegi ematen batere nekatu gabe, hor abantaila handia ari da lortzen eta gero segurazki elosuan gora bere izango da ja erritmoa jartzen ahaleginduko dena, talde hau bakandu eta bere indar paretsuan daudenekin batera aurrera egiteko ahalegin egingo du, baina gaur Uno Isa talde egiten ari dena estrategikoki, bere liderra eta taldekideak horrelako kopuru oparoan sartuta uste dut benetan txalogarria dela. Iban Red Bullek elusongora zerbait egin beharko luke, kontu da izan da Roglic podiumetik kanpo geratuko litzatekeela abantaila hauekin, Lipovic hirugarrena izango zitekeen, eta hor da, 4. tokian, behin-behinean, Arrieta, beraz, apur bat ezutu beharko luke elosun Ez dela, beste aukerik izango, ez da, orduan, nik uste dut garri nintxauten ari dela Pirisfikanaka, baina nik uste dut laster, hasi beharko direla hor kontrola jartzen, bestela, ezin dueleka hainbeste denpora gutxi. Zene ikusten dugu gaurko etapa oso igora eta jaitxirak eta denpora guztian gora eta bera dira, eta gero difentsa horrik kentzeko ez da erreza izango, ez da. Azkenean hor dakate bi korredor, Roglic eta Lipovic, eta zin uste dut, bidatik bat, zerbait beharko duela, ez da, azkenean, horra zidu ezkero, postua, bigarren dirron postua, larri daukat. Eta garrera oso peita guztan digara. Bai. Gaur abiatu horretik ere, Alfonso aipatu dugu, atzakoarekin alderatuta, talde estrategietarako askozera proposagoa dela. Eta proposagoa izate horren arrazoia orain ikusten ari gara. Hemen mentateak gogorragoak eta bata bestearen atzetik oso jarraian baleude, segurazki Uno Isak ezingo luke ordekan egiten ari den lan hauekin. Batetik, txirrendulari horiek denek ere igoretan ez dutelako lan egiteko moduko maila, eta kilometro gutxiago eginezkero nekea jota atzera geldituko liratekelako. Uste dut horregatik, estrategiarako atzeko etapa baina proposagoa dela, izan ere orain hemen ikusten ari garen 10, 15, 20 kilometroko zelaigune hauetan, talde batek, hain indartxo egon gabe ere, elkarren erreleboekin eta txandamatekin eta lan oso txukuna egin dezake, eta Uno Isa da horren adibidea. Lan bikaina egiten ari da Uno Isa, benetan etekin ateratzen ari zaio egunari, eta estrategikoki aparta izan da mugimentua, eta hor apurka bada ere, lasterketa burura gerturatzen ari dira hauek, irudian dituzuen zibiz hauek, atzeko multzo hau, eta benetan txalotzekoa da Uno Isaren jarrera. Gero esango nuke, eguraldi umel, hotz honekin iparraldeko txirrendulariak normalean hobeto moldatzen direla. Gaur egun ezin da hitz egin garai batean bezala iparraldekoak, hegoaldekoak, ekialde edo mendebaldekoak. Azken batean, txirrendulari gehientsuenak entrenatzeko baldintzarik egokiak dauden lekuetara eta gunetara joaten direlako. Bereziki Espainia hegoaldera, Italia hegoaldera eta eguzkia eta temperatura atsegina dagoen lekuetara. Beraz, gehientsuenek ere antzeko temperatura eta baldintzetan entrenatzen dute. Baina uste dut, norbanakoaren berezkoare hor dagoela. Esan nahi dut, Danimarka edo Norvegian jaiotako txirrendulariek edo gazteek, umetatik gerora leku aldatzen baldin badute ere, umetatik horrelako eguraldiarekin ibiltzen ohituago daude, etzaile hain desatsegina egiten, beraientzat naturalagoa da
temperatura hotzetan eta eguraldi txarrarekin ibiltzea, eta Mas Pedersen izan daiteke horren adibide garbietako bat, eguraldi benetan petralarekin izugarrizko maila ematen duen gizona da, eta ikuspegi horretatik uste dut psikologikoki ere, Unoixa taldeko txirrendulariek gutxiago sufritu dutela gaur eguraldi itxusi hau, beste batzuek baino, eta horre berak ere, adore gehiago eman die, egiten ari direna egin ahal izateko. Grina erakusten ari dira. Etxan nahi dira, horrekoak ere ondo duazte, 30 segundo, atxetik toperaz duazte, eta defenantza bajizten, eta pelotoia ere lau minuto, eta ez dute hortik ez dute bajatzen, ez da hori dut, hauek lanun egiten nahi dira. Eta momentu honetan, Igor Arrietak ere, minutura dauka, podiuma, 3. toki hori, Lipovicek daukan momentu honetan behin toki hori. Beraz, egoera aldatuko da. Aldatuko da, bai. Aurreko egunetan ikusi dugu, pelotoia 4 minututa joan denean, gero iesaldiaren gana kasu batzuetan harrapatu, beste batzuetan gainera etorri zaie, eta nik uste dut pelotoiak oraindik azken hitza ez duela esan. Segurazki, azkarate pasa eta gero, egoera zein den aztertu eta Asentzioko azken igoera bitartean hor kilometro askotako lana dago ordekan, eta aurrean, orain egiten ari direnen lan horren zamarean zemango dute. Orain aurrean lanean ari diren gizonetako batzuk, Elosuan edo Azkaraten atzean gelditu beharko dute derrigorrean. Unoixak ez duen beharsteko oparotasunik izango lanerako, beraz, egoera zerbait behintzat denboran aldatu adatuko. Bismak ere dira, zora luzera bidean, emana ditu hor Armirel. Tobias Jalan Johannessenen taldea. Zora luzera bidean da lasterketa. Zora luzeko aldapa, hemen Osenberg ikusten dugu sufritzen. Aldapa horotan komeriak erakusten arita. Egia da, Oxenberg bere izan dela Juanpe Lopezekin Elosua lenda biziko zigo utenean bat egin duena, gero jetxieran trebezia ona erakutsi du, baina orain igoera guztietan gurpiletik ere gelditu egiten da, eta horrek ustatut gabezia edo aulezia biztaratzen duela. Eta 2 kilometroko aldapago ikarria dau. Muñotxo bat da, eta hor Muñotxoaren amaira ikusi duelari segurazki bere burua zertxobait bihurritu eta sprintiki hori jota berriro sartuko da, baina hemen ezinen dabilena, alegia urtikietan komirietan izaten dena urra hundietan ito egiten da, eta uste dut hori gerta dakiokela Elosuan gora abiatzen direnean. Esan, Ineos itxura aldatuta dabil, aurten 15 garaipen daramatza, bigarren talde garailena da, eta ematen du Braceford iritsi denetik beste ikutu bat eman diola. Esan daiteke taldean, baino aldaketa gehiago izan dituztela zuzendaritzan, eta hori izan daiteke eragilea. You have now around 35 seconds. UNOX is riding strong in the group behind, in the chasing group, but you are gaining time on the climbs on them. So let's see if we can stay away until the bottom in Vergara, and then the gap is going to be bigger, and probably Johannessen is going to try to come across you boys. Very good. Bai, diferentziari ondo usten ari eta alako iragarpen bat egin du Juan Magaratek, pentsatzen dutela, diferentzioni eusten dioten Bergarara joan bitartean, eta Bergara jailtzen denean bera pentsatzen duela, Tobias Jalan Johannessen saiatuko dela aurrekoekin bat egiten, baina orain arte egiten ari diren lana zoragarria dela, Hiliri bideratuta hariko zen noski, eta diferentzia horri eusten dioten, Elosuan gora Jalan Johannessen atzetik etorriko balitzere, Hili lasterketa buruan harrapatzeko. Kerfarma, esan dugu, Ibon Ruiz itzuli bikaina egiten ari dela Gasteizarra. Honen pare ikusi genuen atzo. Eta bere mailaren berri eman zuen Arabarrak. Kerfarma datorren urtean, besle moduan alde ingo du Kerfarmak. Eta orain hortxe dabil, Juan Joroz lanean babesle berri baten bila, eta ikusiko dugu sorterik baduen, eta beste babesleen bat aurkitzen duen. Ez dago ezer ofizialik oraingoz, iragarpenak itxura batean, eta zabaldu diren zurrumurru dioten ez behintzat, itxaropen
baikorra dituzte. Omen dago oinarriren bat taldea jarraitzeko segurtasuna izateko. Eite pro examen. Flandriarra. Atzo. Bide egiten. Bai. Pelotoia pasatzen ari da ezkerretik. Lantxiko aldapan. Atzo, hor izan zen, Jon Izagirreren taldetxoan, Eide Brooks, hor da nagusian, horrezko postuetan, 7. da, Eide Brooks. Eta 6 kilometro barru, hasiko da, Erosoako igoera, Gorrarako igoera, aipatu dugu, Gorrako igoeran, hainbatek profesional izandako hain askok irabazi dutela hemen, eta azkeneko garailea, aurtengo garailea, Aimarta Deo Nafarra izan da. Eta aurreko aurre dozienak, bideak egiten dira, mailako gorde handia dira, eta horre, bueno, momentuz defensori mantentzen, eta bueno, uste dugu, Soler, bai oso berda besteak gorde mailatiko direla, eta horretan uste nahi dira diferentzia garren asko falta da, baina, bueno, momentuz garren handia joan bezala, joan bezala azte bai. Esan dugu, maila handiko iesaldia dela, Marc Solerrek parriniza bat irabazita dauka, bueltan 4 etapa, Benjilik Turrian etapa, Itzuilan ere, Eskilmosek Amstel bat irabazita dauka, Suitzako Turra, Juan P. Lópezek Alpetako Turra irabazita dauka, Giroan 10 egunez maila rosa jantzita izan genuen, beraz, maila handikoak dira, eta benetan horrek erakusten du, egiten ari diren etapa, hemen bien bitartean, atzeko taldea. Bai, hemen diglosura bitartean dana guruz dijoa, eta bueno, ez da errepi, ez da erosoa bendek egatzen dena, dena gantxa guruz dijoa, eta azkenan ilusura eltsorako orduan, nago gorra egiten da esati hau, beti joaten da guruz goruz, eta ikusten da, ez lako ritmo, ez lako mina noten duen, eta huila, ez lako, bueno, usate gaurko guneak mina zoi duela, zanketan, eta namariko dutela, ez da, azkenean, pasatu direla, egun hau estan giro udako giroakin, eta sartu gara berriro, neguko girora, ez duan, ikusiko dugu, ze matxak hartu duten. Eta hor, lideraren multzua, pelotoia, hor, 4 minutuaren langan doa, beti 4 minutuko atzerapenarekin, ez gora eta ez bera. Nik uste hori dala muga, ez, 4 minuto hor dijo, hasta 4 dala muga, ez hor kontrolpean, horreki daukatela, eta 4 minuto nik uste kontrolpea daukatela. Gai hau izango zen ja arriskutxoa, baina nik uste langa hori, 4 minutoko langa hori, ondik garren daukatela zerbatzen kontrolta, ez da. Horentxe bertan, Tobias Jalan Johannesen izango litzateke salkapenen 2 minutu eta 13 segundura. Igor Arri eta 4. posturen igoko litzateke Ritxitero 6. eta kaltetuenak Lipovitz eta Roglic izango lirateke. Behin-behingo egoera da, oraindik asko aldatuko da, 77 kilometro falta dira. Baina Seixasek ez dauka zertan kezkaturik. Azken batean, txirrendulari bat Tobias Jalan Johannesen edo Lipovitz 2 minututik gorako aldearekin eukitzea berarentzat tarte handia da, malgutasun handia dauka, taldea fresko dauka gainera, gaur fresko esan nahi dugu ez eguraldiatik, lanik egin ez dutelako baizik, azken batean aurrena iesaldian sartu nahirik ibili diren txirrendulariek egin dute pelotoi buruan lana, erasoari lotuz eta erantziz, eta gero bai Red Bullek eta beste batzuek hartu dute atzen erantzunkizuna, Decathlongoak orain arte, pelotoi barruan alduten neurrian indarrak gordetzen ari dira, behintzat gero zer nahi gerta ere. Euralde ipatu duzu, Xavier, eta Tiberi hero egin da, Alfonso. Bai, hemen da, Tiberi izterraldean apurta dauka urkulotea. Honek ere ez du maila honean aritzerik izan, Antonio Tiberik, UAEn ondo aritu zen UAEko Turrean, horazken unean Del Torok garailearen maiota kendu zion, orduoko hartan. Maila honean aritu zen Tiberi, Antonio Tiberi.
Eta eguraldia ipatu duzula, Xavier, bihar, monumentu handia du gau, Paris-Roubaix. Ia, nolako eguraldia egiten dien ziklistei? Han ere asko baldintzatuko du eguraldia erabatekoak edo bestelakoak izan. Han zorua bustia baldin badago, teknikak areta garrantzia handiagoa izango du. Arbide gainean bizikletan ura bustia dagoenean joatea ez pentsa batera erraza denik, komeriak areagotu egiten dira, behar bada arazoak zulatuak eta horrelako matxurak ere ugaritu egin daitezke, lokatza piletu ezkero aldagailuetan eta bar beti arrisku handiago izango da, baina lehorrean zein bustian Paris-Roubaix beti izango da Paris-Roubaix. Beti izango da lasterketa handia. Gogoratu, bihar zuzenean eskainiko dizuegula, ETV baten, lehenik, 20 iruetara streamingez, eta iruetatik aurrera, ETV baten. Gero eta gertuago, Tobias Jalan Johannesenen taldetxoa, lasterketa burutik, asko gerturatu dira, lan itzela egiten ari dira aurrean, baina apurka emeki den arren, ala, benetan. Gurpilean joateko ere ez du bat ere balio. Euskal Herriko itzuli hau da. Horrekan, Iban, justo ematen du gurpilean sartzea, baina horrelakoetan gurpilean sartuta ere aurreko txirrendulariak bere atzeko gurpilarekin zipristinak botatzen ditu, eta zorua ere beti ez da garbi egoten, beraz urarekin batera hor egoten diren arretxintxar txikiak eta zikina atzera botatzea, eta askotan ahoko zuloraino alegatzen dira zipristinioiek, benetan desatxegina da, nazkagarria ez esateagatik horrelako eguraldiarekin. Eta hotxe, ikusten dugu solere guante luzeekin, txubaskeroekin dara jarrita, eta hori, esan dela, estormo bat, ez da, budako giroa, eta repente auria eta hotxa, repentean hori korbutxan abaitzen du, ez da. Euskal Herriko itzuli bat euri gabe, ez da Euskal Herriko itzulia. Nik urtero korruptzen nuenean beti, egun bat egizien lehikin eguzkitakoa, baina bestela ia beti batzen dute euria eta auria bai. Hola zen bai. Aurra lasterketa, aurra arte, ona joan daba. Oso ona, berotik gehiago asko. izan du. Eta begira orain bapatean Bergaran. aldaketa. Aldaketa hoitara ere, gorputza egokitu egin behar izaten da, eta guztiek ez dute berdin erantzuten. Alde batetik lehen beroak direlako, eta orain bestetik temperatura aldaketekin hotza. Bai, Alfonso. Bai, aurrera inigo. Bai, hementxe gaude Jorge Azantzarekin. Jorge, arratsaldeon, azen olako eguraldia duten gaur ziklistek? Bai, guztiz aldatu da eguraldia eta bakizu. Okertzen dira gauzak eta gaur ez da ateratzen ari momentu daukagun eguniko berena. Bueno, iesaldia ez duzu harrapatu, baina hemen multo nagusian 3 ziklista dituzue. Txomin Juaristi, Niko Lustiza eta Gari Ugarte. Aipatzekoa ez, azken bi hauek. Bai, oso maila altua ematen ari dira, lasterketa politak egiten ari dira. Pena Jonathan eta Bizkarra hemen ez izatea, baina bueno, hala izaten dira egun hauek eta horrela egin behar da ere. Gotzon ez da irten, zer du Gotzonek? Ez dauka zer larriri, baina zen ondo aurkitzen atzo arratsaldetik eta pastean, eta hobe hurrengo lasterketetan pentsatzea. Ja, eskerrik asko. Ez du sartu, horrezkaririk hor iesaldian Euskaltel Euskadik, baina, bueno, ekitaldi polita egin du. Euskaltel Euskadik, Txomin Juaristi, Mikel Bizkarra, denak nabarmendu dira, Iker Mintegi bera, iesaldietan. Eginkizun zailak ere ondo bete dituzte. Iesaldi batez harrapatu, peloto ditirak hasi, gero Jonathan Lastrak eta Mikel Bizkarrak aurrera egin, eta iesaldiarekin bat egitea, eta egun ura oso zaila izan zen beraientzat, eta uste dutean lan bikaina egin zutela. Begira nola eskuak eta astintzen dituen horrek hotza duela esan nahi du, Ez soilik egurak entzeko baizik eta normalean eskuari kolpe hori ematen zaionean da hotza sofritzen ari delako. Paris-Roubaix ze eguraldi izan dezaketen lehen aipatu dugu, Alfonso, oraingoz eta Rubetik bertatik bideri dizkigute irudiak, ateri dago, eta halako eguzki printz batzuk ere ageri dira, beraz, alderdi horretatik seguraski, zorte izango dute, batzuk bestelakorik igual eskatuko dute, baina eguraldi ona oraingoz konpini inguruan. Ia eusten dion, eta hemen gorla igotzen hasi dira, gorla arabidean,
Hor da, Tobias Jaran Johannesen taldea burura iritsi gabe, baina gero eta gertuago. Aurrekoek ondo estutzen dute. Bere lan agindu hor, Unoixakoak. Bai, Unoixako guztiak behintzat ez dira lehen bezain indartsu biliko. Orain arte lan eskerga egin dute eta uste dut hori antzemango dutela. Egia da gerora ere, baina erosua gainditu eta bereziki azkarate eta azkeneko asentzio egu bitartean kilometro dezente daude hor, 20tik gora kilometro egin beharko dituzte ordekan, eta Tobias Jaran Johannesenentzat berarentzat ere gehitsu izan daitezke eta horregatik akaso saiatuko dira erosu ezain bizigotzen gero ordekan norbaiten laguntza ere izan dezan. Hor laguntza eskertuko du Unoixak, Armirelen laguntza aurrean berriz Eskielmosek apur bat estutu du. Eta, bueno, berehala ezinean ikusi dugu Oxenberg, Juanpe López ere hor ezinean, atzera begiratu du, Nani Markarrak. Eta hemen atzean, Bruno Armirel, ari da lanean, iazera azken egunean nabarmendu zen Frantziarra, gaur ere hor da. Aurten Fisman dabilen Frantziarra. Hor da Eskilmos, begira, estutu eta berehala izten ditu atzean ieskideak. Eskilmoseri zuzendariak esan dio, 30 segundura dator atzeko taldetxoa. Atzeko taldetxoan badakiten hor izan daiteke mehatxu, Tobias Jaran Johannesen, eta horren bestez berak erabaki du aurrera egitea. Hor boskote horretan denak ez daude indarrez berdin, eta lehendabiziko igoeran bezalaxe, 3 indartsuenak nabarmentzea nahi du, elkarren arteko konponbidea ere hobea izan dadin, eta batez ere atzekoekiko diferentzia handitu dezaten. 30 segundu tarte txikia da, helmugera 62 kilometro direla, eta horregatik unero atzera begira, erreferentzia bila, baina Eskilmosek aurrera egiteko erabakia hartu du. Eta oraintxe bertan, dauden diferentziak kontutan hartuta, Roglic'i aurre hartuko lioke sailkapen nagusian, Richie Telo berak ere. Beraz, Red Bullek gero azken kilometroetan, uste dut atzeko sagarrondoa, astindu beharko duela, etapa aurretik zituzten postuak berreskuratu nahi bali maituzte. Hor ikusten ari gara, Soler gurpilan sartu nahian, eta harritzekoa, Juanpe López bezalako igotzaile bat, horra hasi bezain laster, atzean geratzea, aldapa gora. Haulago dauden seinale argi eta garbi. Aldapak bere izten ditu, errespetu esan da lastoa eta garia, aldapak hartzen du bakoitza bere lekuan, aldapa da norberaren indarren neurgailu zehatza, eta horrek ikusi da Oxenberg eta Juanpe López ez daudela lasterketa buruan irauteko moduan. Aldeak ere berriz gora egin du, bigarren taldearekiko. Pilotoian berriz, kontrolpean daramate momentuz. 4 minutuko atzenapena du pelotoi nagusiak. Gari Uartek arazaren dago zuen. Solerren erasoa. Urrutitik jozalea da. Ez dakit ba, Solerrek ere Alfonso ez ote duen hobe Gilirekin eta Eskilmoserekin orain arte bezala ondo konpontzea 61 kilometroren faltan. Batetik horre erasoa jo eta pentsa helmugarako ze distantzia eta ze zailtasun falta zaion. Bestalde, erasoka hasten baldin badira, euren arteko hartu eman edo harreman ona zapuztu egingo dute. Eta uste dut, modu horretan jokatzea, nire aburuz behintzat, etxekalte aritzea dela, hainbeste distantzia falta denean, eta atzekoak hain gertu daudenean. Hau, elosu gainean amaituko balitz, edo azkoitin etapa amaituko balitz, guztiz logikoa izango litzateke. Ezinbesteko ere bai, baina helmugarako 60 kilometroren faltan, alde handirik ezin dute lortu, 3 dira, eta elkarren arteko indar metaketak ere, aparteko fruiturik eman ezpadie, ez zait iruditzen bakarkako lanak asko hobea emango dien. Eta gero gainera, azentzura iritsi aurretik, ordekako lana dagoetela kontutan izan da. Horrela, urrutira ez dira iritsiko, Iban? Orain horrela azten badira. Zentxu edo ze igual ez diren artean ez diren konpondu eta bueno, nik uste dute
Hori dela, azkenean irun arteaz jala konpontu horregoka, eta azkenean esan du, bautza bere kabuz edo bere gerra egiten bidela, baina horrela da, ez dauka zentzuriz, ez gantigarren etapa falta da, eta etapa eta horrezkara kilometro asko, eta bakarri joteko atxetik datozen pelotoian edo bigarren fugan hortan, diferentziak ez dira hundiak, eta barrako lanean ez da izan barreza aldea hori mantentzea, ez da batera joatea, baina ez dakit ze txukin edo ze arrazioekin, baina ikusi beti zulo horrek olako gauzak askotan egiten dituela, eta ez dakit azkenean ikusi bernaenan komentzen diren, baina beraientzako hobi izango zen artean harremana ona egitea. Eta Iban, horrelakoetan, zer pasatzen da burti, zer esaten di batako besteari? Nik uste dut hori hartu dela, igual erlebo bat ez duela eman edo bestea, eta gero aldapagorazo eraso bajo duela, eta ez dakit, azkenean jikin azkenean hau tipo gorra da, eta horre du, baina bakarkan egite, Azkenean zehatzean geratu da, Gili saiatu da, baina aurkari zaila. Hirurak itxutu dira erasoka, eta 60 kilometro falta zaizki oraindik. Martxa ederra daukate, elkarrekin egin behar badituzte. Ze Gili bera ere ikusten da, zeharka begira, firagaiz dabilela, ez borondatez eta bakoitza bere onena erakutsiz, baizik eta elkarrera bat aurkari hartuta, eta uste dut oraindi behintzat, eurek arrakasta ziurtatu nahi baldin badute, elkarren arteko akordio onarekin egin beharko luketela da. Eskirmo zehatzen utzi dute, orain Zule eta Gili bidea egiten ari dira, Gili ere, urrutitik jozalea da. Bi hauek potentia dira eta ikusi gana tontoka, baina erosoka, baina aldea handitu dutela. Bai, handitzen ari da. Eta guzti zaila, nik uste berain bilartean, orain ondo konpontuko direla, ez dakit arazoa bestea izan den, baina nik usten dugu bilartean konpontzari dira eta korredore, zen nahi da berriko, Hor ari da, sartu guran, Eskirmose, oso irregularra den ziklista. Ondo konpondu besterik ez, oraindik behintzat. Eta celebrea edo kaltegarria iruditzen zait, beraien interesetarako modu horretan jokatzen aritzen. Zebein elosu pasata askarategi beharko dute berriro, baina askaratetik azentzura bidean bordeka luzea daukate oraindik. Bai, atzeko taldeak harrapatuko du Movistarreko ziklista, Juanpe López, eta hirukoteak aldea handitu du. Egindako mugimenduek hori bideratu dute, eta atzan ezin dute, tarte hori jan. Eta hemen Decathlon, baina oso lasai, garapen luzea jarrita, 4 minutu eta 17 segundoko atzerapena dute. 2 minutu ingurura gerturatu da Tobias Jalan Johannesen, baina oraindik 3 kilometro falta dira. Oraindik ia talde osoa dauka Paul Seixasek horri inguruan, eta ikusten da elkarren artean eta hizketan, eta horrez dagoela inolako auleziarik. Leo Bizio bera indatxu dago, Prodon ere bai, iesaldian Ritxitelo sartuta dukate gerora ere zer gertatuta, ez da unemitet, eta uste dute Decathlon taldeak izan duela aste honetan azterketa serio xamarra. Ez da lidertzak defendatzen ohituta dagoen taldea, baina aste honetan horretan ere nortasuna erakutsi du talde frantziar. Eta berriz ere Movistar erasoan Javier Romo erasoan atzo zori gaiztoko eroria izan zuen izuan nahi gabe eragarri erakutsi zuen. Zale batek ikutu nahi gabe eta Lipovitzen gurpila ikutu guraizerena egin eta lurrera hankaz gora joan zen Romo. Eta benetan gurputzaldi honean da Javier Romo. Eta atzo bezala gaur ere erakutsi egin nahi du. Eta uste dut bidezkoa dela. Ez da erraza izaten gorputzaldi egoki harrapatzea, entrenamentuak eta altuerako konzentrazioak eta bestelako prestaketa guztiak horretara bideratzen diren arren batzuetan gorputzak ez du beti norberak nahi izaten duen neurrian eta unean erantzuten, baina Romo atzo gorputzaldi bikaina erakutsi zuen eta atzoko konfiantzarekin gaur ere nabarmendu egin nahi du eta nabarmentzeko moduko zailtasunak ditu elosuak inork eraso egin eta aurrera egiteko. Bai, Romo hankarren, irunterrira, 22 segundora, así que ondo da, bai. Triatlonitik errepidera jauzi egin zuen ziklista
Bentxe Romo. Metro batzuk hartuta. Baina pelotoetik inori ies egiten uztea ja zailago izango da. Iesaldi aurrean bai eginda dago, pelotoia atzerapen handia du, baina pelotoian pentsatzen dut, hemendik aurrera izango diren mugimenduak gertuagotik zaindu nahiko dituztela. Kontua da nahi izatea, gero hemen elosuan gora eta almena behar da, baina ikusten dugu pelotoia Movistar taldeko gizonaren gana gerturatzen ari dela, ez diote ameto eman nahi bere ahaleginari. Bere garaian mungian bizi izan zen mutila, Javier Romo. Astanan aritu zen garaian. Hemen berriz atzeko taldea. Konfidiz bat Jon mugitu da, bai. Eta Lipovic ere bai, hemen sailkapen nagusiko gizonen mugimenduak hasi dira. Erne, pelotoien ere gauzak interesgarri jartzen ari dira. Javier Romoren mugimenduak beste batzuk ere ernarazi egin ditu eta Akulua bakarren batek sartu duenez, Lipovic, Jon Izagirre, Paul Seixas bere hor da. Mugimendu oso interesgarriak elosuan gora, helmugarako 58 kilometroren faltan. Podium maiokoan horrari dira mugimenduak. Bereizi dira gainera, 10 bat txirrendulari, Berehala bereizi dira, indartsuenak hor daude. Elosuan gora, zalaparta piztu da. Podium maiago dago jokoan. Red Bullekoek sagarrondua astindu dute. Eta beraien atzetik atera da bai Jon Izagirre. Aurrea. Aurretik doan taldea da. Hemen lehen esan dauka, uste dut Uno Ixa taldeak zur jokatu nahi duela. Gero ordekan ere, Tobias Jalan Johannesseni laguntzeko gutxienez taldekide pare bat izan ditzan. Uste dut hori dela erabakia. Lipovic liderra bera, eta Jon Izagirre. Bika inbeste baino horremaiztegiarra. Eite Broez atzera xeago, baina Roglic horreztuko ikusten lehen dabiziko postu hobetan hiru gizon bereizten ari dira Lipovic, Paul Seixas eta Jon Izagirre. Hirurakor, metro batzuk hartuta. Atzetik Eide Brooks, Boden. Horrezta Roglic, Roglic. Pello Bilbao sartzen ari da, Pello Bilbao da atzean datorren txirrendulari hura, oraintxe gurpila galdu nahi eziknik dabilen gizon hori. Education Firsten atzeko nahi da. Marba segundota galduta da. Atzean geratu da beraz, Roglic. Seixas bera buruan, sendo aurpegi emanaz, lotxari gabe, gabezierik ez duela ere gutxinairik, inork ikusi nahi baldin badu. Bokelan ere hor sartu da, kian nahi de Brooksen alboan. Jarraipen eman nahi dio Seixasek, baina ez zaio komeni hau Lipovitzi azken batean Roglic atzean gelditzen ari delako. Kevin Bokelan, Normandiarra. Eta uste dut Champusan dela berari erantzuten ari zaiona, bi frantziarrak. Eta Lipovitz hor atzetik gurpilera itxastea nahi du. Amabigarren postuan dago Bokelan, Champusan 8. postuan. Lipovitzen atzean Seixas eta lideraren ondoren dator Jon Izagirre, beste behin aparta. Hormaiztegikoaren jarduna, Azarre Bokelan. Erosun gora, Zuzidiak. Itxitu Lipovitzek zulua, baina Lipovitz mugitzen den orotan bi gizonek bakarrik erantzuten diote. Paul Seixasek eta Jon Izagirrek. Jon Izagirre oso gorputzaldi onarekin dabil gaur. Ez du etxin nahi, Kevin Bokelanek. Hor sartuta makur eginda Lipovitz beratzean. Lasai, ondo, hor Paul Seixas. 10 metroko zuloarekin atzetik Eite Bro estiraka. Flandriarra Movistar taldeko gizona. Pello Bilbao ere hor, sartu guran. Kilometro eta erdi falta zezkioren dilasterketa buruari elosu gainera bigarren ez alegatzeko. Gero gogoan izan jaitsi eta azkarret izango dute ordek. Hor jotzen ari da berriz ere Lipovic. Hor da Alemanerraren erasoa. Ondo eratzunten ari zaio Paul Seixas liderra. Ausardia ez zaio falta. Lipovitzi. Oldarkor jogatzen ari da, hor Bokelanek gurpila galdu du.
Bere atzean hor Jon Izagirre, Romo harrapatuko dute. Jon Izagirreren atzean, Astandako xampusan. Lan itzela egiten ari da Lipovic. Hemen aurreko taldea hor da Markel Beloki. Raúl García Pierna, Armireil. Hauxe da, Tobias Haaland Johannesen, salkapen nagusian oraingo diferentziak helmugan izango balitu aurrera egingo lukeen gizona. Turrean, iaz 6. postuan sailkatu zen, etorkizuneko turre irabazteko gizona da. Kilometro bat gainera iristeko, lasterketa buruarentzat, hor dira Gili, Mark Zule eta Eskiel Mose. Tartea dezente handitu dute, atzeko taldearekiko. Hauek arazoa berriro segurazki azkaratet jaitsi eta hurrengo mendatea bitartean izango dute. Ordekan atzekoek ere indarrak gehiago gustuko dituzte. Uste dut atzean morrontzan ari diren txirrendularien kalkulua hori dela. Igueran hainbeste ez estutu, gero unoixakoek zelaian ere lan egin dezaketen eta Tobias Haaland Johannesen aurrera gerturatu ezaten. Lipovic atzean tiraka. Oliarren taldea, Lipovic, Seixas, Romo, Kevin Bokelan xampusan eta Jon Izagirre. Horra atzetik dator Pello Bilbao. Hauekin batekin nahian, hor ardura orain liderrak hartu du. Seixas sendo, Seixas nortasunarekin, Seixas lasaitasun itxurarekin, ez du inoiz urduritasun keinurik egin, ez du ematen bat ere aztoratuta dagoenik, atzera begiratzen du, aurpegi eman behar duenen ematen du, erasoak berak lotzen ditu, eta pedalkolpeen ere ustez behintzat oso indartsuarekin gaur ere meretzi urteko frantziarra. Hemen oso ergatu leike, bingo igoitzkero, gero zer, nordiatuko du, liderra taldea beti gabe, taldeak gabe eta ez dakik garze gartuko den, baina arzo baso biltzeke. Bingora igon da eta nortira. Horian ja 3 minutu eta drogei ikusiko gabez gautzen. Hor liderrak berak baino lehenago galduko lukete beraien postua beste batzuk eta pentsatzen dut talde honetan segurazki gehientsuenek ere erreleboak emango lituzkela. Lipovitzi behintzat lan egitea komeni. Hor da Seixas, hor da liderra, begira, jotzen ari da liderra, hau da, Jaun Andreok, hau da, txapeldun izaera daukan, ziklista, helmugatik 56 kilometrora, txapeldun handien kixara, benetan, harrigarria Pol Seixas egiten ari dena. Bate daki ze bide abiatu duen, baina pentsa eta amez dezagun une batez, aurkariak atzean utzi eta aurrekoekin bat modu honetan egiten baldin badu, zer egin dezaken txirrindulari honek. Hori da, konfiantzarekin jokatzea, atzekoak ez dira aparte, baina txirrindulari honek jotzen duenean errimo aldatu bakarrik ez, errimoari eutxi egiten dio. Gora ezagun Arlexen ere antzeko zerbait egin zuela Seixasek. Gazte hauek hori dute urrutitik jozaleak dira, eta hemen gainean jadanik azerketa burua, Gili, Mark Zule eta Eskiel Mos. Hor pasadalen postuan Mark Zule. Orain jaitxira izango dute, tentuan dizartzeko jaitxiera. Elosuan, atera kontuak... Eta hemen, liderra. Mugimendu desente izan dela, baina 30 segundu bakarrik handizkiote lasterketa buruari ere. Lasterketa buruare uste dut oso lan onari dela egiten. Lan itzela egiten ari dira, maila handiko ziklistak dira. Esan dugu, hasiera-hasieratik maila handiko iesaldia zera. Baina Euskal Herriko itzuliko liderra egiten ari dena, benetan, txapela kentzekoa da. Eta hemen lehen Iban Maiok esan du, ea gero zer gerta daiteken, orain gerta daitekena da, Ritxitelo. Aurrean duenez, Ritxitelo honen zain gelditu daitekela eta Ritxitelo gerturatu dezakela Pol Seixas tartean doan talde horretara. Beraz, Decathlon taldearen estrategia Ritxitelo aurrean sartuta zoragarria izan da. Hori bai, oraindik diferentzia handia dauka jan beharra Pol Seixasek, lan eskerga dauka, baina aurrean behintzat badu taldekide bat laguntzarik beharko balu ere. Hau da nagusitasuna erabateko... Nagusitasuna erakusten ari da aurtengo itzulian Seixas.
minutu bateko alde ateratzen du orintxe bertan Roglicek gaur ez du egunik onena. Eta ez da lehengo aldia Roglicek horrelako guralerekin egun txarra izaten duena, Roglicek astebeteko itzulietan, azken egunean, behin baino gehiagotan ere utxe egin izan du, Paris-Niza bat galdu zuen behin. Hor da atzeko taldea, Johannessenen taldea. Erosutik pasatzen, minutu eta 34. Ikusiko dugu zenbatera pasatzen den. Bai, esan, Igo. Bai, eta Jon Izagirre eta Pello Bilbao elkarrekin dira. Lipovicen taldetxotik 10 segundora, baina nik uste dut sartu egingo direla. Berandu baino lehenago sartu egingo direla uste dut. Ia sartzerik baduten. Bitartean hor jarraitzen du bakarrik Seixasek. Erosoen gora jo du. Atzera begirari da etengabe. Orainik urrutik geratzen zaio bere taldekidea Ritxitelo. Zulo handia dauka, Uste dut horrelako mugimenduak hobe direla behar bada zulo hori tikixagoa denean. Minutu baterekin erresago konpondu daitezke 2 minutuko zuloa baldin badago. Ia 2 minutuko zuloa dago Ritxitelo doan taldea eta Pol Seixasen artean. Beraz ez dakiz erabakiko duten, akaso Ritxitelo berehala geldituko da zain. Baina uste dut Pol Seixasek bereziki ordekan, erreleboetan laguntzaren bat beharko lukeela, abiatu duen bide hau arrakastaz borobiltzeko. Bate baina gehiago esango ze premia duka hori egiteko? Ez zaukan nahi esan, ez zaukan. Uste dute hau bera egin zezakela geroxiago ere. Ez zaukan kezkarik, 2 minutuko zuloarekin Tobias Haaland Johannesen oraindik etzen bat ere kezka, baina uste dut beste askotan bezala, Alfonso, horrelako ausardiak eta horrelako jokabideak erreztasunak eragiten dituela. Nahieran dabilela Pol Seixas. Hau da ziklismo berria, gaur egungo ziklismoa. Eta honetarare egokitu egin beharko dugu. Garai bateko apurtu dute, garai batekoa ahaztu da. Horte duzue joduen unea. Ustekabean harrapatu ditu denak. Astendu ditu Elosuan gorako harritxintxarrak, hori da hori errimo aldaketa egin duena. Bizi-bizia, helmugarako 500 metroren faltan egin oiden errimo aldaketa egin du eta errimo aldatu bakarrik ez, erritmoari eutsi egin dio. Hori da giltzarria, mendate luzeetan aurkariak menderatzeko, errimo aldaketa horri eusterik ezpaldin badago berriro lehengo lekura itzultzeko arrisku handia zen, baina gizon honek ahalmena lagun, naia eta ahala uztartu egiten ditu. Helmugatik 56 kilometrera itxio du. Benetan, Iban Zuben sasoian pentsa ezina zen hori, Bai, pentsa ezina. Gure garaian mentzat, normalean beti azeneko igoeran edo erabiltzen zen lasterketa gehienak, eta ikusten dugu gaur egungo ziklismoan erasoak urrututik joten direla, eta gainera zibezioekin, ez da, ikusi dugu, zelako erasoa jo duen, eta zer joan den bakarrik, ez da. Nik uste dut hemen orain gerotzen den ibideekin logikoena esango zen bere taldekidea itxagotea, liderari, eta bien artean kamin hori, bide hori batera egitea, ez da, baina uste dut egin duena izan da erakustetik ikaragarria. Hatxi ere oso ondo jaisten da, Pol Seixas eta hauen gara uste dut ja gerturatzen ari dela, 3 minutu eta 11-ara, 4 minuturekin hasi dute Elosu, eta ja lasterketa burura 3 minutu eta 11-ara, gainera lasterketa burua talde honekiko diferentzia handitu egin du, horrek esan nahi du Pol Seixas areta gertuago dagoela, eta ez dakigu noiz, baina ez ginateke harrituko Ritxitelo aurki, Pol Seixasen zain ikustea, azkaratera bidean alik eta gehien gerturatzeko, edo azkaraten gutxienaz. Talde horretatik minutu eta 40 segundora doa Seixas. Eta lanak hartu ditu bai Seixasek, baina kate barik zabizenean, ez dago aldapaik, Ahalmena lagun eta bat katerik gabe dabilenean, eta batez ere horrelako maila duenean, okerreko bideak ere garaipenera zuzendu zaitzake. Mailaz kaskarrago dabiltzanak, dena ondo egindare askotan garaipena auzoan ikusi behar izaten dute, txirrendulari altsu hauek. Batzuetan oker jokatuta ere, gai dira, garaipen handiak
eta gogoangarriak eskuratzeko. Seisasen lana goraipatzen ari gara, Uno Ixerarena ere, baina buruan doazen hirurak sekulako eta pasarra egiten ari dira, hasieratik buruan, ondo eusten ari dira, eta momentuz ez dago aldade imintziorik. Honezkero, ez dakinik ze burutazio eramango duten, baina orain elkarrekin doazela ikusita, norbaitek esan beharko lieke edo pentsatu beharko lukete, zer demontre aritu gara elosuan gora elkarri erasoka. Aurrena Eskilmose, Urna Soler, baita Gili bera ere, zer demontre, zertarako ez, gero elkarrekin egin behar helmugar arteko bidea alde neurrian behintzat diferentziari eutxiko baldin bazaio, eta hor izan dute alako sestra eta egoskerkeria bat, eta han elkarrei erasok aritu dira. Ez dute kalte handirik ere izan, baina alperri zela, uste dut, nahiko garbi zegoela orduan ere. Kajar, bai. Hiru eta erdi daukate, kajariatea daukaten ditu korro daude, zera bat kilometro ja egin da, eta zuzen duzu mesuan, ez? Nik uste temporea ere galdu dela igora honetan, bota besteari erasoa jota, baina aldea handitu dute, eta minut erdiko aldea daukate, hauek bidea egin dezakete eta arrakasta izan dezakete hauek. Gaitasuna badute eta luzaroan konpontzen baldin badira, euren esku egon daiteke garaipena. Baina oraindik uste dut aldagaiez betetako etapa daukagula, eta neuk behintzat oraintxe bertan ez dut ausardiarik esateko garaipena non egon daiteken. Zeren, ja minutu eta erdira dago Pol Seixas talde honengatik, Pol Seixasek talde honekin bat egiten baldin badu, ez harritu sekulako balentria egiten baldin badu. Hor dira, erosoan bera, Seixas eta Kajarruaneko ziklizador bere gurpilera itxatxita. Arriskutu dago, itxiera. Benetan lanak hartu ditu bai liderrak. Txapeldun handien gizara irabazten nahi du Euskal Herriko itzuli hau. Ez da arriskatzen ari, diferentziari bere horretan eusten dio eta berak duen teknikarekin uste dut azkartxeago jaisteko moduan egon daitekela, baina nahikoa zur ari da jokatzen, asko etzangabe bihurgunetan, arrasto zuria zapaltzen duenean ere nahiko zuzen bezala darama bizikleta, ez arrisku gehiegirik hartzeko. Hau da burua. Jaitia eriskutua. Bai, zigizagatxo eta oso arriskutsu dago zurua. Baina bikain ari dira, hiru gizon hauek. Orainik, hemen taldek ez dute, hemen irabazterik izan. Itxiran Eskilmosek komeria gehiago ditu. Gehiago beldurtzen da edo teknika baldarxeagoa du. Asko ez, metro batzuk atzeratu egiten da bihurgune gaiztoetan. Ez da askotan txarra, erreferentzia, distantzia zuhur batera eramatea lagungarri izaten da haiek zer egiten duten eta bihurgunean nola hartzen duten norberare konturatzeko. Baina galgei ematen duenez gehiago sakatzen die bihurgunea isten denean. Baina bai zoru arriskutsua, kontu handiz ari dira jaisten eta zorionez. Eta Jon Izagirre eta Pello Lipovitzen taldean sartzear dira. Hor da, Jon Izagirre eta Pello Bilbao, Lipovitzen taldean sartu dira beraz. Roglic da falta dena. Hori da falta dena eta... Roglicek ez du eguna. Hor dauka jokoan, podiuma. Atzor arte bi gizon izan ditu Red Bullek. Bigarren eta hirugarren postuan. Atzo postuak aldatu egin ziren. Bigarren zena Roglic hirugarrenera pasatzen, hirugarren zena Pol Seixaseken helmugaratuta bigarren postuan finkatu zen. Eta Seixasek urtego dauka orain aurreko talde txoa, lehen minuta berrogira zeukan, orain 2 minutura. Hor ikusten da tentu sartzen ari dela jaitxiera. Azkoitira jetxi eta azkarateko bide horretan ze erabaki hartzen duen Decathlon taldeak. Talde honetxan da bere taldekide bat, Richitelo, aurten Provenzako turra irabazituen gizona,
ordekan baino askoz ere lan hobea egin lezake Estatu Batuarrak aldapa gora, txirrendulari oso arina da, 55 kilo baino ez da, eta ordekan platera handiari eta pinu txikia izugarrizko zanpaturik ez die emango, baina beti ere zerbaiten lagungarri izango da horretan ere, baina azkaratekora oso erritmo ona jar lezake eta hor auspo pixka bat hartzeko moduan izan daiteke Paul Seixas. Ikusiko dugu egoerak zertara egiten duen, baina lasterketa zoragarri dago, eskertu behar dugu txirrendulari hauek gaur ere erakusten ari diren adore eta kemena zen olako profesionaltasunez, etapa laburra izateak askotan hori izaten du lagun, txirrendulariek ez diotela beldurrik izaten ibilbidearen gogortasunari, ez direla kezka txakalaldiren bat sufritzeari eta horregatik ausardiaz eta eginal bete-betez ekiten diote etapari. Atzokoarekin alderatuta, luzeago izan zen atzoko etapa nagusia eta horrek erabat lotu egin zuen hasiera batean lasterketa. Azurkin gora, aipatu zuen, Pello Labrek hor lotuta joan zela lasterketa. Normalean ibilbidea zenbat eta luzeagoa eta gogorragoa zuhurtzia gehiago eskatzen du. Laburragoan ausardia erakustea errazago izaten da. Normalean. Galga utxako rentzuten dira. Beste txirrendulari bat harrapatu dute. Harrapatu du Paul Seixasek, bera baitua hor gidari. Azkoitian lasterketa burua. Azkaratera bidean aurki. Azkarate eta zentzio geratzen zaizkie. Zer egingo diote azkarateri. Eta gero asentzio Angiosartik ioko dute. Angiosartik el-Sesiago bada, 7 kilometroko igoera. Nuko bostera. Zur jokatzen. Zur jokatzen Paul Seixas, bai, ez zaio... Ez du asko ikatzen. Nik ala esango nuke bintzat, ez duela aparte garesku ikatzen. Ez dauka bat ere premiarik. Ez dauka bat ere premiarik. Tobias Haaland Johannesen kezka txiki izango balitzere arenganare gehiago gerturatu da. Oraindik 45 kilometro falta dira, taldekide bat badauka, bere itxura batean oso sendo dabil. Erlojuaren kontra ere ondo moldatzen da, beraz, Valentriaren bidea abiatu du. Ikusiko dugu ze amai eramaten dion, baina gaur ere nortasuna eta ausardia apartak oso gutxitan ikusten ditugun eta bereziki oso txirrendulari gutxiri, dozen erdi bat gizon ikusten zaien ausardia erakutsi du Paul Seixasek. Begira, temperaturak behera egin du, orain 10 graduko temperatura dute hotza, umela, eta hori igarriko dute bai, ziklistek, egarro ere etapa itzela ikusten ari gara, eta zoragarria doa itzulia, amaiera zoragarria emango dio, aurtengo ekitaldiari. Orain ondoko mutxane dira, arlogoka irurak eta melodiak ordenean edu direla eta horrelaxe konpondu beharko lukete. Oraindik 44 kilometroko lana dago, oraindik 2 mendate daude. Horre Azkarate eta Asentzio, helmugatik gertu. Azkaratetik Asentziora bidean orduno isiak kilometro balio dezake horre lan egiteko. Hor kilometro asko daude eta hor konponbide ona izatea. Nik uste dut gaur giltzarria Asentzion egon daitekela. Ordura arte iesaldiak lana beltz egin beharko du. Zintzo, borondatetxu eta zuhurkeriak beste baterako utzita. Gurpilari eman diezaiotela eta behin eurek arrakasta ziurtatzen baldin badute, has ditzatela handik aurrera euren martingala eta trikimailuak. Paul Seixas agurtzeko denborare bauka, hau dau. Pentsazek ezka daraman Paul Seixasek. Kaixo jaunak eginaz, kamarari. Alex Molenar duatzean, bestea Jose Manuel Díaz. Lasterketa hona ari egiten Alex Molenar. Bera lanean ari da. Honek erasoa jotzen duenean esaten du, helmuera bitartean erlojuaren kontrako saioa da. Bai. Inori ez dio relevorik eskatzen. Ez du atzera begiratzen. Eskatu, Pello Bilbauri, Igor Arrietari eta Jon Izagirreri Galdakako bidean.
hasiera batean atzo ere etzion eskatu Lipovitzi. Gero ongi etorria izan zen. Alemaniarrak eman zion laguntza, baina orain ere Diaz Gallegori eta Molenarri ezer esan gabe hor jarraitzen du berak burua makortu, hortzak estutu eta pedalak gogotik sakatuz lanean Paul Seixasek. Bigarren taldetxoak honezkero Olsenberg harrapatu du, iesaldean aritu den Inioseko Danimarkarra, tartetxonetan jan egin dio aldea bigarren talde honek lasterketa buruari, benetan uno isa ere. Egun oso ona burutzen ari da, oraindik ez du bere helburua lortu, aurrekoekin bat egitea, behinetan miresgarria da egiten ari den lana uno isa. Lehen esan dugun adibidea uste dut orain erreferentziak erakusten dutela. Aipatu dugu Elosuan gora, uno isari itzaiola komeni, Tobias Harlan Johannesseni lagundu behar dioten txirrendulariek indar guztiak bertan uztea. Hobe zutela, hanka pixka bat altxatak gero lan egitea. Eta begira, ordekan egiten ari diren lana askoz ere mankorrago ari izaten eta ia 54 segunduraino gerturatu dira. Hor gehiago antzematen da, ordekan gehiago antzematen da talde batek egin dezaken lana aldapan gora baina. Eta bitze liderrekin sartu da, Horrari da, hortxe sartu da. Red Bulleko Bia Aimar Etxeberria, Bia? Aimar Etxeberria da. Red Bulleko ziklista hori, Seixasen talde txola iritsi dena, berarekin batera Armine hildera uste dut. Aurretik Jose Manuel Díaz Gallego Burgosekoa eta Alex Molenar Kajarrualekoa, bikain Aimar. Aimar Etxeberria Irungo mutila. Iasker Farman aritu zen ziklista. Demoraldia garaipen batekin bukatu zuen. Fismako berriz Team Rex da. Eta maila bikainan ari da Aimar Etxeberria. Azkaraten gora. Hor da. Hili, Eskilbus eta Zuler. Ze garapen luzera biltzen duen. Aldaketak izaten dituen gainera. Batzuetan ez da ulertzeko hauek ikusten dituzue, garapen orekatu batekin, esfortzuari neurri hartuta, baina Soler askoz ere anarkikoagoa da. Oraintxe garapen harin xamarra ematen du, oraintxe luzea, oraintxe xerita, oraintxe zutik kolpeka ibiltzen da. Norberaren nekatu egiten da hori ikuseta. Xabia. Plata da matea dena izego. Bai. Antxa. Antxa ondat. Zuler ez. Beste bilak, bueno, platak jate. Bizi, Gili. Honek ere aurreko egunetan asko jodu, Ben Gilik lan asko egin du. Eta zaiatu da. Hor, gonbidatu moduan hor sartu da eta orain Xoloma bezala xogitartean zeramaten Eskilmose, baina atzo ere protagonista nagusiak azken kilometroetan Gili eta Soler izan ziren. Azkara tengora. Hemen bigarren taldea. Tengo lepoti burua. Horagin temakile hartuta uno isa. Lan eskerga eginez gaur, eskerga. Benetan, bai. Liderra eta lideraren morroia, denak sartu dituzte talde horretan. Etekinari eta alekinari zuku aterako bazaio egin behar den moduan. Anatzean datorren autoaren argin atzetik ote dator, ez dago aurre dator. Baina ez dute aparte behar Paul Seixasek eta horiek ere zuzengune hauek botatzea denbora kostatzen da eta ez dira aparte izango anatze alde hartan Paul Seixas eta berarekin batera gurdian dakartzan besteak. Aimar Etxeberria besteak beste. Azkaraten gora, zuzengune luzeak dira. Zerena ikusten da Lipovicen taldea dau. Hemeia hor da Boden ere, Bokelan, Show. Hor Lipovic. Atzean geratu da. Seixasek alde egin di hauei. Bai, bera saiatu da. Elosuan gora hotzen, baina liderrak eraso duenean. Ez du gaitasunik izan beratzetik ateratzeko Raion
Izagirre edo? Molenar gelditu eginda, bai, Jon Izagirre da hori. Eiteproek bere aurretik, Pello Bilbao ez du ikusten talde honetan. Ba ez dakit, Etxebarriak ez zuten duten hobe, eta ditu eta hemen lan egitea lipo gitzen. Bai, esan, bai, hementxe gaude Juan Magarreterekin. Bueno, hementxe, oraintxe, Walkiarekin hitz egiten ari da, oraintxe, egingo dugu galdera bat. Bueno, Juanma, habéis puesto el equipo a trabajar para Boden. ¿Cómo le ves? ¿Está sufriendo? Sí, ha pasado un mal momento en Gorla, pero bueno, teníamos 2 corredores por delante, ahora vamos 4 en este grupo. Bueno, queremos echar abajo ese grupo perseguidor, poner un poco presión y a ver qué pasa, pero la carrera está bastante interesante hoy, bastante dura. Y vosotros bastante bien, ¿no? ¿Cómo ves a Gili? Gili está muy bien, pero obviamente está teniendo el grupo intermedio está corriendo muy bien, con 1X manejando la situación bastante bien, ganan tiempo en las subidas, pero valles. Yo creo que bueno, está interesante, va a estar complicado ganar la etapa, la verdad. Sondo, eskerrik asko. Hor, goraipatu du Garatek Unoizaren lana, zaila ikusten du, etapa garaipena. Eta guk esan duguna, igoeretan hankaltzatzen dute, gero ordekan sakatu alizateko eta talde lana behar bezala baliatzeko. Igoeran azken batean, errimo bizixiakoan joango balira eta diferentziari hobeto eutxi, txirrendulari pare bat JR eta geldituko lirateke, eta haiek gero ezingo lukete ordekan lan egin. Askoz ere hobeto hobea da, ordekan talde lanaren esfortzua pilatzea, aldapagora txirrendulariak erretzea baina. Eta esan dugu bai, hor zeizazen talde txoan, Aimar Etxeberria doala, harritu baitu, eta zuk esan... Iesalditik atzera eginda, iesaldian tartean zikoan, eta uste du gainera oraintxe bertan Aimar Etxeberriak ere taldeari, pentsatzen dut, mesede gehiago egingo liokela. Lipovitzen talde horretatik tiraka, Seixasen gana gerturatzeko, azken batean Seixasen gurpilean joan da ere, ari behar bada enbarazu pixka bat, baina etzait iruditzen Seixas Aimar Etxeberria handiko alako baterek ezkatuko denik, eta uste dut talde lan egitekotan behar bada itxarongo dute, azkarate, ea Seixasekin pasatzen duen, eta gero azken kilometroetan han ja lanearako jarriko dute Aimar Etxeberria Lipovitzen taldera atzeratuta. Azkarate pasatzea da giltzarria. Hemen da liderra, Seixas, eta erakustaldia ematen ari da, bakarrik geratu da azkaraten gora. Bakarrik doa. Hau da, hau. Egiten ari dena, harrapatu du. Erratza pasatzen ari da aurreti dituen guztiak bilduz. Zudaleko Crash. Hor da azkarate gainetik pasako dira orain. Zule, Eskrimos eta Gili. Oso polita, benetan zoragarria. Eta uste dut, Red Bullek, seguraski, Aimar Etxebarriarekin egingo duen gauza bera egingo duela Decatronek Richitelorekin. Behin azkarate pasa eta gero, Richitelo. Paul Seixasen zain geldituko da, ordekan, bera garna sartu, eta ahal baldin badute hauen gana gerturatzeko. Eta hauek ordekan, estutu bat emango diote, Unoizakoek, lasterketari, aurrekoak harrapatzeko. Eta begira, Seixas nola jaten ari den tarte aurra aldapagora. Era bakar. Ziztu batean, bilutua jandio talde txonek. Jetxieran oso zur jokatu du, lasai jetxida, batera arriskatu gabe, eta jetxiraren lehen zatian iruditu zait azkarrago zikoela gerora autotik edo esan da, edo beak ala erabakita, mantxoago jetxida azken zatian eta diferentzia zerbait gora egin du, baina behin indarrak erakutsi behar direnean, lana eta kirol maila erakutsi behar denean, mundu guztiaren oso gaineti dago eta handien tartea, diferentziak nola jaisten ari den da horren adibidea. Horra, minutura pasada, azkarate gainetik bigarren taldea. Eta hemen da Paul Seixas. Atzean Sudaleko ziklista duela, Steph Crash. Benetan itzela egiten ari dena, mutila hau, 3 etapa irabazita. Bere ritmo propioan, inor behartu gabe, bere burua bakarri bihurritu du, bere esfortzuan dabil, entrenamentu batean ibiliko baliz bezalaxe. Bere honen ematen, baina inork estutu gabe. Hau da hau txirrendulari puska, hau da hau lekukotza uzten ari dena bere lehendabiziko itzulian. Lehengo urtetik zenbat urrats egin ditu gora txirrendulari honek. Denboraldi hasieran baino hobeto ibili zen gainera, denboraldi amaieran
Eta horra bere palmaresa, turra jokatu baino lehenago, Dauphiné Libere lehiatu zuen eta han 8. izan zen. Baina bere posturik deigarrienetarikoak gero denboraldia amaieran egin zituen. 13. izan zen eta lehendabiziko frantziarra munduko txapelketan. Pogačar eta Evenepoelen atzetik 3. postuan sailkatu zen Europako txapelketan eta Lombardian 7. izan zen. Lehen urtetik aurten gora, pentsa zenbat egin duen gora. Algarben debutatu garaipena eta salkapen nagusian 2. Estrade Bianchen Pogačarrik gehien eutsi zion txirrindulari izan da 2. Eta zenolako erakustaldiak ematen ari den itzulian. Make speed in this group. We need to try to close the gap with the chasing group behind Ben. Roglic is back, is behind, so we can pass him in GC. Keep on going like this. Very good, boys. 4 guys in this group is super. Guztik da, Magarate. Odanek Roglic'i aurre hartu diezaiokela esanaz, Roglic atzean dela eta Roglic'i aurre hartu diezaiokete. Roglic elkapen nagusian 3 minutu eta 40 segundura dago. Alex Boden 4 minutu eta 12 segundura. 32 segunduko tartea dago beraz, Esloveniarra eta Education First taldeko frantziarraren artean. Eta orain gakutako bat iritsiko da ordeka hori, gero epaile lanak egin ditu Asentziok, eta hor ikusiko du Uno Isa hauengan gerturatzen den, harrapatzen dituen, eta gero bestetik, Seixasek Asentzion gora, zema jaten dien hauek. Uste dut orain, gakoa izango da. Uno Isa taldeko gizonek ordekan zelan egiten duten, eta gero Tobias Halland Johansenen ordua llegatuko da Asentzion gora, han ja liderrak erantzun beharko du, eta aldi berean, halako jazarpen bat izan dezake atzetik Paul Seixasekin. Eta ikusi nahi dudana da, Ritxitelo noiz gelditzen den, baldin eta gelditzen baldin bada, Paul Seixasen zain, eta Aimar Etxebarriek ere ze lan egin dezaken Lipovitzen taldea. Ez dago gehiago eskatzerik, itzulari amaiera emateko, emozioa, netan etapa zirraragarria izaten ari da. Amaiera bikain emango dio, onden bestez, Bergarako etapak itzuliari. Eso honetan aukera guztia sabi daude, bai hau izlariak, bai lider taldeko atxean da lidera, eta tartean eta mucho hasta aukera guztia sabi daude, eta gozeko berrelik. Ailegatu dira 624 errepidera. Goi barrera bidean dira jadanik. Goi Arribarrura. Eta orain hasiko dira komeriak. Lan egin beharko dute, ondo elkar ulertu beharko dute 3 gizon hauek. Uno Isakoak gero eta gertu dago. Paul Seixas ere bai. Begira, Zulerrek mendiko sailkapena. Bigarren tokian da Zuler. Seixasen gandik puntu batera. Baina honek etapa garaipena nahi du Mark Zulerrek. Nola makortzen duen ahalik eta azkarren joteko. Gorputzarekin lagundu zankei. Ranka luzea gora eta bera, garapen luzea mugituz. Pedalkolpe borobilagoarekin Education First taldeko txirrendulari txikia. Hankak bilbila eginda. Eta hemen, ordekan jadanik Uno Isa. Hauek ordekan egiten dute lanik onena. Oso esanguratsu ari da izaten, eta uste dut txirrendularitza eskoletan erakusteko modukoa, Uno Isak nola asmatu duen bere jokabitearekin. Aldapa gora, esfortzuari neurri hartu, eta ordekan taldelana erreleboen indar metaketa egin, aurrekoen gana gehiago gerturatzeko. Zoragarri iruditzen ari zait, zuhurtzi horrekin, eta nire ustez logika horrekin jokatzea. Hemen lan zaila duka Seixasek bakar-bakarrik, aurrekoekin bat egiteko. Nik uste dut, Ritxitelo nire kasuan nik behintzat bere ala geldituko nuke. Ritxitelok aurrean ez dauka zeregin. Eta Ritxitelo nik, ja behin Elgoibarren Ritxitelo jarriko nuke, Seixasen gandik tiraka. Nik uste nire azkarate ganean jarriko zela, baina uste dugu ez. Zetran, nire Asensio igo baino lehen hau, datorren bilbidea, pedalak eman dutako badira, eta daude kilometro batzuk hansi igo baino lehen hau, bakarri joteko zaila. Luma asko utzitzake hor Paul Seixasek ordekan
zen bere bakarrik dago. Bai. Nik Bera bakarrik. hemen Ritxitelok ja nire ustez horregon barro luke. Orain ez dauka zentzurik hor Pol Seixas hainbeste denboran aurpegia bakarrik ematen aritzea. Igoeretan eta tira. Baina ordekan Ritxitelo aurrean joan da, Ritxitelok zer egiten du aurrean. Bai, hori da. Ez du zentzurik. Geuk ikusten ez zerbait ikusiko du bere zuzendaria, baina Ritxitelok zer egiten du aurrean. Horre laguntza beharko luke, mutilonek, Pol Seixasek, 20 kilometro badara matza, 22 bera bakarrik lanean. Baina, tarte honetan berak galtzeko esko duka, ez? Bai. Harrian proboka bizi joaz eta bera bakarrik joa. Hori, egin kontu, Tobias Jalan Johannesen gurpilean doala, eta pausoan. Eta ordeka behintzat hori izugarrian zenbaten dela. Eta lehengoan, Pol Seixase bera ere konturatu zen. Galdakora bidean, 4-5 kilometrotan ordekan egin zuen lana, gero Jon Izagirregitoiek erakutsi egin zioten azken aldapan. 7 segunduko atzerapena izan zuen. Ez dikoa inora, baina esan nahi dut, ordekan bakarri lan egiteak baduela bere kaltea, baduela bere nekea. Eta hainbeste kilometrotan zer esanik ez. Beraz, nik uste dut, Decathlon taldeak har lezakeen erabakeri nire ustez logikoena Ritxitelo zain gelditzea dela eta Pol Seixasi arnaz pixka bat ematea. Hori argi eta garbi dago, ikustagun geratzeko asmorik baduen edo ez. Momentuz ez dute horrelako asmorik. Hauek janik gero eta gertuko daukate bigarren taldea. Elgoi barko aldapatxoan dira. Hor, maltzagan ere gero zora luzerako bidea hartuko dute. Benetan lan aparta egin dute. Solerrek, Eskirmosek eta Gilik. Decathlonek izan dezaken intentzioa, zerbait okurritze aldera. Ritxitelorekin behar bada izan daiteke etapa garaipena. Baina lehendikan 3 etapa garaipen dituztela, niri, eta ez beharri duelako, Pol Seixase beharrik ez du, zeren atzeko garrapatzen baldin badut ere, itzulia berarentzat izango da. Baina errukarria dela, ja 20 kilometro, bakarrik egin eta gero, beste 32 kilometrotan ere, aurrean taldekide bat eukita, ura ez Pol Seixasen zerbitzura jartzea. Beharrik ez dauka egia da, baina nik uste dut, Pol Seixas bezalako lider batzek, etikoki ere eskatzen duela taldekideak bere menera. Eta begira, Seixas gero eta urrutiago dago, hauen gandik. Lehen minutu eta terdira izan da, orain ia 2 minutura. Beraz, alde hortatik ulerra hitza da. Decathlonen erabakia. Hori jarraitzen du bakarrik. Ez da gero inondik inora Ritxitelo. Hau, errojoren kontrako saioa. Bai. Egiten ari da, bakarrik. Aurrean taldekide bat izan da. Bai, osan gauza garratu ezker ere, ez dakiz, bat ondoak itxa beti ziren ondo, baina ez dakiz ez nintu edo... Hau dita. Atzen, gelditu da. Bai. Hankaltxadu. Bertan dute. Hotzak pasata edo. Taldetxoa. Eta buruan jarraitzen dute Gilik eta Eskirmosek. Eta autobusean prestatutakoa, Unoixak, momentuz, betetzen ari da, Zoragarri ari dezaten. Unoixanerak ez dauka inolako aitzakiarik uste dut goraipamena besterik ez dutela merezi gaur egiten ari direnak. Garaipena lortu, ala ez lortu, baina egindako apostua eta proposatu duten txirrendularitza zoragarri iruditzen zait. Hor, harrapatuko dute Mark Zule. Buruan da zen biak ere aurki harrapatuko dituzten ondo bidean.
Gogorra doa eguna. Euria goitik bera. Pol Seixasek Lipovitzen taldeari ateratzen dion diferentzia 41 segundokoa da. Beraz, arrazoi are eta gehiago esango nukenik. Ritxitelo bere zai gelditu eta baldin badu behintzat. Hauen gana gerturatu eta atzekoen gantik ere aldentzeko. Uste dut, liderra, eta berriro diot, sendo dago, itzulia berdin irabaziko du. Baina aurrean taldekide bat sartu baldin baduzu, naiz eta arekin behar bada etapa garaipena irabazteko asmoa edo aukera izan, errukarri iruditzen zait hainbeste kilometrotan, gizon hau, liderra, hor bakarra, taldekide batek erreleboak eman dizizkiokenean. Bera ere, hori bere burari galdezka ebiliko da agian, Seixas bena. Uste dut irratietik osan beharko loka, Ritxiter hori... Bai, izan geratzeko. Eta denbora jaten ari da, bera bakarrik. Bera bakarrik, baina... Azarpen horretan denbora jaten ari da, baina zeren kontura. Energia izugarri xautzearen kontura ari da hori lortzen. Ikusiko dugu, nola abiatzen duen nazentzeko igoera. Eta Orso Lerri gelditzen dute lanerako. Gatu da. Hauek ez dute etxin nahi. Hauek ere lanerako daude, baina etapa garaipena nahi dute biek ala biek. Zaila izango dute hori lortzea. 10 segundora atzetik dagoate talde hau, eta hor lanean ari da, Bai, hortako bertu da. Bai. Geratu diote lanerako. Horari dira Uaek Arri eta Grosaren eta Novak sartu ditu talde txorretan. Beraz hauek ere beste modu batera etapa garaipena nahi dute. Eta indarrak xagutzen ari da hor Pol Seixas. Gogoratu erosoen gora jo duela. Helmugatik 56 kilometrora. Eta orain horrari da bera bakarri naiz eta Stef Kras. Zodolekoa atzen eraman berari da dena maten lanean, Ritxiteloren zain. Luma asko gusten ari da hor. Nik uste dut talde batek edo lider batek iesaldian ordezkariren bat sartzen duenean, gero horrelako zuluak izteko sartzen duela. Ez bere apustuaren alde egiteko. Hemen Pol Seixasek beste batzuen kolaborazio balu eta beste batzuen elkarlanean lanean ariko balitz, kasu horretan barkatuko nioke Ritxitelo ez atzean gelditzea. Baina iesaldian norbait sartzen baldin baduzu, ez duzu sartu 17. dagoen txirrindulari bat gero 8. postuan ikusteko. Edo behar bada etapa garaipenean aukeraren bat izateko, zeren ikusi egin beharko da Ritxitelok ere. Erreleborik eman gabe, gero Tobias Jalan Johannesen edo eta beste batzuk menderatzen dituen. Uste du sartzen dela talde lana egiteko. Eta horrelako lider batek merezi du. Bere taldekideek bere mesedetan lan egitea. Eta Ritxitelo ez da hori egiten ari eta horregatik nago ulergaitz. Ez dakit gehiegi egoskortzen edo itxutzen ari naizen estrategi horrekin, baina niri behintzat ez zait batere logikoa eta ez zait ondo iruditzen gainera Decathlon egiten ari dena Pol Seixasek. Zoraruzeko herri pandira jadanik, hortxe begibiztan dituzte Gili eta Eskinmose atzeko taldekoek. Euria zarra-zarra, benetan gogordoa eguna, baina etapa zoragarria eskaintzen ari dira ziklistak. Krudela gara gero, beste batzuen sufrimentua zenbat gozatzen dugun. Baina hau da, txirrindularitzaren patua. Ziklismo hau da. Euren esfortzuagatik, euren kirol mailagatik berezia direlako, oso modu apartean prestatzen direlako eta goi mailako eliteko kirolaria direlako gozatzen dugu, jarraitzen dugu eta maite ditugu hainbeste txirrindulariak.
Min ematen duen aldapatxo dau. Joan dia izan da, hasieratik. Erabat lehertuta gelditu da hor Uno Isakot, Johannes Kulset ez ordea lanik egin gabe, erabat erraiak botata gelditu da atzean. Eta ber, ia Ritxitelo ikusteko aukera dukagun hemen, talde txondetan. Errazak ulertuko nuke hor ja Ritxitelo ez egotea, egiten bai. eta egia esan. Eta beste txirrendulari hoi eta zuzendari batzuekin konsultak ere egin ditugu, edo geu itxutzen ari garen jakiteko, baina denak aho batez iritzi berekoa dira. Ritxitelo hor badoa behintzat, aspaldian, erabat errepide bazterrean, Pol Seixasen zain egon beharko luke. Ez dut momentuz, Dekathloneko inor ikusten hor. Ba beira, hori logiko izango da. Ritxitelo hor doala esan aritu dira. Hor ez doa. Eta hor Ritxitelorik ez dago. Dekathloneko ziklistarik ez doa hor. Ados beraz. Hori logikoa da. Ritxitelok ezin du gelditu, Ritxitelorik ez dago. Ados. Baina ez dugu aukerarik izan, ikusteko aukerarik izan. Informazioa, Ritxitelo bertan zijoan, eta Ritxitelorik ez dago. Hau erabat logikoa da. Erabat logikoa, bestela guztiz ulerkaitza zen Decathlon egiten ari zena. Eta oraindik lasterketa barruko irratiak Ritxitelo aurrean doala. Bai. Eta horretzi joan, orain arte zu ikusi. Eta duen maila kontutan hartuta, geuk ere pentsatu dugu bertan izango zela. Kontu hor jarraitzen dute oraindik buruan Gilik eta Eskiremosek. Oraindik ez dituzte harrapatu. 25 kilometro falta dira helmugarako. Hau da, bigarren taldea. Ez dugu momentuz hor, Ritxitelorik ikusi. Eta hor jarraitzen dute, aurrekokin bat egin nahian. Lidera Seixas, 2 minutu eta 16 segundera doa momentu honetan. Eta hemen da, hor jarraitzen du, berean, frantziarrak. Steve Kras, iaz duela 2 urte barkatu. Erudiko larria izan zuen oletan behera. Izuliko etapan, legutuen amaitu zen etapanan denak hankaz gora joan ziren egunean. Ikaragarria egiten ari da bater premiari gabe Pol Seixas. Zuzendariarekin badu ezki ulerturen bat, konturen bat eskatu dio, eskua luzatu dio. Ezin esango dugu herritarik eta horrelako hori deni, baina oiuk ari zaio informazio emana zuzendaria. Akaso zer egin erabaki ez dakitela, baina aurrera jarraitzeko intentzioarekin jarraitzen du. 2 minutura doala, bai. Lasterketa buruarik dut eta atzekoak 40 segundura dira. Gure informazioa zuzena bada, lasterketa barruko informazioa zuzena bada, 40 segundu inguruko diferentziarekin jarraitzen du Lipowitz, Jon Izagirreren taldetxoarekiko, Pol Seixas liderrak. Baia nola moldatzen den azken kilometro hauetan Pol Seixas. Eusten, Hauek ez dut amore eman nahi. Uste ja Seixas talde honekin sartzean zaila zala. Posible. Bai, eta egia da, hor Ritxitelo eduki gabe, hainbeste denboran. Hori beste bat. 2 minutuko zularekin joateare alperri xamar duela. Egia da, ez du kalterik izango, ez da ezer gertatuko, gauzak ondo itzulia berarentzat izango da, baina alferri xamar egiten ari den esfortzua dela esango nuke, emaitzari begira. Emaitza berbera lortuko luke. Itzuliko sailkapen nagusian Lipowitz eta hoiekin joan da. Deno pentsatu dugu. Bera mugitu denean aurrean Eta pagaraipena hemen
izan daiteke, harrapatu dituzte Gili eta Esquilmose, helmugatik 23 kilometrora. Hor, UAEkoak lanean jarri dira. Uno isari laguntza ondo etorriko zaio. Gauza zoragarriak ikusten ari gara, ikusi ditugu, baina batzuk ulerkaitza direnak ere bai. Inora ez doan alegina izan da, inora ez doan alegina, seisasena. 2 minutuko diferentziarekin aurrekoak ez ditu harrapatuko, akaso atzekoak baino lehenago helmuratuko da, baina pentsa zenbat indar ustuta. Indarra soberan dauka eta bar, baina horren premiarik ez zeukan ez zertaren. Horregatik egin zaigu hain ulerkaitz Ritxiteloren kontua. Bai, barreneatik hori eman digute, bere izan dator mantentzen dute, baina ez dugu horri inorri ikusi eta harrigarria zen. Ez geratzea, aurreko taldetik, eta gero zuk diosuna, behin jakinda aurrean ez doala bakarkako lan hau. Hori da, atzekoa gaina hain apartere ez doa, hankaltxa eta haiekin helmugaratzea nahiko luke itzulera irabazteko, baina nonbait daukana ere erakutsi egin nahi du. Izan gaurko etapan 15garren, 20 edo 27garren, erakutsi egin nahi du daukana. Odol beroko da, zeizaz? 19 urterekin, geuk ere orain baino salta handi bak egiten genituen, Alfonso. Nortasuna eta lasaitasuna erakutsi ditu hainbat egunetan, baina gaurkoan odol berua erakutsi du. Horra sarrexen marrera bai, uste dut papera lurrera joan zaiola eta bere buruarekin pixka bat asarretu da, Paul Seixas. Zukontu batu da hor, ez da denbora geratu batoke baten ez doela ez aurrera zera eta ez dakit momentu... Berak egon batxatze, zertakita zertan abidu, zerik. Berak ere ez daki. Borobildu izan balu, historikoa izango litzateke. Uste dut ilusio eta amets horrekin abiatu dela. Hemen Balenterian nik egingo dut gaur itzuliko azken egunean. Aurrekoak harrapatu, atzekoak hipoitu eta alde ikeragarriak lortuko ditut. Uste dut amets hori izan dula, baina ametsa baino gehiago utopia baten atzetik abiatu da eta ez dut uste gauzatuko. Nik uste dut gaur UAEk Igor Arritarekin nahi duela etapa irabaztea. Orain, harentzat ari direla esango nuke bintzala. Eta hor, kontua da, Tobias Jalan Johannesen ere hor dagoela, postu serio eginda, beste txirrendulari sorta denare gurpilean doa, horpeirik eman gabe, Guillaume Martin berare osartu da, beraz, Asentzioko igoera ikustekoa izango da. Han ere batzuk eta bestek zalaparta eta erasua euren maila erakutsi nahiko dute eta ikusteko ari da izaten sufritzeko txirrendularientzat, gozagarria guretzat, goi mailako txirrendularitzaren ispilu eta erakusleio ari da izaten mundu guztiarentzat itzuliko azken etapa. Helmugatik 9 kilometrora izango da Asentzio. 7 kilometroko igoera, 1.5 badu hor herriparen bat 1.12ko penditzarekin. Epaile lanak egingo ditu hor Asentziok. Eta hor ardura, orain buruan UAEk hartu du. Hor ditu Soler, Novak eta Grosjarner Arritaren mesedetan. Noisak orain atzenen hartu du, egun osoan lan ikaragarria egin du txalotzekoa. Hemen da Fernando Barceló, Cajarrualeko ziklista. Txura batean 30 segundura gerturatu da. Florian Lipovic, Pello Bilbao eta Jon Izagirreren taldetxoa Paul Seixasen gana. Zerbait jan egin diote itxura batean. Hemen lasterketa barruko informazioa ere guztiz okerra izaten ari da. Geuk ere txirrendulari guztiak ezin izan ditugu bertati bertara ikusi eta Ritxitelo hor zijoalakoan geunden. Lasterketak hala ematen zuen eta orain ere hor aurreko taldetxo horretan ez doa zen. 12 bat lagun ematen ditu lasterketa barruko irratiak, baina informazio okerra da hori. Eguna zaila izaten ari da guztientzat.
batez ere ziklistentzat. Atertu gabe euria, temperatura hotza eta behin bustia denean, abiadurak aldapa bera, haizearen bitartez, hotz hori, ezur muinetaren sartzen duenean, ez da erraza norberak errendimendurik onena ematea. Horrelakoetan, inpernua erabateko muturreko sufrikarioa bihurtzen da txirrindularitza. Errazago esaten dugu, errazago kontatzen dugu, errazago aritzen gara hitz eta pitz bat eta beste esanaz hemen geure set honetako epeltasun eta goxotasunetik edo zer esanik ez, etxeko eserlekuetatik begira, baina horrelakoetan txirrindularitza besterentzat hobea da norberak bere larruan sufritzeko baino. Dena ematen ari da Seixas. Inora ez doan saiakera hemen bi arlo aztertuko nituzke. Emaitzaren aldetik, inora ez doan esfortzu egiten ari da. Errendimenduaren aldetik, beste goi mailako erakustari bat. Nola ies egin duen eta diferentziari nola aritzaion eusteko. Horretarako gaitasun aparta behar. Maila handiko ziklista da. Txapeldun handia izateko bidean da, Pol Seixas. Baina gero eta urrutiago dauka taldetxo hau. Eta gertuago Lipovicen taldea atzetik. Multzo handia hemen, buruan, 21 ziklista, 22. Eta argi dago hor, UAEren eta Unoizaren arteko lehia. Baina badira hor, euren abagunea baliatzeko prest daudenak. Hor dira, ustez behintzat, Simone Velasco, Guillaume Martin, Clement Braz, Igor Arrieta, Oscar Na, Romain Novak, Soler, Eskil Mose, Raúl García Pierna, Fran Van den Broek, Frances de Bruyn, Emil Bestringe, Gal Glibar, Fernando Barcelo, Ben Gili, Andri August, Filippo Fiorelli, Tobias Hallan Johannesen, hor dira aurreko talde txorretan. Eta hau, ez da egit, Lipovicen taldea den, bai. Lipovicen taldea da, hor da Jon Izagirre. Ikusigu taldean. Jaten ari zaio tartea. Taldetxo hau, Izagirre eta Lipovicen taldea Seixasi. 145. Eta hemen ari da. Burua. Asentzio igotzen. Aleka. Erortzen hasiko dira hemen. Hemen taldetxo honetan doan hor elastiko laranjarekin ikusten duzue, txirrindulari hori Andrew August da. Oso gaztea 20 urtekoa junior mailatik zuzenien profesionaletara pasatu zen. Eta azpimarratu nahi dut, juniorrak zirenean, Balromeiko turrean Andrew August txirrindulari horrek, estatu batu horrek, Pol Seixas menderatu egin zuen, eta hori gaur egun deigarri egiten da. Pol Seixasek junior mailan ia dena irabazi baitzuen. Ba orduan, Ineos taldeko gizon horrek, Balromeiko turrean, orain dela 3 urte, biak ala biak juniorrak, 23 segundurekin aurre hartu zion sailkapen nagusia. Aurten badu garaipen bat, Andrew Augustek, Valentzian lortu zuen 3. etapa irabazita. Markel Belok orainatzeko taldetxoan ere lanean, Bodenen taldetxoan. Bodenekin sailkapen nagusien aurrera egin dezakete. Egin kontu Roglicek egun txarra, gorputzaldirik onena ez duela harrapatu gaur eta Esloveniarra atzean geldituta dela. Azken 15 kilometroetan sartzean da lasterketa. Asentzio gehingo ditu epaile lanak etapa garaipenerako.
Gainetik helmugara 9 kilometro besterik ez dira faltako. Hau da lasterketa burua. UAEkoak lanean. Eta UAEkoa hemen atzean lehen buruan ibili dena. Marc Soler, Eskil-Mose berarekin batera hainbat kilometroetan. Eta Gili, hiru protagonista nagusia gaurko etapan. Hortza zorrozten. Aurki gora abiatuko dira. Eta orduan izango dira komeriak. Orduan erabakiko da etapa. Edo hasiko da erabakitzen behintzat. Nekea nabarituko dute. Ez da oso gogorra mendatea, baina daramaten jipoiarekin ondo igarriko dute asentzioren gogortasuna. Zeanketako mina hor gora abiatutakoan. Oraindik sasi ordekan doaz. Abidura handian eta ordekan buruan lanean ari dena baino esfortzu txikiagoarekin gurdi berean joateko aukera dago. Gero aldapagora ez, aldapagora norberak bere pisua, gravitatearen indarra izango du errestentzia nagusia eta norberaren indarrek erabakiko dute bakoitzak ze postu merezi duen. Eta behin gainetik helmugara lapa bera egingo dute. Hemen Education Firstekoak Bodenentzat lanean. Eguraldi makurronekin bakoitzak duenari eusten izango dira lanak. Inori aurre hartzen baino. Bakoitzak bere mailarik onena ematen izango ditu komeriak eta estuesunak. Roskak nerreratzera. 6-0 hor da. Bandira horren indarrak. Atzeko taldean. Ustu dira zangoak. Bere lan egin du. Talde moduan ere gaur ondo. UAE momentuz. Eta hor da Novak. Soler eta gero Igor Arrieta datozela. Eta lehen esaten aritu gara Seixasenak baldintza hartan mentzat logika handirik ez zuela eta uste harrapatu eta berak ere erabaki dutela eta horregatik orain ja atzeko talde txorretan da, 3 minutu eta 10 segundura doan talde txorretan. Beraz, hankaltxea beharan izan da ikusita, ez aurrekoak ez zituela harrapatzen, atzekoak ez zituela nahi adina aldentzen, eta beraz, esfortzuan eta sufrimenduan amore matea erabaki du Pol Seixasek. Argi dago UAEk Igor Arrietarekin etapa irabazten nahi duela. Ia aukerarik duen Igor Arrietak Basaurin Bokelanek eragotzi zion etapa garaipena. Salzeukan Axel Lorenz barkatu gailentzea orduko hartan Basaurin. Gaur taldeak berataz egiten du apustu egiten dira eta talde guztia bere zerritxuan nahi. Gozuko bera azkeneko aldapan zelan gintzen duen, baina talde guztia Arrieta lanerako. Karmelazta ere hartu dute eskumara eta zerozten da zatiri gogorrena. Arzesoko zatiri gogorrena. Garbi dago Pol Seixasek beste baldintza batzuetan ez zuela jokatu den moduan. Ez palitu 2:30 segunduko abantaila izango, ez palego hain indartsu, ez zuken hainbesteko ausardiarekin jokatuko. Baina jokabide hori beste baldintza batzuetan izan balu, kaltea larri izan ziren. Hor xautu dituen indarrak orain, jo dezagun Lipovitze gorputzari buelta ematen diola eta erasorako preste egon daitekela edo. Balego. Eta aurre hartuko balio, hor latz sofritu beharko luke jokabide hori. Baina, baldintza jakin batzuetan egin dugu, eta ezin hasiko gara orain bestelako hipotesiak eta mamuak mamitzen inoraztuan kontuarekin. Hor da, behimeneko nagusia, Johannesen bigarren izango genuke, 3. Lipovic, eta 4. Izagirre eta 5. Arrieta. Benetan apustua dagoenez zoragarria izango litzateke itzulia. Gutxienez etapa garaipen batekin eta 4. eta 5. postuetan
Euskal txirrendulariak sailkatuko balira eta etapa garaipenerako aukera du gainera UAE taldeko nafarrak. Saiatuko da bai Nafarra, maila bikainan ari da itzulian urtetik urtera ere gora egiten ari den ziklista da. Taldea berarentzat lanean ari da. Orua saiatzen ari da etapa garaipenen bat lortzen. Eta gauzak horrela. UAE taldeak denboraldi hasiera zoragarria egin du, gero egia da eta bereziki azkeneko bi itzulietan Paris-Nizan eta Kataluniako boltan ez du esperetako mailarik eman, beste Almeidarekin eta bere mailaz bere ibili dira eta itzulian ere Del Toro erretiratuta uste baino gutxiago dabiltza, baina orain arte denboraldi hasieratik lortu dituzten puntuek erakusten dute talderik onena indartsuena dela alde handiarekin. 2005 puntutik gorako aldea ateratzen dio bigarren sailkatuari, orain buruan lanean ari den UAE! Hor da, jotzen ari da August. Jotzen ari da estatu batuarra, 20 urteko gaztea. Nola jo gainera, García pierna abiatu zaio atzetik. Aldapa gorra hasi eta aurrera jo du Ineosekoak. Atetik, Raúl García pierna. Lehen aipatu dugun txirrendularia junior mailan Paul Seixas menderatzeko ore izan zuen gizonetako badau. Estatu batuarra 20 urte baino ez junior mailatik profesionaletara zuzenean pasatzena, lehendabiziko urteak zailak izan ditu baina begira. Barruan dagoen altxorra inoiz galtzen ez dela eta batzuetan distira egiten duela erakotsiz. 20 urteko Andrew August. Aurten garaipen bat lortu du Balentzeko itzulian. Hirugarren saioa irabazi zuen Andrew Augustek. Hor itxatzei zaio Raúl García pierna, hemen Gili. Atzean geratzen. Etapa egin du, Etapa zarra egin du benetan. Beste behin ere Igor Arritare hor geratu da. Lehertu da, hemen Lipovicen taldea hor ikusten dugu. Jon Izagirre, baita Pello Bilbao ere uste dut. Bokelanda buruan orain. Eta bitxia da, pentsa, orain lasterketa buruan den Andrew Augustek zen olako lotura duen Bergararekin eta hauxe bai dela destinuaren edo patuaren bitxikeria izan ere beren eskalaguna Elena Jones Bergarako taldearekin ibili zen korritzen. Beraz, honek ere nonbait bertako oroitzapen honak edo beren eskalagunarenak baliatu eta gaur protagonista bilakatu nahi du estatu batuar gazteak. Ordu, aukera Augustek, hori da Bergararekin daukan lotura. García pierna be ondo, Oso ondo, Raúl García pierna hemen Igor Arita atzetik aurrerako egiten. Eso Soler da. Soler bai, barkatu. Hemen Seixas, Romo, Pello Bilbao, Lipovic eta Seixas berriro ere buruan. Horren indarri iturriak ez du amaierarik ez da gortzen, Alfonso. Indarra besterik ez dauka. Hor da Pello, mugitzen ari da. Esan dugu, gaur iragarri duela, bere azken urtea izango duela profesional gisa. Bere azken itzulian da, Pello, baita Jon Izagirre ere, hemen burua, Andrew August eta Raúl García pierna. Maila honean ari da Espainiarra. Lehen aipatu zuen garaipena Zakur jokatuta lortu zuen Gurpilian kilometro asko eginda, gaur Orpegi ematen ari da Gurpilian beste badarama Raúl García pierna errokoren kontrako sabian ondo ibiltzen den Espainiarra. Berean aia, Burgosen dabilena da Carlos García pierna, Felix García Casasen semeak. Edo kolpearin harinarekin. Buelta ematen dion eta junior mailan iragarri zuen guztia betetzen duen Andrew Augustek. Libar, Alpezin taldeko gizona, lenguan Zarata Mongora, Andria Perikasekin batera iesean alegin duzen txirrendularia. Beste Van den Broek piknikeko ziklista. Hau ikusi dugu, lasterketa buruan ies egin da Frantziako turrean lehendabiziko etapan Bardetek. Garaipena eta elastikoria jantzi zituen eguneko protagonista nagusia da Frank Van den Broek. 15 segundoko errenta daukate bi hauek, buruan doazen bi ziklistek.
eta atzean deigarri egiten da behar bada, ez Igor Arrieta, eta ez Tobias Jalan Johannesen ez mugitzea. Hotzak uzkurtuko zituen behar bada. Edo gerosiago mugitzeko zain izango dira, bate daki. Egun osan lan egin du Uno Isak, Tobias Jalan Johannesen mesedetan. Okelan mugitzen hor. Menglibar eta Van den Broek. Asentzioko aldatzaren gogortasuna larruan sopritzen. Erantzukizun osoa darama aurrean berriz Andrew Augustek. Gozo pedalkera onarekin, kadentzia ona. Pedalkolpe borobile indarra dago orgaitasuna eta erakusten ari da. Kilometro eta erdi gailurrerako. Handik helmugerako bidea aldapa bera edo ordekan. Garaipena buruan. Eskulekoari betik helduta Raul García Pierna. Simone Velasco. Hemen Jalas Johannesen, ja buru hartuta. Igor Arrieta falta da. Hau Bestringe, Daniel Bestringe, Belgiako txapelketan aurten bigarren postuen zelkatu zen espezialista. Libar eta Van den Broek begi biztan dituzte. Taldeak egun osan lan egin dio Tobiasi, baina momentuz ez du bere maila eman. Oguz badoa! Bai. Ezin dio jarraitu Raul García Piernak. Lehertu egin du. Benetan pedal kolpe biziarekin doa Estatu Batuarra Asentzion gora. Kilometro bat, golantzeko. Kilometro bat gainera iristeko, horre eusten ari da, horre utxi nahi dio, Raul García Piernak, hortzak ez duzten ari da, baina zein izan dio jarraitu, Estatu Batuarrari, hauxe da unea. Zer den esfortzua denboran ezin irautea. Ez errimo aldaketa egin diolako zertxo bete estutu dio, baina bera bete da, Raul García Pierna bera bete da esfortzu horretan etzen bere erritmoa. Eta amore eman behar izan du, besteak hori ikusi duenean gainera, zela utzi zutitu, esprint txiki bat egin, eta hortxe erlojuaren kontrako saioa Movistarkoa dituen doaiak baliatu beharko lituzke hor izan ezkero gizon honen gandik ez asko apartatzeko. Metro batzu hartu ditu, Iniosekoak. Hor begi biztan du Raul García Piernako batzeko taldea da, Tobias Jalan Johannesen taldea. Bestringe gaurre egin du. Aurretik du Azglibar eta Van den Broek. Tobias Jalan Johannesenek ez du gaur bere taldeak oroar eman duen maila eman, proportzioen esan nahi dut. Liderra sendoago agertuko zela uste nuen Jalas Johannesen. Hauxe, liderraren taldea, Seixasen multzoa, Lipovic. Hor da Jon Izagirre ere, Pello Bilbao ere. Hemen Andrew August, Bergarara bidean. Bakarkak aulanean, igoera zoragarria egiten ari da. Andrew August. Hauxe litzateke kasualitatea, beren neskalaguna, Helena Jones, Bergarako taldearekin korritzen ibili zela eta bere mutilagunak Bergaran lokatzak 50. urteurrena ospatuko duen egunean itzuliko etaparik gogor eta gogoangarrienetariko batean etapa garaipena lortuko balu. Hauxe da bizitzak batzuetan ematen dituen opariak eta protagonista desberdinak herri batekin eraballotzea. Azio egiten ari da, August, hau batzeko taldea da. Johanneseneko hor dauka podiuma jokoan. Hor da gainera iristen jadanik, Andrew August gertu dauka garaipena. Bergaran irabazteko aukera dauka Andrew Augustek. Inozentzat bigarrena izango litzateke, Axel Loranzek. Basaurin irabazi zuelako, beraz, taldearentzat 16. izango litzateke. Ikaragarria, nola aldatu den Ineos azken urtean. Behar zuten bai, azotan aldaketa bat, Loranzeko azken bai.
Eta bertan ez da maila dago, eta aukera guztiak etapare basteko. Talde garailia izaten ari da, aurten Ineos, eta hor da, arrastotik pasako da oraintxe Andri August, 9 kilometro besterik ez helmugarako, buruan da bakarrik Ineosekoa, atzetik Raúl García Pierna torriko da, atzean utzi baitu Espainiarra, eta orain aldapa bera eta ordekan izango ditu kilometroak. Junior mailan iragartze zintzaion kirol maila orain ari da erakusten Andrew August. 24. urtean pasatzen profesionaltara junior mailatik zuzenean lehen esan dizuegu junior mailako lasterketa batean Paul Seixas bera menderatuta urte hartan 3 txirrendulari pasaziren zuzenean junior mailatik profesionaltara. Andrew Stone, August hau eta Markel Beloki. Renko Ebenepoel profesionaltara junior mailatik zuzenean pasazenetik 11 txirrendulari gerdietsi zuten hori eta gizon hau izan zen haietako bat. Hau da, Tobias Jaran Johannesen taldetxoa, orua Velasco, Fiorelli eta Berstringe. Podiuma dauka jokoan Tobias Jaran Johannesen, nek behin-behinan 3. tokian da norbegiarra. Ez du etapa garaipenik lortuko, baina saria lor dezake. Hemen Bergaran, podiumera igota hau lideraren taldea da. Hortxe dira, Seixas, Lipovic, Jon Izagirrei, Pello Bilbao. Tiraka, Seixase pentsatzea almen duen. Berak hartu duen jipoi hartu eta gero ere inorrez da, bera baino azkarra bihotzeko gai. Hemen erretatik igarotzen ari da, lasterketa burua. Alde derreko poza eta garaipen emango dio gaurkoak, Valentziakoarekin alderatuta Valentzien egia da, lehen da biziko etapa irabazi zuela, baina kilometro askoan ez zion errelebo bakar bat ere eman, Ben Turner atzean zuen aitzekia baliatu zuen, taldearen estrategia zela esanaz, eta hala izango zen, baina etzen bat ere dotore izan, gero Valentziako itzulian gainera ez zuen zorte handirik izan, azken bi etapetan erori egintzen, eta bere igueretan mailarik onena, Provenzako turrean erakutsi zuen sekulako lana egin zuen iguera oso gogor batean. Ritxietelo irabazteko etapa hartan, maila benetan bikaina eman zuen eta gaur ere alaxe erakutsi da asentzion gora gizon honek. Elgetatik Ubirara jaizen ari da Andri August, errepidea konpondu dute aurreko hilabetean. Eta hor, atzeko taldea, Berstringe, Tobias Jaran Johannesen, Fiorelli eta Velasco. Elgetatik igaretzerako orduan. García Piernas? García tartean doala uste dut. Bai, hori ematen ari dira, tartean doala. Hau lideraren taldea. Asentzeko azken metroetan. Batean pakean esan genezake. Bai. Etapa handia ikusten ari gara. Hemen dira talde utxonetan, Pello Bilbao eta Jon Izagirre bientzat euren azken itzulia. Eta hoen erritmoa moteldu denaren adibide, 4 minutuko atzerapena. Pentsa, Paul Seixas, 2 minutu eta 12 segunduren bueltan ibili dela lasterketa buruarekin, eta oraintxe bertan 4 minutura da Paul Seixasen taldea, beraz, Andrew August egiten ari denare benetan izugarria da, eta hemen biztan da, baina aurreko egunetan ere hartu dituzten jipoiak hartuta hankaltxea behar izatea. Esan dugu, iesaldia maila handiko iesaldia zela eta berresten ari da. Eta benetan, itzulari amaiera paregabe emango dio azken etapa honek. Amaitu dira hoentzat ere, itzuli honek eskaini dituen aldapak. Lau minutu atzerapena drama, Seixasen taldeak hemen Uberatik pasatzen. Azken 5 kilometrotan seguru da atzera begiratu du, baina pedalkolpe oso biziarekin erabat konbentzituta zailtasunak izan zituen txirrendulari honek junior mailatik profesionaletara pasata, taldean egokitzen eta Andorrara joan zen hasiera batean bizitzera, eta behin prozesura gaindituta hori bai, hasi da pixkanaka urratsak ematen, lehendabiziko urtean Txekiako turrean 7. postuen sailkatu zen, iaz 5. Austriako turrean eta urten 2 7. postu lortu ditu. Bata berriki, Kopi Bartali astean ibili zen,
zazpigarren amaitu zuen eta Provenzako Turrian ere Frantzian, zazpigarren izan zen bere profesionaletako palmaresa, Valentziako lehendabiziko etapa lortuta estrenatu zuen txirrendulari estatu batuarrak. Egandua estatu batuarra, menatzeko taldea. Benetan alde dauka orain, ibilbidea Augustek, gozo. Hau, hirugarren taldetxoa duzue, aurretik doa Raúl García Pierna. Raúl García Pierna aipatuta Alfonso Pentsa, Valentziako bueltako bosgarrengo etapan, bi txirrendulari horiek protagonistak izan ziren, etapa hura Raúl García Pierna irabazi zuen, iesaldi hartan bertan zen Andri August eta erori egin zen bihurgune batean. Eta azkeneko estatu batuar batek hemen itzulean irabazizuna, Rich Horner, izan zen 2010an Orion. Beraz, denbora pasada. Eta ondo bidean, aurten gizon honek irabaziko du, mutil honek, 20 urteko gazteak, Andri Augustek. Hartzera begirari da, Raúl García Pierna iatzetik datorren. Zenbat bitxikeria utziko dizkigun gaur azkeneko etapak. Beren eskalaguna Bergaran korritutakoa, Helena Jones, Paul Seixas, itzulia modu dotorean eta erraz eramango duen txirrendularia junior mailan menderatueko oherea izan zuen gizonetako bat. Gizon hau izango da hemen Bergaran lokatzaren 50. urterko ospakizunean protagonista nagusia eta etapa eramango duena. Batek etapa besteak itzulia, 27 urte eta gero frantziar batek irabaziko du itzulia. Azkena gogoratu, Laurent Jalabert izan zela. Urteak badira. Hor bakarkako lanean. Ari da August. Bere garaipenik handiena lortzeko bidean. Zutik eramanaz bizikleta eserita eraman ezin duen lekuan aldapatxo atzera begiratu du, 2 kilometro baino ez. Zeruan sartuko da, ze poz eman behar dion eta bere konfiantza berreskuratzeko oso baliogarri izango da junior mailan. Nahi duten guztia egiten duten txirrendulari hauek gero profesionaletan. Urratsak nahi bezala ematen espaldin badituzte halako frustrazio bat. Sentitu dezakete, etxepienak menderatu ditzake eta horrelako garaipenak dira ungentu lana egiten dutenak eta beharrezkoa direnak berriro konfiantza berreskuratu, burua tentetu eta mailarik onenean jarduteko. Eta gizon honek, Tobias Hanan Johannesenek, 6 segundora dauka bigarren postua. Lipovicen bigarren leku hori. Seguru dauka podiumeko leku bat, baina alik eta goren amaitzen nahi du norvegiarrak. Hor da talde buruan jartzen. Bigarren amaitzen nahi du Euskal Herriko itzuli hau. Hemen da azken kilometroan sartuko da urke. Erne Bihurgunetan, ez dezala zapuztu orain arte bikain egindako lana. Zerrapidoiek oso arriskutsua dira gero. Hortxe sartuko da, azken kilometroan bertan du helmuga. Gero eta gertu garaipena. Bigarrena emango dio bere taldeari. Gusta hartia, ez da gertzen. Tartean dola diote barne lineatik. Hor August Bergarako kaleetan dagoeneko 6 metro besterik ez. Ezkerraldera izango du luze-luzea eta gero azken 200 metroetan azken zuzengunea ikusi aurretik beste bihurgune bat eskuinera. Ardezala patxadaz, ardezala seguru. Gehiegi arriskatu gabe, garaipenik handienaren atarian dago eta txirrendulari estatu batuarra. Hor da, Andrew August. Bergaran azken metroetan, erak irabaziko du. Euskal Herriko itzuliko azken saioa, hortxe da, zuzengunean. Bere ibilbideko garaipenek handiena lortuko du. Raúl García Pierna. Hor da, Raúl García Pierna.
Benetan berezia izango da berarentzat gaurko garaipena, handia egin du Andri Bagustek erremate bikaina eman dio egunari, bigarren eman dio taldeari, eta onden beste ez garaile Andri Bagust Bergaran, hortxe dator Raúl García Pierna, Movistarreko Espainiarra, gertu izan du, baina ez du irabazterik izan. Gehiago izan da Andri August, erreleborik eskatu gabere, igoera guztien berak eman du aurpegia, eta gurpiletik atera du. Hemen, Van den Broek, eta Klibar, horra Van den Broek, aurre hartuta. Hirugarren postua izango da berarentzat, Klibar laugarren, benetan etapa itzela ikusi dugu, zoragarria, gogorra, eta hemen Tobias Jaran Johannesen taldea, podiumean amaituko du norvegiarrak. Hauek ere saio eta egun bikaina burutu dute, ez dute etapa irabazi, baina hor sartuko dute podiumean Tobias Jaran Johannesen, Fiorelli italiarra hor, Bismako ziklista lehen sartuko da talde txonetan, Bestringe eta Simone Velasco hartzatik, hor da Tobias Jaran Johannesen. Hor izango du podiumean sartzeko aukera norvegiarrak, apurtuta erabat lasterketa. Mira aurpegi horri, txikituta txirrendulariak. Alakoa izan dute ibilbidea eta bereziki alakoa eguraldia. Ben Gili hemen. Hor, ibili da, Solerrekin azkilemosekin batera, hasiera zaitik buruan. Eguraldia errukarria izan dute. Txirrendularitzaren gogortasun osoa bistaratzeko modukoa. Eta hemen da, gaurko garaile Andri Bagust, gazte 20 urte besterik ez. Eta garaipen berezia, berarentzat lortu du Bergaran, esan nahi handiko, garaipena berarentzat. Benetan, Ineosen itxuraldaketa erabatekoa izaten ari da. Nagusitarako ez daukate aparteko ziklistarik, baina ziklista garaileak badituzte. Eta hor aurten, batez ere, hori erakusten ari dira. 16. garaipena lortu dute, eta hemen Igor Arrieta taldekidekin helmugaratzen, Novak aurretik duela, baita Mark Schuler ere. Igor Arrietak ez du hor urkuzalderik honetan, Novak eta Schuler kilometro askoan gainera lanen aritu da, eta Igor Arrietak ezin izan du azken igoeran espero zuten bezala erantzun. Gura talde buru hartu eta ark zerbait gehiago egingo zuela pentsatuko zuten, baina ezin izan du. Hemen da, Seisasen taldea. Romo tiraka. Hor Izagirre da. Eta Jon Izagirrek azkeneko zeharkatuko du itzuliko helmuga baten azken arrastoa. Itzulian handiak egina da, itzulian garaipena lortu. Eta Alberto Contadorrekin batera podiunean gehienetan ikusi den txirrendularia da. 6 aldiz sailkatu da podiunean Jon Izagirre. Eta Pello Bilorentzat ere azken itzulia izango da. Oxa Martiaren are hor dago, Andri Augusten aldamenean, txirrendulari profesional izandako irundarra. Hortxe dira, Romo, Izagirre, Pello Bilbao. Seixas eta Lipovic ere hor dira. Eta Harold Tejada aztanakoa. Xampusan. Hortxe da Jon Izagirre. Zorionak Joni, zorionak egin duen kirol bizitza osoagatik. Hortxe sartu da, itzuli bikaina egin du Jon Izagirrek. Laugarren amaituko du. Eta Paul Seixas bilakatu da itzuliaren historiako garailerik gazteena. Bartalerik kendu dio hori. Bartalik, 1995ean irabazi zuen 21 urterekin, 19rekin, Paul Seixasek,
Eta 19 urte eta gero frantziar batek World Tour mailako itzuli bat irabaziko du, astebeteko itzuli bat. Eta duela 27 urte Jalabert izan zen azken frantziarra Euskal Herriko itzulia irabazten. 3 etapa irabazi ditu Seisasek eta nagusitasuna zanpaltzailea izan da. 7. txirrendularia 3 etapa garaipen eta sailkapen nagusi eraman dituena. Binego Ibamaio Rominger, Kelly Bialdiz eta Silvano Kontinik lortu zuten hori. Azken etapa gizon honentzat. Andrew August, junior mailan, Paul Seixas menderatu izan zuen txirrendulari bakanetako bat. Egokitze prozesua nahi baino eta espero baino zailagoa egin zaio. Baina urtengo denboraldi honetan berriro konfiantza berreskuratzeko moduko pedal golpea erakusten ari da. Valentzian, lehendabiziko etapan gurpilean kilometro askoan joan da lortu zuen estreinatzea. Gaur inor baino gehiago izan dela erakutsita erdietsi du bere garaipenik handiena. World Tourreko lehendabizikoa. Iesaldian sartu da aurpegia, ez du eman, Uno Ixa taldeko gizonek egin dute lanik handiena iesaldi hartan, baina gero asentzion gora. Erakutsi duen pedal kolpea, eman diona erresistentzia, eraman ahal izan duen erritmoa, eta lana nola borobiltzea, ez da gero hauntzaren gau erdiko ez dula. Sekulako garaipena lortu du Andri Augustek, hortxe taldekidekin garaipena, eta hortxe Joxan Martiarena. Ineos taldeko kide irundarraren besarkada ere. Arze itzuli egin duen Ineosek. Sailkapen nagusirako Kevin Bokelan zuten, lehendabiziko egunean 2. postuan sailkatu zen Frantzia errelojoaren kontrako saio bikaina eginda benetan, baina Aralarren gora zapuztu zitezkion aukera guztiak, handik aurrera etapa garaipenaren leian ibili dira. Axel Ogansek lortu zuen Basaurin Igor Arrieta menderatuta eta eskutsik aldegin gabe azkenekoa borobildu du Ineos Grenadierseko 20 urteko estatu batuar honek, Andrew Augustek, eta pentsa zeinen talde gutxiren artean banatu dituzten hemengo saririk handienak. Decatronek 3 etapa garaipen eta sailkapen nagusia Paul Seixasekin, Ineos taldeak beste 2 etapa Axel Ogans eta Andrew Augustekin, eta gelditu diren papurrak baino gehiago ogiaren kozkorri gozoenetarikoa eraman zuen Alex Aranburuk beste behin ere etapa garaipena lortuta Galdakaon nagusituta. Behin-behineko sailkapena Tobias Jalan Johannesen horrenbeste 3. postura igo da, aurretik Lipovic eta Seixas izango ditu. Jon Izagirre beste behin ere honen artean, 4. 5. Cleman Champusen, 6. Pello Bilbao, 7. Javier Romo, 8. Igor Arrieta, 3 euskal txirrendulari 10 barruan, 9. Alex Boden. Beraz euskal txirrendularitza arro burua tente duela egoteko moduan da. Azken urteetan izan den itzulirik onenetarikoa izan da eta. 3 gizon aurreneko 10etan etapa garaipena lortu dute. Lehen urtean esate baterako Alex Aranburuk etapa garaipena lortu zuen eta sailkapen nagusian bera bakarrik izan zen lehen 10etan. Orain dela 2 urte sailkapen nagusian Pello Bilbao eta Jon Izagirre izan ziren 10 barruan, 6. Pello Bilbao eta Jon Izagirre, baina etapa garaipenik etzen izan. Urtebete lehenago ere etapa garaipenik ez, eta 10 barruan orduan bai podiunean Jonas Binegoren aldamenean Mikel Landa eta Jon Izagirre izan ziren. Beraz, aurten ere, itzulien behintzat euskal txirrendularitzak ohorezko postuak izan ditu, garaipenaren loria ezagutu dute, 3 euskal txirrendulari 10 barruan, gazteak agertu dira, Igor Arrieta, Markel Beloki lehiako horribilida, Euskaltel Euskadi taldeko txirrendulariek beraien lekua eta protagonismo izan dute iesaldietan, eta World Tourreko maila duen itzuli batean hori guztia lortzea, gustora egoteko moduko lana da. Andrew Augusten garaipena, etapa gogorra azken kilometroan hortxe sartu da, ordurako seguru zen erreferentzia bazituen, atzetik etzegoen kezkarik. Bere gurpilean asentzion gora izan den Raúl García pierna atzean utzi du, hauek are eta atzerago ziren. Hemen Tobias Jalan Johannesen zegoen Lipovitzi 2. postuak entzeko asmoarekin, ez du azkenean lortu, baina lasterketa bikaina egin du bera baino gehiago taldeak.
Akaso beste egun batzu eta maila hobea erakutsi izan du Tobias Halas Johannesenek, baina hala eta guztiz ere azken etapan eta taldekidek egindako lanaren ondorioz podiunean 3. postuen sailkatzea, hori ere ospatzeko moduko zerbait da. Azken bihurgunetan ikusten duzunez kontuz, egun beltza, egun egargarria, sufrimendua handiko eguna izan dute gaur txirrendulariek, hasi bedeinkazioarekin eta gerora ez du atertu erekin, hotza egin du gainera, eta hemen garaipena bere izango zela jakitun atzera begiratu du, eta ja irripar txikiak ere aldegin dio, helmugarako 500 metroren faltan, ezkerretara bihurgunea, azkeneko hau, eta horri ikusi du. Zeruaren atea nola zabaltzen zitzaion azken zuzengune honetan, azken sprint txikiako, berriro beste behin ere erreferentzia bilatu, eta garaipen handia ospatzen hasi da. Berak ez, baina beren eskalagunak Bergararekin alako lotura txiki bat duen Helena Jones Bergarako taldean ibili zen, eta gaur zer da eta berak garaipen handi hori lortu du. Zuzeneko irudiak, berriro ere, txirrendulariak iritsi eta iritsi ari dira. Errukarria izan baita gaur, txirrendulariak izan duten eguraldia. Gaur, geuk asko gozatu dugu, baina txirrendulari batek baino gehiagok bere ogibidea gorrotatu egingo zuen. Etapa laburra izan dela eta laburrago hartuko zuketen. Bidean izan dituzten koskak gora eta bera, gora sufrimendua, berakoan hotza, eskuak sorgor. Hortxe etapa sailkapena Andrew August, 16 segundura Raúl García Pierna 34, Fran Van den Broek, berarekin batera Gal Glibar, minutu eta 7 segundura Bismako italiarra Filippo Fiorelli, Emil Bestringe 6garren, Simone Velasco 7garren, Tobias Halas Johannesen minutu eta 9, Ramses de Bruyn minutu eta 26 helmugaratura, Guillaume Martin 10garren postuan, Ben Gili 11garren, gaur ere protagonista Education First taldeko irlandarra, Fernando Barceló aurreko gunetan baino beto 12garren, Domen Novak, Soler eta Arrieta batera ailegatu dira 2 minutu eta 37, Matias Eskilmose atzoaldean ondo 2 minutu eta 42, eta gero Joni Izagirre azkenekoz itzuliko azken helmuga arrastua zapalduta 4 minutu eta 15 segundura, Clement Champouzan, Astana taldeko frantziarra 4 minutu eta 15, eta Javier Romo atzo bezala gaur ere bikain ibiliten gizona 20garren postuan, eta Pello Bilbauk ere Joni Izagirrek bezala bere kirol bizitza arrakastatxoaren agurra iragarri du gaur, abiatu aurretik 20garren postuan sailkatu da, beste behin ere itzulian, euren kirol bizitza osoan batak zain besteak izan duten profesionaltasun eredugarria erakutsita. Fiorelliren esprinta, Tobias Halas Johannesenen taldetxoa Emil Bestringe, eta postua bat edo bestea izan, zen olako profesionaltasunarekin jokatzen dute, beti ahalegina azken muturreraino eraman da kiroltasunaren eredu diren txirrendulari hauek. Batzuk elastikoarekin, Emil Bestringe elastiko hutsean, Etapa gogorra bezain handia ikusi dugu, benetan beste etapa zoragarri bat ikusi dugu Bergaran, zirraragarria, hasi eta bukatu, mokoka ikusi ditugu ziklistak eta benetan etapa zinez bikaina ikusteko para izan dugu. Gogorra izan da eguna, aste osoan beroa izan dute lagune ziklistak, gaur ordean dugu giroa, hasieratik euria izan dute, goitik eta betik, eta buzitik joan da eguna, hotzare egiten du 10 gradu, eta gizon honek, Augustek, garaipen berezia lortu berarentzat, bere garaipenik handiena, izan dugu bere neska laguna hemen Bergarako taldean ibilizela, eta bere garaipenik handiena lortu du modu paregabean asentzion gora. Jodu atzean utzi du Raúl García Pierna, eta bere ibilbideko garaipenik handiena lortu du taldearentzat, bigarrena aurtengo ekitaldian, Basaurin Axel Oranz gailendu zen, eta
Ineosentzat denboraldiko 16garrena erdietsi du. Gogoratu, talderik garailena UAE dugula aurten, 18 lortu ditu, bira dago beraz Ineos. Oso ondo jokatu ditu bere kartakorre Augustek, aurretik Valentzian irabazita zen, bere garaipen bakarra zen, aurten lortutakoa, baina dudabarik Bergaran lortutakoa momentuz bere garaipenik handiena da. Iban, etapa zoragarria ikusi dugu, gogorra eta etxetik ikusteko benetan bikaina. Bai, gaur izan da benetazko Osagerriko giroa, beti horia egiten zuen momentua. Egia esan aukera eta alternatibo asko eusen dugu etapa, iesaldi azorekin. Eta azkeneko, ikusi dugu zelako liderra, zelako amaia dukan, zelako erakustaldia eman duen aste guztian zehar, gaur ere zelako erakustaldia eman duen aurrera joan ezkero, eta batez bezalako etorkizuna daukan, ez? Eta gero guzti dugu gaur etapan, hori azken momentu arte ez genekien nor zeukaun aukera irabazteko etapa, eta azkenean, liderrak eman ditu bere eguna, eta azkenean terma poetea esan da bai. Maila handiko etapa izan da, maila handiko iesaldia izan dugu hasiera zeretik. Iban hor izan ditugu Ben Gili, Eskil Mose, Mark Zule, Juanpe López eta Oxenberg, batez ere Gili, Eskil Mose eta Zuler. Asko iran dute buruan eta kosta egin zaio Uno Isari, ondo neurtuta zeukaten, baina kosta egin zaie bat egitea eurekin. Izaldi hori jente oso ona zegoen, Soler eta Gizik, jente korrodore oso onak, ondo utzi diote, ekizunok ere taldea oso ondo mantenidu du hor neurrian, baina izaldi hortan txirrendari nabarmenak ziren, ez da korregorrioekin, hiru txornei indartsuak izan dira, mantendu dute diferentzia denporazkoan, eta azkenean momentu arte aurre egon dira aukerakin, erapadera bazteko. Hor gaur irabazi du Andri Augustek, eta hortxe du berarekin, beralboan Inigo Lasak, Andri August. World Tour win for you, it might be special. Yeah, an unreal feeling. At the beginning of the season in Valencia, I took my first pro win, and I gained a lot of confidence, and then, but on the World Tour it feels a little bit different, but it's just an amazing feeling. Last day of the Itulia, but it was a very hard day. It was, this Azulia was a bit special because every day was hot and sunny, but then we got the typical Basque weather, 10 degrees and rain today. I think everybody was freezing, but as a team we raced on the front foot, and I managed the cold really well, and was able to make my move on the final climb. Did you know that Elena Jones rode for the team of this town? Yeah, we were talking about this all week. She was telling me, so it's nice to win in this town. Second win of the Itulia for the team, 16 victories in 2026. The team is racing amazing this year, so it's just super incredible to be part of it. Thank you, enjoy it. Thank you. Hortxe, Andrew Augusten hitzak, esan du oso pozik dagoela bere garaipenarekin, Valentzian irabazizuela aurrenekoz eta horre sekulako konfiantza eman ziola, eta gaur benetako eskoalerriko eguraldia ikusi duela, bizi izan dutela, eta pozik bazekien gainera Elena Jonesek hemen korritu zuela lokatza taldean, eta aste osoan zehar horretaz hitz egiten aritu direla, eta oso gustora gainera taldea egiten ari den urtearekin, aipatu bezala 16 garaipen dagoeneko Ineosek, eta oso gustora Andrew August, gaur bere World Tourreko lehenengo garaipenarekin. Nola ez, pozarren da Andrew August, eta esan du Euskal Herriko ohiko eguraldia izan dugula, eta hori falta zen Euskal Herriko itzulia onelako eguraldi barik etzen inoiz itzulia izango. Xavier, Ibani aipatu diot, etapa zoragarria ikusi dugu, sekulakoa, erremate bikaina eman dio Augustek, eta benetan gogoangarria izan da azken etapa hau.
Zoragarria, benetan zoragarria eta sentitzen dugu txirrendularien hainbesteko sufrimentuaz geuk horren beste gozatu izana, baina ez soilik egin duten esfortzuagatik eta txirrendularitzak oso muturrekoa duen zailtasunik gainditu dutelako, baizik eta lasterketa zenbait taldek nola planteatu duten. Bereziki uste dut oso ausartak izan direla Uno Isa taldeko gizonak, Tobias Jalan Johannesen bertan bakarrik ez, baizik eta ia zailen egin dute, ari laguntzeko txirrendulari asko sartu dituzte eta gainera oso kudeak eta ona egin dute igoretan, hanka pixka bat altxaz eta gero ordekan aurrekoen gana gerturatuz, Hilik, Solerrek eta hoiek egin duten, etapa izarek egin duten ahalegina ere benetan bikaina izan da, Paul Seixasek beste behin erakutsi du bere errendimenduak mundu guztiaren gainetik dagoela, beraz, ardatza asko izan ditu, ertza asko izan ditu, eta uste dut ikuspegi guztietatik benetan gozatzeko moduko etapa izan dela. Gozatzen hariko da bai, Andrio August gaur Bergaran irabazita hor da podiumean, estatu batuarra. Esan dugu, esan nahi, berezia duen garaipena dela berarentzat, beren eskalagunaren aiontz hemen aritutakoa delako, eta gainera, Golturrean lortu duen lehen garaipena delako berarentzat, maixuki aritu da, asentzion gora, benetan indartxo ikusi dugu hor, Raul García Piernak ezin izan dugu esertxore egin hor, Iban. Bai, esan dugu Marte, esan dugun bezala, alternatiba asko izan du etapak. Zabali zegoen etapa, azken momentu ordeinoz txekinekien norzekoan etapa gaipena. Eta Agus ondo atera da hor, García Pierna azkeneko kilometroa nori sobratu zaio apurua eta bertan geratu da eta pena horiz ezin eutxi Agusteri, ezta? Eta ikusi dugu itxulenetan, zelan atuen txenduaritza, ezta? Agus 20 urtekin, 6 urtekin, zelako txenduaritza, zelako gazteak diren eta zelako etorkizuna presente bat ez bedaukaten, ezta? Aldatu da txendua pilo bat. Aldatu da bai ziklismoa, indartu datoz gazteak, Seixasek ere gaur erakutsi du ziklismo berriaren joera zeinen urrutitik jotzekoa. Aipatu dugu, Ritxitelo aurrean egon balitz eta geratu ondo egindako mugimendu bat zela, ez zegoen Ritxitelo aurrean, eta azkenean inoratzi joan ahalegina izan da, Seixasen da. Ritxitelo ez dakit protagonista zen den, gu protagonista egin dugu behintzat. Izan ere, lasterketa barruko irratiak esan du Ritxitelo aurrean zela eta hasiera batean sartu da, eta beraz, logikoa zen, neurri batean, Paul Seixasek egin duena, berak erasoa jo, Ritxitelo zai galditu eta hori egia esan urrezko liburuetan dagoen estrategia horietariko bat izango zen, ez talakori gertatu bainala eta guztiz, txirrendulari honek Ritxitelo eta ia inorga bere erakutsi du zer den elastiko horiaren jabe benetako jabe duina, txirrendularitzaren etorkizunean izugarrizko esanaia izango duen gizona, eta uste dut Euskal Txirrendularitza horren parteide izango dela, eta horren lekukotza bere lehendabiziko itzulien izatea guztion zorioneko dela. Garai batean, Alfonso, poztu egiten ginen, 19-21 urteko txirrendulariak elitera ailegatzen zirenean, uste dut gaur-gaurkoz, duten nagustasuna kontutan hartuta, 24, 25, 26 urtekoek pena emango digutela, nabarmendu ezinik dabiltzela ikusita. Eta horren erakusle, Fabian Lipovica, eta hemen aurtengo garaile handia, Paul Seixas, nahieran aritu da, jaun eta jabe izan dugu itzulian, eta 27 urte eta gero frantziar bat gailendu da Euskal Herriko itzulian, bere garaipenik handiena du nola ez, Seixasek Golturrean lortzen duen lehen itzulia da, hortxe, azken sailkapena, Florian Lipovic izan dugu bigarren 2 minutu terdira, 3 segundo batik ez da bigarren izan Tobias Jalan Johannesen, podiumetik kanpora geratu da, Jon Izagirrez, zoritxarrez, gero 5. postuan amaitu du Xampusanek, Pello Bilbaok, berazken itzulian ere, 6. lekua lortu du, 5 minutu pasatxora, ondoren Javier Romo, Arri eta 8. bodan eta Bokelan sailkatu dira. Beraz, Euskaldunak bikain aritu dira ekitaldi honetan, Jon Izagirre, Pello Bilbao eta Igor Arrieta, eta, euren itzuli Pello Bilbaoren eta Jon Izagirren azken itzulia izan da, bikain maila altuan amaitu dute, eta Igor Arrietak berriz ere bere maila berritsi duen da Lipovic, bigarren amaitu du Alemaniarrak, Red Bulleko ziklistak, Roglic sailkapenean galdu da, ondoratu egin da gaur Primoz Roglic, Lipovic mugitu da, baina Roglicek ezin izan dio utzi, bigarren postu horri. Roglic uste dut azken urte hauetan sapaia jota dagoela, bere honenak emanda dago, eta gogortasun hain muturrekoa denean, jakinda zure kirol bizitzaren amaieran zaudela uste dut,
Edozeinek ere, eta logikoa da, buruak bera duen defensa neurrietako bat izan daiteke sufritzeko gogo gutxi xamar izaten da, eta uste dut behar bada horrek ere eragina izango zuela Roglicek gaur izan duen gainbehera horretan. Eta hortxe da, 3. postuan, Tobias Jalan Johannesen, Iban Unoixak ondo jokatu du gaur bikain, etapa garaipenaren nahi zuten, podiumarako borrokan sartu dira, eta azkenean saria jaso dute. Egia esan lan bikaina egin dute, eta saria esan moduan, zelenbukos lan egin duen ganera, Zuntxukin lan bikaina danak batera, eta azkenean, lortu dute, podium sartzea, baina benetan be, txaboltxakoa zelako, valentria eta zelako lan mota egin duten, egia esan, lana neurtuta egin dute, diferentziak neurtzen, eta bloki moduan lan bikaina, eta azkenean, ikusten dugun moduan, zenean 3. postua bere entxago izan dira. Hortxe duzue 2026ko itzuliaren podiuma, Mailotoriarekin Paul Seixas, 2. Florian Lipovic eta 3. Tobias Jalan Johannesenek bukatu du etorkizunean zer esan emango duen ziklista Paul Seixas, eta hemendik urte batzutera esango dugu Paul Seixas Euskal Herriko itzulian gailendu zela. 19 urte besterik ez ditu, Frantzian esperantza handia badituzte berarekin turrerako ikusiko dugu. Turrera eramaten duten edo ez, baina benetan garaile handia, nagusitasuna erabateko izan da, 3 etapa irabazita, eta benetan txapeldun handia izatekotan da Paul Seixas. Nik uste dut Paul Seixasek ikusitakoak ikusita gero edozein gauza egiteko eta turra bera irabazteko ere moduko kirol maila badaukala. Uste dut arlo fisikoan orain bere helburuak behar duela pixkanaka goruntza egitea. Dituen behar bada kas txikiren batzuk edo nolabait ere prozesuri osatzea. Baina berarentzat zailen iruditzen zait inguruan izango duen presio horretatik nolabait ere aislatzea edo pakartza izango dela. Hori iruditzen zait bere betebeharrik nagusienetariko bat. Orain arte egin duen guztia zoragarri izan da, ez dauka iraganik, presiorik ez du somatzen, baina turra gerturatu ala. Eta lortzen duen lorpen bakoitzeko bere inguruko burbuila hori hazi egingo da. Eta horrek nahi edo nahi ez eragin egingo dio. Eta orain duen xalotasun hori, humiltasun hori, izaera hori galtzen baldin badu, arriskutan eror daiteke. Beraz, uste dut taldeak oraintxe bertan, arlo fisikoan baino gehiago, arreta askoz ere handiago jarri beharko lukela, txirrendulari hau. Oraindik ere ume izaten utzi, irripar xalo hori ez dezala galdu, jolas dezala txirrendularitzarekin, eta alduten neurrian presiotik kanpora uz dezatela. Iban, hori da zailena hankak lurrean izatea eta alboan duen jenteak ondo zaintzea eta burua ez galtzea. Bai, alaz da, ez da gaur Sauri esan duen bezala, Frantzian bat nahi zuten eta behar zuten olako korredore bat berriro, urte asko egon dira olako korredore mota gabe, eta normala da orain berataz, mirada guztia berataz jartzea gotea da. Azken finean, nik ez da ezagutzen, argadu zeizaz, baina korritxoko modua eta ikusten duen izaera moduan, nik uste dut, ausarta edo tipo zentsua duela, eta presioa Frantzia azkenean inevitable izango da, azkenean turra frantzesa dana da, eta berak eman duen golperekin, eta nola korritu duen, nola irabazi duen 3 etapa hauek, eta nola gaurko etaparen nola korritu duen, amets frantzesa gongi dira, eskuak fortatzen eta ametzen, ez da. Eta begira, maillot guztiak irabaziko ditu aurten Paul Seixasek, horia, berdea puntukakoa, mendikoa eta gaztearena, nola ez, 19 urte besterik ez ditu, 20 beteko ditu aurten, eta orain zailena, hasiko zaio frantziarrari, presio hori, gainan izango ditu edabideak, eta 41 urte dira, frantziarrek ez dutela turra irabazten, eta hori zama handia da, eta ondo zaindu beharko dute mutil hau, ze harri bitxia da. Askotan esaten dugu, txirrendulari handi baten seme batek izan dezaken zamarik handiena bere abizena dela. Kasu honetan, frantziar batek izan dezaken zamarik handiena Frantziako txirrendularitzaren historia da. Oso ohituta daude, garaipen handiak lortzera, baina 41 urte joan zaizkie. Frantziak estatu moduan munduko lasterketarik garrantzitsuena edukita, Worldtourreko egiturarik sendoenak bertan izan da, eraman ezin da dago hainbeste urtean garaipenik ez izatera. Eta uste du zama guzti hori beregan eror daitekela, eta hori da Seixasi ikusten diodan arriskurik handiena. Tradizioaren, esanaiaren, historiaren zama hori nola eramango ote duen.
Seisatzen itzulia izan da, baina Euskaldunak ere nabarmendu behar dira. Euskaldunek maila paregabea eman dutelako, horra aurreneko 10etan bukatu dute Jon Izagirrek laugarren, podiumaren atarian, Pello Bilbauk, eta Igor Arrietak, Pello Bilbaurentzat eta Jon Izagirrentzat azken itzulia izan da, eta benetan postekoa da horrelako maila handia ematea, eta bien kasuan da batez, Jon Izagirren kasuan, Lizarra irabazita eta manduen maila ikusita, pena maila horrekin, sasoi horrekin agurre esatea. Bai, hori egia esan merito handia doka, ziklismoa maila hortan ustea, oraindik esan galdetu dezakezu segitu leikien, baina bueno, egin dute urte batzuk, urte oso onak egin dituzte biok profesionaletan, eta begira ere nola aurreneko 10etan bukatu dute biok Euskal Herriko itzulia, ezta? Eta bueno, esan nahi du, zelako korredore maila diren, eta pena alde batetik, baina bueno, beraiek ere urte asko egin dute eta azkenean nahiko dute gogotsu utzi bizikleta, ezta? Gogokin eta sensio honekin. Hori, baina atzetik datozenak ere indartsu datoz, eta hor Markel Beloki ere aipatu behar da. Markel Belokik itzuli ona egin duelako. Detaliak utzi ditu Markel Belokik. Uste dut garai bateko txirrindularitzaren herrialde nagusiak bat berare ez dagoela kanpaiak jotzeko. Krisiak leku askotan ageri dira eta euskal txirrindularitzare ez dagoera bat arrotzeko, arrobia edo aztegia apaltzen ari da, baina itzuli honek albiste honek eman ditu. Itzuli honek utzi digu, salkapen nagusian aurreneko 10 postuetan, segurazki ez, badoazen bi txirrindulari, baina datorren beste bat utzi digu, Igor Arrieta. Utzi digu Alex Aranburu oraindik goi mailan jarraitzen duen, eta nolabait ere gidaritza makil hori eramango duen txirrindulari baten etapa garaipena. Euskaltel Euskadi taldeak bere humiltasunean ere uste dut iesaldiak harrapatzeak eta bar bere lekua ondo merezi duela. Markel Beloki pixkanaka urratsak ematen ari da. Hemen ikusi ez ditugun beste aztekiko txirrindulari gazte batzuk ere pixkanaka badatoz. Beraz uste dut lana egiten ari dela eta gero denborak esango digu euskal txirrindularitzak zein leku duen. Baina pixkanaka orain dela denboraldi pare bat zegoen krisi hots larririk, oraintxe bertan ez dut behintzat entzuten. Ez da entzuten eta gainera etapa garaipena lortuta, Alex Aranbururekin galdaka hon, baikor izateko tangara. Horri ikusi dugu, Eskelimosek saiatoren saria irabazi duela eta itzulen errepaso hau egiten, benetan itzuli zoragarria izan da, ikusgarria, etapa oso politak ikusi ditugu, eta garaipeni dagokionean, Decathlon-ek Seisaezekin 3 lortu ditu, Ineosek 2 eta bestea Aranburu Cofidis-entzat. Beraz, Frantziarrek 4 etapa garaipen lortu dituzte, Seisaezek 3 eta Loranzek 1, 4, eta gero Aranburuk lortu duena, Cofidisek lortu du, Frantziako talde batek. Zentzu hortan ere, ematen du Frantziako ziklismoa aurrera egiten ari da, Goranzko bidean dela. Zalantzarik gabe, uste dute haiek ere izan dituztela askoz ere urte apalagoak, talde egiturei eutsi egiten diete, baina bertako txirrindularirik onenek atzerriko beste egitura batzuetan ere arrakastaren bidea jorratzen ari dira eta uste dut hori azken batean hori ere oso positiboa dela. Herberetako txirrindularitzari edo Italiakoari ere begiratuko bagenio halako krisi zantzu batzuk agertu dira edo krisi baino gehiago esan genezake txirrindularitza etengabe aldatzen ari da. Garai batean 4-5 herrialdek dena hankapean zuten, dena dominatzen zuten, bai egitura aldetik, lasterketa aldetik, eta aldetik, babesleak. Orain txirrindularitza zorionez, mundu zabalera zabaldu da. Nolabait globalizatu eginda, beraz, oposizioa edo beste herrialde batzuetatik ailegatzen diren txirrindulariek ere, zailako jartzen dute ia garaipena lortzea, eta hori uste dut aberastasunaren barruan ulertu behar dugula, eta horregatik garai batean hain indartsu zirenak ez dira hain indartsu, baina aulakoa zirenak indartu egin dira, eta alderdi horretatik uste dut txirrindularitza irabazten atera dela. Irabazten atera ziklismoa eta Iban hasieratik esan genuen itzuli oso gogorra izango zela, ibilbidari erreparatuta, baina Euskal Herriko itzuliaren nortasuna hori da, ezta? Hemen aukera askorik ez dago, badago etapa lasaile bat egiteko aukera, baina normalean hau da Euskal Herriko itzulia. Bai, neuste eta urtengo edizioa gogorretarikoa izango da, izan dela, bueno, lehen beti ganeukan gaiztezko etapa edo, bai, esprinalitzeko, edo, bueno, etapa bat olan gutxi gora, bueno, esprinalitzen zela, baina urtengo edizioa izan dugu egunero
etapa, bueno, etapa gora, etapa bera, metro askorekin, eta bueno, nik aurkeztu zuetenean, esan nuen, aurtengo itzulia oso gogorra da, egunero daurka zerbait, eta ikusi dugu, ezta? Zelako espektakula eman duten egunero. Egia esan, korredoreak oso ondo egin dute guztia, eta egunero egin dugu disfrutatu pilo bat, etapa ikusten, eta ikusgarriak izan dira, ezta? Azkenean, zeiza izan da, hain nabartasun izan da bere diferentziaz, ez tapago irutapetan, beratxak izan dira, baina, bueno, oso bete izan da, bai. Xabier, behar du itzuliak etapa lasairen bat? Bai, nik uste dut baiat. Uste dut aurtengoa gogorregia izan dela, gogortasun oso muturrekoa izan du eta horrek itzuliaren olakoa markatu du. Ez da logikoa, ez dut esaten ez ona eta ez txarra denik, baina ez da ohikoa astebeteko itzuli batean 3 esaldik arrakasta lortzea. Egia esan, maila handiko txirrendulariek irabazi dituzte, etapa izari osonak izan dira. Gaurkoa oraindik gaztea, baina Alex Aranburuk eta lortu dituzten etapa garaipenak ez dira nola nahikoak, Aselogoan zena ere ez. Beste 3 liderrak gizonik sendoenak irabazi ditu. Hainbesteko diferentziarik izan ez balu beste bilakaera bat izango zukeen, baina iruditzen zait, esprinterrak ere behar dituela itzuliak eta etapa lasaiago bat ere gustora hartuko luketela. Inigo Lazaren gana joko dugu, berarekin da Pol Seizaz, itzuliko garaia aurrera Inigo. Ba, hemen txekoat Pol Seizaz. Paul, congratulations, your first GC in the World Tour. Congratulations. It was an insane day. I'm so happy to take the win. It was not easy today, but I stay strong in the head all the day, and I think about what the team has achieved to me to always put me in the best conditions, and yeah, I never gave up, and I feel super good also. Your first World Tour win, your first World Tour GC, it might be a special week for you this. Yeah, of course, it's an insane week. 3 victories plus the GC. What can we ask for more? Yeah, it was crazy, and all the conditions were there. Really hot, really cold today with rain. And I'm so happy to see that I was always there and always strong, and I achieved what I wanted to do. The gap was already big, but you decided to attack today. Why? At this moment, I see that I was really, really strong, and also I didn't want it to be in a bad position on the downhill to have to take risk. So I decided to attack, to keep the margin, and to just do the downhill like with no risk. And in my head, I was my plan was to start the downhill first and with a little gap, and then they take me back in the end of the downhill. But it was not the case. I was between the groups, and there was a big gap. So at this moment, I was thinking that I could do the jump on the front, but they organized, and so I was a bit between 2 groups, and I lost a lot of energy here. It was really hard because it was a false flat, long, no rest, and when you're alone, you spend so much for just keep the gap. So at the moment, when I see that it was not worth it, I wait the group, and I waste a lot of energy, but I was still strong, and I decided to finish the easy as possible and to secure the GC. You dominated this Itzulia. Do you feel ready for a Grand Tour? Do you want to go to the Tour? I guess we'll see after Flèche and Liège, but I feel like this week was really awesome, and I guess we'll see next. Thank you very much. Merci. Thank you. Hortxe, Pol Seizazen hitzak, oztuta gizona, oso pozik, gaztea oso berezia izan dela esan du berarentzat, aurreneko egunetik izan da buruan, eta gaur galdetu diogu, zergatik erabaki duen ihes egitea, eta hasiera batean behintzat bere asmoa elosua aurrean pasa eta jeitxieran atzean ez gelditzea zela, baina gero ikusi duela tartean nahiko handia zela, eta momenturen batean hortxe erdibidean gelditu dela eta erabaki duela eguna lasai amaitzea. Eta
ikusita itzulean nola ibili den, galdetu diotea turrera joan nahi duen, eta esan du lehenengo Ardenetako klasikoak korrituko dituela, eta gero ikusiko dutela zer egin. Ardenetan ondo ibiliko da, pedalkolpe izugarriarekin dabil Pol Seizaz, eta benetan, harrigarria, deigarria egin zaigu. Pol Seizazen arrazoia bere saiakeraren inguruan, benetan bitxia arrazoia. Uste dut bere arrazoia jetxiera lasai egitea eta lehen biziko postuan jeistea balimazen hainbeste gerasorik ere zeukala jo beharrik eta behin jetxitakoan hankaltzatzeko moduan ere egon zitekela. Kontua da, berak esan du, ez dela hori kasua izan, azken batean diferentzia handia lortu delako eta aitortu du alako balentria bat ere izan duela, buruan pentsatu duela aurrekoekin bat egitea, baina haiek ere antolatu direla eta horregatik ezin izan duela. Nik uste dut, esfortzu gehiegi egin duela, errendimendu aldetik beste erakustaldi bat eman du, baina praktikoki eta emaitzari begira, uste dut alferrikako esfortzu ere izan dela. Garaipen handia lortu du Pol Seizazek, bere ibilbideko garaipenik handiena itzuliko garailea da, 27 urte eta gero frantziar batek irabazi du Euskal Herriko itzulia, alboan Lipovic eta Tobias Haaland Johannesen dituela, eta benetan ez du sekula ahaztuko, hau, Pol Seizazek bere nagusitasuna erabatekoa izan da, zapaltzailea eta txapeldun baten aurrean gaudela esan genezake. Hauxe izan da guztia, telebistan bukatuko dugu, eta baten orain pelotarekin utziko zaituztegu, Altuna eta Lazoren arteko buruz-buroko partidarekin, eta guk sarean interneten jarraituko dugu, kirolak.es atarian, eta hemen txamaituko dugu telebistako emanaldia. Eskerrik asko denagatik lan talde osoaren izan dian, eskerrik asko, ondo bizi. Jarraitzen dugu, Bergaran amaitu da Euskal Herriko itzulia, esan du Pol Seizazek, Ardenak ditura orain jomugan benetan, gertute izainu beharko dute Pol Seizaz, bai Fletch Balonen, Liesen eta Amstelen, benetan maila paregabean dago Frantziara. Bai, dakogu beste txapeldun bat, beste estatristekin neurtzeko, beste bat multxoan, bai Nepulekin, bai Pogacar, eta gorrebekin Maiarkul, Banaer, dakogu beste horrez bat, bere mailan dagoena, eta, ikusiko dugu ez, etorkizuna dauka mutiloek, ikusiko galazter dauek zen moduz etortzen zaien, eta, aurreko burka ikusiko nola altuko den. Hor da, Raúl García Piernak iesadirik luzenaren saria jaso du, Movistarreko Madrilarrak. Xavier, astebeteko itzulitan ondo moldatzen dela erakutsi du Pol Seizazek. Orain, ikusi behar, klasikoetan nola moldatzen, Ardenetan batez ere. Orain arte adibide bat daukagu Estrade Bianchen, eta gero berak irabazi zuen Ardeixen, eta uste dute bietan erakustaldiak eman zituela. Estrade Bianchen Pogačarrik gehien eutsi zion txirrindulari izan zen, eta gero gurpilean gainera Isaac del Toro eraman da ura menderatzeko gaitasun erakutsi zuen, beraz bere mailaren berri argi eta garbi utzi zuen, eta Ardeixen egin zuen erizugarri izan zen, Mateo Jorgenson menderatu zuen nola eta helmugarako 40 kilometroren faltan gurpiletik mendate luze batean atzean utzita. Gero Mateo Jorgenson bera gainera Tirreno Adriatikoko salkapen nagusia lehiatzen aritu zen, beraz oso goi mailako txirrindularia menderatzeko
gaitasuna badu. Kontua da neurgailurik zailena egokituko zaiola orain Ardenetan. Bereziki Lies-Baston-Liesen. Eta han, lehen Ibanek esan duen moduan, ja Pogačarren inguru horretan dagoen edo zen neurritan dagoen neurtuko dugu. Berarentzat erronka ikeragarria da, baina uste dut hemen garaipena lortuta eta inork aparteko presiori jartze espaldin badio, han ere oso lan ona egin lezakela eta pixkanaka bera azteko prozesu horretan hori ere beste urrats garrantzitsu bat izango da, baina han ere zalantzarik ez protagonista izango da. Ikusi dugu, itzuliko talderik onena Movistar izan dela, eta Pol Sisasek berak esan du, galdetu dio Iñigo Lasak turraren inguruan, eta bere patxada nabarmena izan da, eta hori ikusiko dutela. Eta hemen, eguneko protagonista ikusten ari gara, Tobias Jalan Johannesen, Uno Isak etapa saio itzela egin du, bosto ziklista sartu ditu eguneko iesaldian, Tobias Jalan Johannesen onerako, berarentzat lan egiteko, etapa garaipena nahi zuten, eta era berean hor podiumean sartzea, eta azkenean, etapa garaipena ez dute lortu, baina sari handia lortu du Uno Isak. Bai, hirugarren postua beraientzat kontutan hartu behar da talde hau beti gora etorretako taldea dela, Vulturrean lehendabiziko urtea du, orain arte konbidatu moduan ibili dira, garaipen handiak bai lortu dituzte, eta Frantziako turrean ere euren arrasto utzi dute, Abraham Hansenek lehen urtean garaipena lortu zuen. Egia da, beraien txirrindulari tipologia itzulietarako baino gehiago, egun bateko proba eta ordekarako, arbideetarako eta klasikoetarako dela, baina badituzte salbuespen pare bat. Jalan Johannesen anaiak, Anders baino hobea da Tobias Jalan Johannesen, lehen urtean turrean 6. postuan sailkatu zen gizona, eta uste dut itzuli honetan erakutsi duela batetik ez duela inoitz amore ematen, egunez egun hobeto ibili da gainera, gaur behar bada ez du egunik borobilena izan, uste dut bai Uno Isaren kasuan eta baita UAren kasuan ere liderrek edo eurek espero zuten gizonak neurri batean huts egin duela, Tobias Jalan Johannesen taldeak eman duen mailatik zertxobait bera ibili da, antzeko zerbait Igor Arrieta, Novakek eta Groskagnerrek eta Sulerre bere meseetan lan egin dute eta gero ezin izan du errematatu, baina bai batak zein besteak eta bereziki Tobias Jalan Johannes 3. posturan igotzea, taldearentzat oso arrakastatsua da. Baina, zer esan digun Tobias Jalan Johannesenek, bere hitzak ditugu, entzun ditzagun bere hitzak. To win the stage today was a real goal for today, or you have been preparing another type of achievements for today? No, of course we went for the stage, but in the end we had to just take a decision, and then we heard that it would be possible with climbing in the GC, so then we went all out, and I was tired today, so I think it would be cool with a stage victory, but I think we can be happy today. Thank you, and take a cup of tea, or I don't know, to enjoy it. Thank you. Harri, hitz egin du bai Tobias Jalan Johannesenek, hasiera batean etapa zeukatela gai, baina nagusian sartu direla eta podiumerako borroka hortan nahi zutela sartzea eta podiumen sartzea. Hori da, taldea segulako lan egin du eta Giltzarretako bat berak eman du. Nekatuta zegoela, aurreko egunetako esfortzu ez duela ondo rekuperatu eta nik uste dut hori bistako izan dela. Taldeak ere segurazki espereko zuen gaur beste pauso bat goitik egotea eta kasu hartan etapa garaipenaren jokoan askoz ere pixu handiago izango zuken, baina uste dut hasiera batean salkapen nagusiaren atzetik edo hain itxu behintzat jokatu ez duen talde batek, gizon bat, Worldtourreko lasterketa hain gogor batean 3. postuan ikustea, pozteko moduko zerbait dela. Iban, Uno Isari, erremate falta izan zaio, baina estrategikoki bikain ibili dira, aldapa gora mantentzen izan dute apur bate aldea, edo apur bat galdu, baina gero, ordekan sekulako lan egin dute. Ausartak izan dira, eta nik uste dut podium bila eta batez benik uste batxosin duen eta beren bila joango zirela, baina azkenean, liderrak igual ez du beri egunik onena izan, bai gartu dago ekin berdien, eta azkenean gaurreko uraldekin eta bakin, jente asko ez du bere egun onena izan, ez da. Egia esan, talde bezala oso ondo egin dute, ausartu gorri dute, buru handikin, eta azkenean utxe diote bere korredari, jasengo momentu arteño okerakin, ez da, baina ez du bere egunik onena izan, eta azkenean ponia lortu dute, eta ez da be sari makala. Euskaldunak protagonista izan ditugu aurtengo Euskal Herriko itzulian, maila paregabean aritu dira Alex Arambuluk. Galdakaon irabazi zuen etapa eta gainontzekoak Pello Bilbao, Markel Beloki, Igor Arrieta, baita Jon Izagirre maila altuan aritu dira, pena Mikel Landaren erorikoa, baina azpimarratzekoa Jon Izagirreren itzulea izana, 4. amaitu du podiumaren atarian, eta 37 urterekin maila paregabean dela erakutsi du beste behin Ormaiztegiarrak, Lizarran irabazita
eta benetan sasoi hau ondo dakio betian joan zaio ondo Jon Izagirreri. Historia egiteko zorian egonda. Emanaldian ere esan dugu, Alberto Contadorrekin batela Euskal Herriko itzulian podium gehien dituen txirrendularia da. 6 aldiz izan da podiunean Jon Izagirre. Egia da ezin dela zuzenean alderatu Alberto Contadorren palmaresarekin, hark 4 aldiz irabazi zuen itzulia, baina Jon Izagirrentzat lasterketa kutxuna izan da. Eta udaberrian loreak loratzen diren bezala indartzen da bera, eta hori aurreko larun batean Miguel Indurain sarian erakutsi zuen gainera. Itzuli honetan gainera eguna joan eta eguna etorri beti lasterketan sartuta egonda, irakurketa zuzena eginez, kirol maila oso honean oso sartuta ikusi dut, eta horrek ez soilik motivazioa baizik eta teiden eta egindako lanare erakusten du, eta bai berak eta Alex Aranburuk egin duten lana benetan oso goi mailakoa izan da. Beraz uste dut Euskal Txirrendularitza, bereziki Kofidi taldeko bi txirrendulariek egin duten lanarekin, Alex Aranbururen esfortzua ikusi besterik ez dago, Tobias Jalan Johannesenekin Galdakaora nola helmugaratu zen, une hartan bertan ere, eta bi protagonistak lotuz nola Jon Izagirre atzetik ailegatu eta bera ere saiatu zen etapa garaipena lortzen, beraz uste dut lan zoragarri egin dutela eta denok pozik eta gustora egon behar dugula, horren atzetik sekulako lana eta esfortzua dago eta. Eta 37 urterekin azken urte izango Jon Izagirrek Iban benetan pena ematen du, horrelako mailan agur esatea, eta hori erabakita dauka Jon Izagirrek agur esatea, baina berak esaten du, oba duela berak goi mailan agur esatea eta ez ziklismoak berak ustea. Bai, alde batetik pozgarria da olako mailakin ustea, ez? Ziklismoa urte asko egin ditu, urte osonak izan ditu ziklismoan, eta horrela ustea bostasuna handia eman behar zaio, olako mailakin erabaki bai du ustea, nik uste dute hori sensazionekin izoko duela, eta hemendik etxalutu behar dugu bere bilbide guztia, emetxalutu dituen, eta ze maila utxiko duen, ziklismoa, uste dut txalogarria dela bai. Jon Izagirre goraipatzen ari gara, baina Alex Aranbururen azpimarratu behar da. Garaipen handia lortu zuen Basaurin, Kofidiseko ziklistak, itzulian lortzen duen 3. eta hemen duzue podiumean, berazken itzulian, Jon Izagirre saria jasotzen, Lizarran nagusitu zen, erakustaldia eman da, maila altuan aritu da itzulian hemen, podiumean sartzekotan izan da, baina ezin izan du, bere helburua lortu, baina pozik egoteko moduan da Ormaiztegiarra, honenekin aritu delako, eta hor Galdakako etapan Aranbururentzat ere giltzarria izan zen, erasoa jo zuen unean, Tobias Jalan Johannesen aterazelako, eta hor lehertu zen Norbeigarra, eta ondo baletu zuen hori Aranburuk etapa irabazteko. Hemen irudi polita usten ari zaigu Jon Izagirre. Zoragarria, eta uste dut orain holtza gaine horretan eseri diren lokatza taldeko ume hoientzat ispilurik baldin bada eta eredurik baldin bada Jon Izagirre, Pello Bilbao, Alex Aranburu hoiek guztiek izan beharko luketela. Beraiek zer egin duten ikusita, uste dut txirrindularitzaren ofizioa ondo baino hobeto ikasiko dutela. Hori bai, maisu ona izango dute, aurreskua dantzatuko diote orain Jon Izagirreri, unkigarria izango da berarentzat, bere lasterketa kutxuna izan dau Euskal Herriko itzulia 2019an irabazi zuen, podiuma sarritan zapaldu du, eta hemen entzun dezagun.
Izugarria benetan, eskainetako aurreskua, horra bere azken itzulia amaitu berri Jon Izagirre. Esan dugu, bere lasterketa kutxuna izan dela. Eta hemen duzu Euskal Txirrindularien sailkapena onena Jon Izagirre izan da, ondoren Pello Bilbao sailkatu da, hirugarren Igor Arrieta, Markel Beloki, Ibon Ruiz, bikain aritu da Arabarra, Perfarmako ziklista, Txomin Juaristi, Jonathan Lastra, Nikolas Alustiza, Unai Iribar eta Milkel Bizkarra aipatzekoa, Euskal Tele Euskadikoak ere maila honean aritu direla, eta esan behar Pello Bilbaorentzat ere azken itzulia izan dela, eta benetan belaunaldia handi baten amaieran gaudela, Xabier. Bai, garai batean, uste dut, aste honetan ere izan ditugula hemen laguntzaileak, Igor Anton, Iban Maio, Egoi Martinez, txirrindulari eredugarri asko izan ditu Euskal Txirrindularitzak, beraiei lekukoa neurri batean Pello Bilbaok eta Jon Izagirrek hartu izan diete, eta etzen makala lekuko hori hartu eta tente eramatea, eta horretan ere lan bikaina egin dute, eta uste dute atzetik datozenei bidea erakutsi dietela, lorpenak hor daude, hiru asteko itzulietan, etapa garaipena lortuta, astebeteko itzulia, baina lorpenez haratago uste dut profesionaltasunaren jokabida dagoela. Txirrindularitza ofizio gisa erakutsi dute nolakoa den, irakurketa zuzendak eginez, beti motivazio handiarekin jokatuz, eta nahiz azken denboraldia izan, pentsa beraien animoak ez duela behera egin, ez dira kamustu, gogotxo jokatu dute, profesionaltasuna azken muturreraino eramanaz, eta uste dut hori oso polita dela. Inigo Lasaren gana joko dugu, berarekin da Jon Izagirre, aurrera Inigo. Jon, arratsaldeon. Amaitu da azken itzulia, ez dakit hemen Bergarako helmugati pasatzean burutik zer pasa zaizun, lasterketan pendiente zeuden oraindik ala jakitun zinen azkeneko itzulia zela. Ba, ez egia esan neko lan genukan, ez? Aurrekoekin mantentzen, eta oso exigentea izan da, batez guraldiagatik bagenekien, eta bueno, pixka da hasieran penarekin, ez? Podiumatik kanpo gelditu galako, baina, bueno, hotzean analizatuta eta aztertuta, egia esan itzulia aurretik sinatuko genuen, ez? Etapa garaipena eta laugarren postua sailkapen nagusian, eta, bueno, nik uste pozik egoteko itzulia egin dugula, ez? Kaso pena hori, ez da? Igual, erakutsi duzulako, itzuliko hirugarren ziklistarik indartsuena zinela. Ba, ez dakit hirugarrena, baina, bueno, badakigu itzulia nolakoa dan, azkeneko eguna guraldi honekin ere nola baldintzatu duen sailkapen nagusia dena irauli du, eta, bueno, beti izaten daulako iesaldi jendetxuetan sailkapen nagusian aurrean dagoen jendea, eta unek taldeak ondo jokatu ditu bere kartak, bere bazak, eta ondo atera zai, ez? Itzuliak asko eman dizu zuri, 6 aldiz zapaldu duzu podiuma eta behin ere irabazi zenuen, imaginatzen du, bueno, penatuta. Bai, hombre, ikusi da aurten batez ere Porsche gazte hori danan gainetik egon dela, eta, bueno, gero hortze den bi borako txirrindularik podiumaren lehian, baina zuk esan bezala itzulia beti egon da nire lasterketa kutxunenen artean, eta bueno, niri txirrindulari bezala asko eman dit, eta bueno, zortekoa azkeneko itzule honetan laugarren postu horrekin, ez? Eta maitasun handia jaso duzu errepide bazterrean 6 egun hauetan? Bai, hori ere nerekin eramaten dut. Nik uste zalego eta lagunen maitasun hori eta animo horik jasotzeak ere asko balio duela, eta hori ere barruan eramaten dut. Sekulako gorputzaldia erakutsi duzu, bai indurainen eta bai itzulian, ez dakit ez ote den akaso presiorik gabe aritu zarelako, ez? Esan duzu, aurten ja nire azkeneko urtea da, eta presio hori kenduta, akaso, lasaiago aritu zaren. Ba, ez dakit lasaiago, baina banekien ondo torsten itzela, ondo presatu dut urtero bezala zita hau, baina hortik eta podiumetik gertu egote hori beti dago zalantza, ez? Txirrindulari oso garrantzitsuak etortzen dira itzulia bezalako lasterketa batean, eta esan bezala lehen, ez? Itzule horretik laugarren postu bat egingo nuela esango balidate, agian ez duen sinistuko, eta nik uste alde hortatik pozik egoteko moduan gaudela. Aurten utziko duzu, baina urtez amaitu? Bai, ala, oraindik urtea luzea da, eta pedal kolpeago apretsatu barra daukagu, eta tozen helburuetan, zerbait polita lortzen dugun. Ondo, eskerrik asko, Jon. Bale, eskerrik asko zuei. Hortxe dira bai, Jon Izagirreren hitzak pena du, podiumean ez delako sartu, baina Iban,
Posik egoteko moduan da. World Tour mailako lasterka batean, etxeko lasterketan 37 urterekin azken denboraldian eman duen maila, posik egoteko modukoa eta harro egoteko modukoa. Dudarik gabe, ez da, azkenean, azken urtean berzatzen bezala, Sarriko itzulia beti oso ondo pasatu duela. Eta laugarren postu batekin eta aurre aukerakin, podioan sartzeko aukerakin egon da momentu guztian, eta duen mailarekin, gustoro egon behar da, nola utxuko duen txirrindula itxa, ez da, azkenean behariko zuen Esteian nola jaso zuen etapa, eta maila daukan nahi badu, beste urte da gehiago segitzeko, ez da, baina azkenean, urte batxo darama, eta maila asko nahiko zuen maila honekin segitu biziketan hiltzen, ez? Baina, bera aukera bera desizioa da, urte asko egin ditu, eta horra usten badu, gustara batuko da. Zaila izango da, erabakiz aldatzea, eta hori bai, Xabier, Jon, zalen gana iritsi den ziklista izan da. Zale askoren bihotzean dago eta betirako hor geldituko da. Eta uste dut bere palmaresagatik baino gehiago beti izan duen bere jokabideagatik lortu duela. Uste dut askotan aipatu dugu bere profesionaltasuna, lasterketetan protagonista izateko izan duen modua, bere humiltasuna eta erdietxitako balorpenek ere horretan laguntzen dute, baina zalantzarik ez izan, bera oso txirrindulari kutxuna, oso maitatua izan dela, eta hori betirako gelditzen da. Azken batean, palmaresean agertzen ez den, baina norberak bere barnean bizitzeko gelditzen zaion altxor nagusietako bada zaleen maitasun hori ere izatea. Hori bereziki aurreko larun baten ikusi zuen, begira hor elkarri zoriontzen, kasu hortan Alex Aranburuk zoriondu zuen Jon Izagirre, gero odolkiak ordainetan izan dira eta galdaka hon alderantzizkoa gertatu zen. Jon Izagirrek eman zion sekulako besarka da. Gustatu izan da gurekin. Zer bat, nahizka zurei. Eta Xabier, egin dugu, gure lana, Euskal Herriko itzuli bikaina ikusi dugu eta gozatu dugu. Gozamenez beteta goaz eta bihar gehiago gozatzeko itxaropenez, bai Rube handiarekin, Alfonso. Bihar esango gara, Orrobitatik aurrera Paris-Roubaixekin streamingez eta Iruretatik aurrera ETV baten, telebistan, eta guk orain agurra emango dugu, mandalere emango dugu agurra, itzuliko irudi onenekin eta gure partetik besterik ez, eskerrik asko gurekin izateagatik aste osoan zehar eta lantalde osoaren izenean, eskerrik asko eta ondo izan.